Egunon guztioi. Buenos días. Mila esker gurekin bat egitearren onomastika ondarea babestu eta gizarteratzeko hemengo esperientziak Euskaltzaindiaren nazioarteko onomastika jardunaldi honen barruan parte hartzaile, islari, entzule eta oro har gurekin hori asko eskertzen dugulako. Dakizuen bezalaxe gure 7. jardunaldia da. Mende horrena ospatzen ari gara, ospakizun luzea doa, Gasteizen 2. gaude, eta gainera, bai, nik esango nuke Araban bereziki, bestelako Euskal Herri osoan, bestelako lurraldetan ere bai, baina Araban bereziki landu izan dugun onomastikaren ikuspegitik. Nirekin batera mailan daude Gorka Urtaran, egunon, Gasteizko alkatea, Joseba Lozano, Eusko Jaurlaritzako herri administrazioaren herri administrazioetan hizkuntza normalizatzeko zuzendaria, Joseba Koldo Pérez de Heredia Arbigano, Arabako Foru Aldundiko Euskara Kultura eta Kirol zuzendaria Arabako Foru Aldunditik, Roberto González de Viñaspre, Euskaltzain osoa, Euskaltzaindiaren onomastika batzordeko burua eta Euskaltzaindiaren Arabako ordezkaria. Eta besterik gabe, hasiera ekitaldi honi, hasiera emateko hitza du Gorka Urtaranek, Gasteizko alkateak. Zuk duzu hitza, Gorka. Eskerrik asko, Andres, eta egunon guztioi, alkatea naizen aldetik, hore bada, zuekin guztiokin egotea aurkezpen honetan, eta ongi etorriak eman nahi dizuet gure hirira, ez? Gasteiz hiri honetara, ez? Gasteiz gauza asko da, baina nik esango nuk ere autonomia erkidegoaren hiriburua dala eta Europako hiri berdea. Eta guretzat horrek ere markatzen du gure nortasuna. Lehenengo hitzak ere izan behar dira zoriontzeko Euskaltzaindia erakundeari, bere mendeurrena dela eta batez ere zoriontzeko azken 10 hamarkada hauetan egin duzuen lanagatik gure hizkuntzaren alde, gure herriaren alde, euskararen alde alegia. Gasteizen esan dudan bezala kontuan izaten dugu jasangarritasuna, eta alde horretatik ere bioaniztasuna babesten eta defendatzen dugun bezala, hizkuntzaren diversitatea ere sustatu behar dugu. Eta batez ere hasi behar gara gure hizkuntzarekin, euskararekin alegia. Azken hamarkada hauetan euskararen eboluzioa Gasteizen oso deigarria izan da, ezagutzari dagokionez, izan ere, azken hamarkada hauetan ere lortu egin dugu biztanlearen herria euskalduna edo ia euskalduna izatea, eta hori benetan urratsa handi bat da gure hiriarentzat. Baina beste alde batetik, erabileraren bilakaera ez da horren adierazgarria izan, eta hor dugu benetako erronka, ez? Ezagutzen dugu hizkuntza, baina ez dugu erabiltzen. Eta horrezegatik, hau bezalako jardunaldiak oso importanteak dira gure hizkuntza erabiltzeko eta kaleratzeko, ez? Bestalde batetik ere, daramago Euskaltzaindiarekin, urteak eta urteak elkarlanean, eta hor dago Elena, Martínez Medina, gero izango duzu aukera ere entzuteko, baina azpimarratu nahiko nuke bere lana eta bere ikertalde lana ere azpimarratu nahiko nuke, ez? Askotan esaten dugu Euskadin, ez? Badago Olentzeron etxea, izena badu bada, eta zerbaitek izena badu ere izaera badu. Eta alde horretatik ere, azken urte hauetan izugarrizko lana egiten ari gara, Euskaltzaindiarekin batera, gure toponimia berreskuratzeko. Gasteiz hiri bat baino gehiago da. Gasteiz 73 herri txikik osatzen dute, hiriarekin batera, eta hiri guzti horiek, herri guzti horiek dituzte bere mendiak, bere ibaiak, bere larreak, bere haranak, eta horiek guztiek izena dute, eta izena dutelako existitzen dira. Eta kasualitatez izen guztiak, edo gehienak, nik esango nuke guztiak, euskaratik datoz. Eta horrek esan nahi du ere, Gasteizko jatorriare euskaratik datorrela. Eta hori da, egin behar duguna datozen urte hauetan, ez? Gure toponimia berreskuratzea. Toponomia ez ezik ere beste gauza batzuk ere berreskuratzen ditugu, ez? Gure
gure kulturak, gure fauna, gure flora, gure historia, azken finean, gasteiztar guztion historia, ez? Eta historia hori oso lotuta dago euskarari, eta hori benetan harro sentitzeko modukoa da. Beraz, alde horretatik ere espero dezagun jardunaldi hauek interesgarriak izatea, eta beste behin ere eskertu nahi diot Euskaltzaindia erakundeari egindako lana, Gasteizen ez ezik, Euskal Herria osoan, gure hizkuntzetan. Esker zuri eta orain hitza du Joseba Lozanok, Eusko Jaurlaritzako herri administrazioetan hizkuntza normalizatzeko zuzendariak. Barkatu. Eskerrik asko, jaun-andreok. Egun hon eta ongi etorri, Euskaltzaindia, eskerrik asko, gonbidagatik. Gaur benetako protagonistak nik uste du zuek zaretela, adituak eta hizlariak, orduan labur-labur arituko naiz. Mendeurrena ospatzeko hainbat ekitaldi antolatu ditu Euskaltzaindiak Euskal Herri osoan zehar, eta gaur Arabaren txanda da, hemen Gasteizen gaude, nazioarteko onomastika jardunaldi hauen atarian. Bi egun hauetan, Euskal Herriko, estatuko eta nazioarteko hizlari adituak izango ditugu gure artean, eta horrek nik uste dut aukera bikaina emango digula onomastikan eta toponimian sakontzeko eta gure jakin-mina asebetetzeko. Euskaltzaindiak mendaurrena baliatu nahi izan du nik uste dut euskararekin, euskal kulturarekin eta euskal gizarte osoarekin duen konpromisoa berrizteko. Eta ez dakit, nik uste dut hau bezalako ekitaldia ikusi besterik ez dagoela konturatzeko benetan helburu hori betetzen ari dela eta bete egin dutela. Eusko Jaurlaritzak mendeurrenarekin bat egin du hasiera-hasieratik, baita Euskaltzaindiak abian jarri dituen ekitaldi guztiekin, eta Eusko Jaurlaritza Euskaltzaindiaren eta gizarte eragileen ondoan izango da, eskutik helduta, euskararen normalizaziorako bide honetan. Eta besterik ez, nire aldetik, gozatu egun hauek asko ikasi eta eskerrik asko. Mila esker zuri eta orain hitza du Joseba Koldo Pérez de Herediak, Arabako Foru Aldundiko Euskara Kultura eta Kirol zuzendaria. Zuntu zu hitza, Joseba. Mila esker. Egunon, jaun-andreok, ongi etorriak Arabara. Harrera deitsua egiten dizuet Igone Martínez de Luna, Euskara, Kultura eta Kirol diputatuaren izenean, eta baita neurean ere. Euskaltzaindiari ere adierazten dizkiot goresmenak, 100 urteko ibilian, Euskararen batasunaren, ikerketaren eta sustapenaren mesedetan burutu duen lan oparo eta funtseskoagatik. Aurrerantzean ere, 21. mendearen barrena, lanean tinko jarraitzeko kemena izan dezan opa diot. Euskaltzaindiaren ekin eta jarraigo iburuak dioena betez. Zalantza gabe, emaitza joria espero dugu gure akademiatik. Gogora ekarri nahi dut, zuen aurrean, iazko apilaren 28an, San Prudentzo egunean, Arabako Foru Aldundiak, Arabako domina eman ziola Euskaltzaindiari akademia sortu zeneko 100. urteurrenean. Foru Aldundiak emoten duen saririk handiena da, hori. Euskaltzaindiak Arabaren eta Euskal Herriaren hizkuntza ondaren sustatzaile eta eragile moduan egindako lan, itzel eta goresgarria aitortuz, esaten zen, egun hartan. Euskaltzaindien mende urreneko ospakizenen artean, Andresek aipatu duen bezala, bigarren aldiz, hartzen dugu aurten, pozez eta atsegin ezartu ere, Euskaltzaindiaren jardunaldi akademiko bat. Aurrekoa, otsailaren 14an izan zen, Artium Museoan, eta Ahoskera zer izenburuarekin. Gaur eta bihar ordea onomastikaz egongo duzue arlo horretako adituok. Esan beharra du toponimia bereziki landutako jakintza esparrua izan dela Araban, alkateak zozera ipatu du horretaz. Batez ere 20. mendearen erdian Gerardo López de Geriñuk arabar leku izenak, ahozkoak, naiz dokumentatuak biltzeari ekin zionetik. Gaur, hasiera ematen diogun jardunaldi honen izenburuak iragartzen digun lan hildoak berebiziko garrantzia du nire iritzian. Eta guztiok barne hartzen gaitu. Ikertzaileak, Euskaltzaindia eta administrazioa. Toponimia jaso eta arautu ez ezik, gizarteratu ere egin behar delako. Ezinbestean, guztionaren hizkuntza ondarea babestuko badugu. Nork bere parte hartze aktibo eta arduratzua du zeregin horretan. Administrazioak ere bai. Mila esker. Mila esker zuri eta orain
Hitza du Roberto González de Viñaspre Euskaltzaindiak eta Euskaltzaindiaren onomastika batzordeko burua eta Euskaltzaindiaren Arabako ordezkaria. Roberto, zutu zuitza. Egunon, jaun Andreok, ongi etorriak izan zaitezte guztiok, entzule naiz izlari, Euskaltzaindiaren nazioarteko onomastika jardunaldira. Euskararen Akademia sortu zeneko mendeurrena ospatzeko jardunaldi akademikoetan 7. da, gaur hasiera ematen diogun hau, eta lehen esan den bezala, Araban egiten den 2. Lehenago ere egin izan du Euskaltzaindiak onomastika jardunaldirik Araban, baina oso atzera begiratu behar dugu. Gasteizen izan zen lehenbizikoa 1986an, bai, aski da, jardunaldiaren ondorioak irakurtzea ohar gaitezen onomastikaren bilketan eta aplikazio ofizialean nabarmen aurrera egin dugula. Alakoseak ziren premiarik handienak garai hartan. Irakurri egiten dut. Bai egungo eta bai aspaldiko toponimia bilketak presagorria du. Administrazioa eta erakundeen arteko elkarlana eta lankidetza sendotzeko premia nabarmena da. Toponimia ondarea eta haren maparatzea eta ofizialtzea hobeki aldesteko. Zorionez, toponimoen bilketa oso aurreratua dago, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan. Baina tamalez ezin gauza bera esan Ipar Euskal Herriko egoeraz. Bestalde, estua eta emankorra da administrazioko erakundeen eta Euskaltzaindiaren arteko lankidetza harremana. Eta harreman sendo hori jagon eta landu beharra dugu. Ezinbestekoa baitzaigu toponimia ondarea ofizialtzeko, gizarteratzeko eta azken buruan biziraun dezan. Gasteizko onomastika jardunaldi haren ondotik etorri ziren hurrengo urtean Urduñakoa eta 1980an Lizarrakoa. Berari asko izaera izan zuten handik 2 urtera, Estatu Batuetan, Nevadako Unibertsitatean egindakoak, Ameriketako eta Filipinetako euskal onomastika izan zen orduan aztergai, eta 1984an Miarritzen exonomastikaz egin zenak. Hortaz, 25 urte joan dira azken jardunalditik gaur eta bihar elkartuko gaituen honetara. Bat etorriko gara, komeni dela aurrerantzean onomastikaren onbiderako halako batzarrak maizago egitea. Uste dut, 2 egunotako lanaren emaitzek berretsiko digutela halako jardunaldiak egitearen onura eta beharra. Horixe espero dugu onomastika batzordekideok, eta uste horretan prestatu dugu jardunaldiaren egitaraua. Onomastika ondarea babestu eta gizarteratu, han hemengo esperientziak izenburua eman diogu. Gure iritzian, hitz horietan laburbiltzen da onomastikaren ikerketak eta arauketak duen funtsesko sedea. Ondarea babestu eta gizarteratzea. Belaunez belauneko transmisioz jasotako leku izenek erabilgarri eta bizirik jarraitu dezaten. Euskal Herritik kanpoko errealitateak eta esperientziak urreratu nahi izan ditugu, hobeto ezagutzeko, eta guztioi aberasgarri izan dakigun. Horrekin batera, Euskaltzaindiko onomastika batzordearen lanak eta azken emaitzak aurkeztu eta entregatu nahi dizkizuegu hemen zaudetenoi, eta oro har Euskal gizarteari. Mila esker zuri, Roberto, eta bukatzeko niri dagokidana da Euskaltzaindiaren izenean zerbait esatea. Bitzbi. Hasteko, egunon guztioi, buenos días a todos, bon día, bos días, good morning. Bidaia luzea izan da, bidaia luzea da hizkuntza baten barnean onomastikarena. Eta onomastika ez ezik, nik izango nuke toponimiarena ere bai. Euskaltzaindian hori gertatu izan da eta hori gertatzen ari da. Historia luze batetik gatoz,
eta nik esango nuke historia luze batera goazela. Historia luze horretan egunero gertatzen baitira gertakari berriak eta gertakari berri horiei aurre egin beharra. Nik esango nuke leku izenak, pertsona izenak, deiturak, munduko leku izenak, hor izan direla eta betidanik izan ditugula Euskaltzaindiaren barnean aztergai eta araugai. Arau erabiltzen dut, hala naita, jakinik beti arauetan ezin gaitezkela ibili eta batzutan gomendio, irizpen, aholku eta abar egin behar izan ditugula eta egin behar izango ditugula. Hala ere, oraingoan, mendeurren honetan, aukera ezin hobea dugu Euskaltzaindiaren ikuspegitik, aspalditik, eta lehen alkate jaunak esan duen bezalaxe, aspalditik daukagun elkarkidetza, lana eta abar kaleratzeko eta gizarteratzeko. Onomastika batzordea ari da lanean, onomastika batzordea da gure nolabaiteko gune erabakigarriena gai honetan, baina ez bakarrik onomastika batzordea, bestelako egitasmoak ere baditugu, bestea beste, Gasteizko toponimia, EODA eta abarrekoak. Nik esango nuke horrezeaitxik antolatu dugula jardunaldi hau. Alde batetik, kaleratu, jendearen eskuetan jarri nahi dugula urteetan egin dugun lana, eta bestetik ikasi nahi dugula, ezagutu nahi dugulako, kanpotik datorkiguna. Kanpoan zertan ari diren, eta hori ere ikusi, ikasi eta aldugun neurrian guk ere gurean aplikatu nahi dugula. Jakinik, hori bai, gure egoera, beste hizkuntza askoren egoera bezalaxe, gurea dela, desberdina dela, eta horrek esan nahi du, guretik abiatuta egin behar dugula lana. Egoera desberdinak baitira, eta gurean ere, Euskal Herri osoan, lehen hemen espimarratu den bezalaxe, egoerak espaitira berdinak, esate bateako ipar Euskal Herrian, edo ego Euskal Herrian, eta ego Euskal Herriaren barruan, egoerak espaitira berdinak autonomia erkidegotako 3 lurraldetan, zein Nafarroan. Hala egin dugu, hala nahi dugu. Eta gainera, nik esango nuke, gaur egunean Euskaltzaindiak bere biziko aleginak egiten dituela eta egingo dituela, behintzet, kaleratze, gizarteratze, ikaste prozesu horretan, gaur egunean, gaur egungo belaunaldiek erabiltzen duten hizkera berri horretan, teknologia berri hoien bitartez egiteko. Bihar izango gara guztio lekuko, orain esan dudanaren kasu horrena edo kontu horrena. Gaur egunean espaita aski lan egitea, gaur egunean beharrezkoa da baita ere jendeak, gizarteak ikustea, akademia baten gandi bentzet, zer egiten duen eta zer nolako emaitzak ekartzen dituen akademia horrek eta zer jartzen duen gizartearen eta gizarte horren partaide guztion eskura. 100 urte pasatu dira Euskaltzaindia sortu denetik. 100 urte horietan gauza asko gertatu izan dira Euskaltzaindiaren historian. Euskaltzaindiaren historian nik esango nuke eta Euskal Herriaren historian ere bai. Hizkuntza hor dago, hizkuntza bizirik dago, hizkuntza zutik dago. Nahiko genuke erabileraren ikuspegitik, hizkuntzaren erabilera askoz susperraldi gogorrago izango balu, horretarako lan egiten dugu, eta badakigu tantaka egin beharko dugula lan. Eta lan horretan, beharrezkoa da, eta horrezaitxik eskertu nahi dizkiet hemen gurekin mailan dauden administrazioetako ordezkariei, administrazioaren lana. Beharrezkoa da gizartearen eragina. Eta beharrezkoa da, nire ustez, eta hala pentsatu zuten orain dela 100 urte, beharrezkoa da gizarte zibiletik datozen instituzioak hala nola Euskaltzaindiak lan hori egitea.
Guztion artean, asmatu zen, orain dela 100 urtean, Euskaltzaindia bat sortzea. Guztion artean jarraitu izan dugu 100 urtean. Kosta ala kosta aurrera eramaten. Guztion artean, batez ere onomastika batzordeak, eginten dugu lan gai honetan, gai korapilatzuan, besteak beste, gai korapilatzuan, espaita erreza batzutan guztion adostasuna lortzea. Eta nik horixen nahi dut esan. Azken bat, ez ezik atsegingarria ere izatea, jardunaldi hau, eta beti esaten dudan bezalaxe, iragana hor daukagula, etorkizunari so eginez bizi gara Euskaltzaindian, eta bizi nahi dugu Euskaltzaindian. Eta azken baten, bizi nahi dugu nik uste euskaltzale guztiok. Beraz, orain dela 100 urte esandakoaren arabera, ekin eta jarrai. Eta orain, hizlariak benetako adituak hitza duzue. Mila esker, Hitza duzue. Anni eta Roberto zugeratzen zarela. Bai, eskerrik asko. Kontu zen. Orain bai. Egunon guztioi eta mila esker, hemen izateagatik. Euskal onomastikaren egungo egiteko nagusiak aztertzen abiatuko dugu gaurko jardunaldia. Roberto González Viñasprek eskainiko digu hitzaldia hemen alboan. Bilbon jaioa, gazterik arabartu zen Roberto, ez dakit abizenaren indarrak bultzatuta izango ote zen, baina batek daki. Bromak aparte, Roberto Euskal Filologian lizentziatu zen, Deustuko Unibertsitatean, eta ikertzaile gisa toponimia historikoa landu du batez ere. Trebiñuko konderriko toponimia askotan izan du aztergai, inguru hartan egindakoen artean azkenetarikoa, Trebiñu Euskararen herrian izeneko sarrera hitzaldiaren irakurketa izan da. Trebiñuz gain Araba osora ireki du bere ikerketa esparrua eta toponimia historikoan ez ezik Euskararen historia sozialan ere barneratu da. Euskaltzaindiaren onomastika batzordearekin urte askoko erlazioa du, lehenik batzordeko aholkulari izan zen, ondoren kide 2007tik, buru orde 2017tik eta batzordeko buru 2018tik. Onomastika batzordeari atzikitako bi egitasmotan ere ardurak ditu, batetik Gasteizko toponimia egitasmoaren aholkulari linguistikoa izan zen 2010 eta 2012 urteen artean, eta zuzendaria da 2018tik. Eta urte beretik da ere Euskal Korpus onomastikoa egitasmoaren zuzendaria. Euskaltzaindiaren Arabako ordezkaria dugu 2017tik eta akademiak 2018ko otsailean izendatu zuen Euskaltzain oso. Onomastika batzordeari dagokionez 1983 urtean sortu zen, eta dagozkion funtzioak betez egina duen lanarekin jarraituz 2018-2020 aldirako hartuak dituen lehentasunezko lanildoak aurkeztuko dizkigu jarraian Robertok, batzordeko buruak. Egitasmoietako batzuk honezkero ezin amaitu egin dira eta jardunaldi honetan hoien lehen berri izango dugu. Beste egitasmo batzuk abian dira edo etorriko dira antroponimiaren naiz toponimiaren arloan, eta hoiek ere ezagutzeko aukera izango dugu Roberto González de Viñasperen hitzaldi honetan. Beraz, Roberto, zurea da hitza. Eskerrik asko, Ane. Eskerrik asko guztioi, egun on berriro, den esan badugu ere. Bale. Boixe, eskerrik asko, Ane, eta egun on guztioi berriro ere. Nire hitzaldiari eman diodan izenburua denok duzue eskura.
zehaztu behar dut, hor izenburuan bertan ez dagoelako, beti ere hitz egingo dugula euskal onomastikaz, onomastika batzordearen ikuspuntutik, gure perspektibatik, bai? Euskal onomastika, biztan da, onomastika batzordea, baino zabalagoa da, bai? A ber, ondo, hanek ere aipatu du, onomastika batzordea sortzea erabaki zuela Euskaltzaindiak, 1973 urtean, beraz, eta 16 urte, joan zaizkigu aurrera, ibilbide hori du onomastika batzordeak. Onomastika hitza aipatzen dugunean, espere, zehaztu behar da, bi nagusi dituela onomastika zientziak eta zientzia esan dut, bai? Antroponimia, hau da pertsona izenak, deiturak, eta toponimia, leku izenei dagokiena. Ondo, beraz, eta hori ere aipatu du hanek, nirea aurkezpen sumea izango da, eta nire hitzen bitartez geho bidea eman nahi nieke beste batzuei, onomastika batzordeko beste batzuei bereziki. Hau da, nik gainetik, asaletik aipatuko ditut egiteko hauen artean, hau da, egungo egiteko hauen artean dagoeneko batzu gauzatuta euskagu, hain justu bihar aurkezteko, eta zuen eskura eta gizartearen eskura jartzeko asmoarekin, eta beste batzuk hor ditugu mahai gainean edota biztaurrean, bai? Pixkat perspektiba hori eman nahi dut. Onomastika batzordean egitekoak sailkatu daitezke bi multzotan, batetik leudeke egiteko iraunkorrak, eta gero bestetik berari asko egitekoak, aipatuko ditugu. Iraunkorrez ari garenean, diazken batean gizartetik, erakundetatik datozkigun kontsultei erantzutea. Eta horretarako sortu zuen ofizialki Euskaltzaindiak 2004 urtean Euskara zerbitzua, hain zuzen ere, zerbitzu hori emateko. Ordan, erakundeetatik datozkigun kontsulta puntual horiek toponimiaz izaten dira nagusiki edo, bai, denak espadira, eta gero herritarren gandik, zuzenean, datozkigunak, horiek ere, ia guztiak pertsona izenekin, deiturekin dute zerikusia. Eta hor duzu esaterako lagin bezala, iaz, izan ditugun kontsultetatik, zeintzuk izan diren pertsona izenez, zeintzuk deiturez. Gero baditugu berari asko lanak. Hau da, nolabait, ofizioz ustez egin behar ditugulako Euskal Onomastikaren mesedetan eta aurrera bide horretan ditugunak, ez? Eta, bai, a ber, segundotxo bat, bai, bueno, orduan hor ipini ditut adibide batzuk, bai, baina ideia bat egiteko. Esaterako 2018an atzerago ez joate arren, santutegiko izenen araua, Euskaltzaindiaren 76garrena hartu dugu, eta hori zuzendu, eguneratu eta emendatzeko lanak egin ditugu, eta gero osoko bilkurara pasa ditugu. Eta hortxe dago, eta bere bidea egiten amaitu behar du. Edo, Nafarroako erreginen izenen arau gaia prestatu dugu. Eta hori oraindik ez dugu osoko bilkurara eraman, baina laster eramateko asmoa dugu. Edo jardunaldi honetan, bihar, bertan, aurkeztuko ditugun, eoda berritua, gero aipatuko dugu zer den hori, pertsona izendegi berritua, eta odonimiako, hau da, kale izenen eskuliburua. Kale izenak ezartzeko irizpideak biltzen dituen eskuliburua. Orduan, hor dugu, esaterako, eko edo Euskal Korpus Onomastikoa. Eta horrekin batera, eoda esaten dioguna, Euskal Onomastikaren datutegia. Aurretiaz esan behar da,
nolabait Euskal Korpus onomastikoa dela abia puntua eta EODA dela korpus horren bertsio publikoa, bai? Plazaratzen duguna Euskaltzaindiaren webgunearen bitartez. 2005an sortu zen, edo jaso zuen onespena proiektuak, orduan abiatu zuen akademiak, eta hor, era guztietako datuak biltzen dira, esan nahi dut, pertsona izenei dagozkienak, deiturei dagozkienak, datu historiko, milaka eta milaka datu, milaka, hori patxik azalduko digo asko sobeto. Eta beraz, Euskal onomastika idatzizko eta ahozko iturrietatik edanez, ekok duen informazio onomastiko oparoa etengabe osatzen, jarraitzeaz batera, datu horiek ikertzaileekin eta gainerako interesatuekin partekatzeko modu egokia esartzeko borondatea dugu. Eta hori da EODaren bitartez. Eko egitasmoaren datuei ikusgarritasun asko handiagoa emateko borondatea. Agertu nuen Arantzazuko kongresuan. Orduan esan nuen, informazio oparo hori osatzen jarraituko da. Onomastika batzordearen lanetarako oinarri izateko, baina era mailakatuan ikusgarritasuna hartu behar du. EODaren bidez, hainbat datu ikertzaileekin eta interesa dutenekin partekatzeko. Eta bere biziko tresna erabilgarria izango da, onomastikako ikertzaile guztientzat. Horren ondorioz, ideia bat izateko, ekon biltzen diren erregistroetatik nabarmen hasiko da, ikusgarri izango den leku izenen eta beraiei buruzko informazioaren eunekoa. Bihar, esaterako, euneko 54 izatera pasatuko da, egun, gaur arte, euneko 3 besterik ez dena. Tamaina horretan handituko da agertuko dugun informazioa. Baina zehaztasun handiz azalduko digu hau guztia Patxi Gale, Euskaltzain urgazleak eta onomastika batzordeko kideak jardunaldian izango dituen 2 parte hartzeetan. Gaur, Euskal Korpus onomastikoa, asmo helburuak eta etorkizuneko erronkak izeneko hitzaldian batetik, eta bihar goizean EODA berrituaren aurkezpena eskaintzen digunean. Antroponimiaren aldetik pertsona izendegi berritua ere aurkeztuko dugu. Hor badugu tradizio bat, agertu besterik ez dut egingo, ez luzatzeko, pertsona izendegiak, Euskal pertsona izendegiak baditu errosakonak, erdi arotik datozkigunak, mendetako tradizioa dugu. Eta hori hortxe dago, eta hori berreskuratu eta erabilgarri dago. Eta horrekin batera, nabarmen, 20. mendean, zenbaiten ekimenez etorri ziren izendegiak, hortxe dauzkazuenak. Euskaltzaindiak, onomastika batzordearen bitartez, bere euskal izendegia plazaratu zuen 2001. Urtean. Eta izan zen, liburu batean. Bueno, gero hori joan gara osatzen, baina nabarmen osatzeko zegoen, eta hori da dakargun berrikuntzetako bat. Baina, jardunaldi honetan aurkeztuko dugun izendegi berritua soilik euskarri digitalean plazaratuko da. Ez dugu asmorik paperean kaleratzeko. Izan ere, pertsona izenen sistemak ez dira hertsiak eta egonkorrak izaten, baizik eta aldakorrak, garaian garaiko gustu estetikoak eta sentsibilitateak zein diren. Aurkeztuko dugun pertsona izendegiak izen berriak dakartza. Eta 2 aspektu ditu oroz gain ohargarri. Batetik izen txikigarriei buruzkoa, eta bestetik genero markadun naiz marka gabeko izenei dagokiena. Maskulinoak, femeninoak eta bata eta bestea propio esklusiboki ez direnak. Ez dut besterik aurreratuko. Bihar, eguerdian,
pertsona izendegi berrituaren aurkezpena egingo du Pascual Rekalde, Euskaltzain urgazleak eta onomastika batzordeko kideak, eta informazio xea emango digu. Bueno, hau da, lehenago pasatu ez dudan pantaia, hortxe duzue. Antroponimiak duen beste alde bat da deiturena. Euskaltzaindiak 1998an Euskal Deitura izendegia plazaratu zuen, eta milaka grafia arautu eman zituen orduan, onomastika batzordeak. Deitura bilduma horren azken eguneraketa 2005an burutu zen, eta hala eman zen Euskaltzaindiaren webgunean, baina arrezkero arautu direnak eguneratu gabe daude, EODan, eta hau osatu beharreko lana da. EODan deitura horien idazkera akademikoa emateko. Datu berriak ditugu deiturez ekon, eta esan dugu, etengabe osatzen jarraituko dugu korpus hori. Eta batez ere, ez bakarrik, baina batez ere dokumentazio historikoaren erausketari esker. Onomastika batzordeak irizpideak lantzen eta egokitzen ari da osaketa lan hori egiteko. Bi aspektu besterik ez ditut aipatuko, deituretan lanketa berezia behar dutenak. Batetik da Euskararen sistema patronimiko zaharrak izan dezakeen erabilera, Lopitz, Peritz eta sistema horretakoak agertzen dira gure tradizioan. Eta gero dago beste kontu bat, eta da deitura konposatuena, hau da, hoien euskarazko erabilera, demagun García de Garaio bat, euskaraz eman nahi izan eskero, jarri nahi izan eskero batek nola eman hori. Bueno, aukera bat izan daiteke, Gartzia, ala dugu arautua, eta Garaio, euskal grafiarekin, baina ze gertatzen da bitarteko de horrekin, Gartzia de Garaio, malako hibrido antzeko bat, hori da erabiltzen ari den modu bat. Euskarak bat du bere tradizioa aldertatik, mendetakoa, horren arabera Gartzia Garaioko litzateke. Baina hor kontu soziolinguistikoa ere sartzen da, eta bai, behar bada distantzia handia dago, kontu delikatua da, konplexua, baina heldu beharrekoa, eta heldu egingo diogu. Eta gero, kale izenetan ere, nola erabili behar diren, pertsona deiturak, pertsona baten izen deiturekin, safla batean jarri behar denean, pertsona hori bizirik dagoen, edo ondorengo zuzenik badu, seme alabarik, eta esan edot hor, esparru pribatua dago, eta gero denon ondarea ere bai, eta biek elkar ukitzen dute, gai delikatua da. Hori guztia langai eta aztergai izango dugu. Bai? Toponimiaren arlora pasatuta, hor dago kale eta karrika izenen esparrua. Gizarte proiekzio zabaleko esparrua da hau. Onomastika zerbitzura administrazio erakundetatik iristen diren kontsulta gehienak, lehen esan dut, kale izenen inguruko zalantzak izaten dira. Hala, azken 20 urtean, esaterako, 6.000 karrika izen baino gehiago aztertu dira Euskaltzaindiaren onomastika batzordean, eta sendoari gara momentu honetan Ipar Euskal Herrian, hori aipatuko dugu. Mende laurden baino gehiago darama beraz Euskaltzaindiak onomastika batzordearen bidez, kale edo karrika izenei buruzko irizpenak ematen, eta handik eta hemendik iristen zaizkion kontsulta eta eskariei erantzuten. Eta, urte horiek baino gehiago ere dira, datu historiko bezala, esaterako, esan dezagun, 1992an, Euskaltzaindia sortu eta handiko oso gutxira, Euskaltzaindiak eman zuen lehenengoz kale izen batzuei buruzko lehen irizpena. Bergarako udalak galdetu zion 3 kale euskeraz nola izan behar zuten. Eta hori izan zen beraz lehenengoa Euskaltzaindiaren ibilbidean. Baina beste datu, ni ustez polit bat, ekarri dizuet, ez da ondo ikusten, horre ipini dudan idazkia, hau zor diot lagun handi bati,
duela gutxi eskuratu zidan Pedro Uribarrenak, gutun hau. Hau da, zirkular bat, Euskal Esnalea elkarteak udaletxe guztietara, udal guztiei bidali ziena 1916 urtean, Euskaltzaindia sortu baino lehen. Bueno, garaiko momentuan kokatu behar dira gauzak, esan nahi dut ikusten dugunean, Euskal idazkia Euskararen sustapenaz, defentsaz, ari dela, kezka handiz, baina gaztelania utxean, hori datu bezala, hortxe dago. Baina, esaterako Euskal Esnalearen zer horretan, esaten dugu, llevada de su noble afán de difundir y propagar la lengua vasca, la sociedad Euskal Esnalea celebró en el Teatro de los Campos Elíseos de Bilbao un gran... Euskara sustatzeko eta edatzeko asmotan Euskal Esnalea elkarteak Bilboko Campos Elíseos antzokian mitin bat egin zuen eta ondorio batzuetara heldu ginen euskararen alde lan egiteko. Eta horietatik laugarrena, que pongan en euskera... Euskaraz jar ditzatela herrietako etxe, plaza eta lekuen seinaleak, izenak eta rotuluak. Barne rotulazioaz ere, ari da. Justez datu polita da, datu historikoa. Bueno, gaur baino lehen gomendio mailako irizpide bilduma osatu eta onartu du onomastika batzordeak. Hor daude, izendegia, irizpideak eta erabiltzeko arauak, lehenengo, handik urte batzuetara kale izendegia, izenak hautatzeko irizpideak eta erabiltzeko arauak, Mikel Gorrotxategik paratua. Harrezkero berrikusi eta egokitu ditu onomastika batzordeak irizpide horiek. Kale izendegien proposamena egiteko eskatu zaion heinean. Aurten, Mauleko karrika izendegia finkatu da. Hori izan da, Euskal Elkargoaren ekimenez, Ipar Euskal Herritik, eta gure aholkularitza linguistikoa eman dugu, eta hori, posez esan behar da, Mauleko izendegi hori gauzatu dela. Eta ari gara, baina baditu bere komplikazioak, ari gara Baionako karrika izendegia ere oso aurreratua dago, baina hor gainera errealitate linguistikoa anitzagoa da. Hor ez daude soilik euskara eta frantsesa, gaskoia ere badago. Bai. Bueno, Iruñeko kale izendegia ere berraztertu dugu aurten. Bai? Honekin esan nahi dizuet, bete-betean ari garela, kontu hauetan, bizi-bizia dela. Eta Ipar Euskal Herrian Euskal Elkargoarekin batera urtebete inguru iraungo duen proiektua abian jarrita dago. Ipar Euskal Herriko 100 herritako karrika izendegiak prestatzeko. Garrantzi handiko urratsa da Ipar Euskal Herriko toponimia arautzeko eta gizarteratzeko. Eta, ziur nago, Euskal Elkargoko matxin baso, mintzatuko zaigula horreta zabalxeago gaur arratsaldeko mai inguruan. Andres Urrutia Euskaltzainburuak kale izenen eskuliburuaren atarian, hau da, eskuliburu bat prestatu dugu, bihar aurkeztuko da, gorpuztuta dago, zan nahi dut, fizikoki izango dugu, eta eskuliburu horren atarian Euskaltzainburuak zera dio. Paperez zein webgunez, ona hemen izenak bildumara datorren emaitza berria. Erabilgarria ez ezik, onuragarria ere izan nahi duena. Alor horretan ardura eta kezka duten guztientzat. Direnak direla, administrazioetan, elkarteetan, auzoetan, argitalpenetan eta gainerakoetan. Hitz batez esateko, kale izendegia euskaraz landu nahi duten guztientzat. Alegin handia egin dugu eskuliburu honekin. Bihar ikusiko duzue emaitza eta hortik aurrera espero duguna da tresna benetan erabilgarria izatea, baina hori ez dugu esan behar, baizik eta
balizko erabiltzaile horiek. Alfonso Mujika, euskaltzain urgazleak eta onomastika batzordeko kideak aurkeztuko du bihar, goizeko azken orduan, kale eta karriken izenak hautatzeko eta idazteko irizpideak. Euskal odonimiako eskuliburua, odonimia da duen izen teknikoa. Eta beraz ordurako utziko dugu. Badago beste gai bat, garrantzi handikoa dena, eta honi ere heldu beharko dio, laster, onomastika batzordeak. Toponimia txikia, edo mikrotoponimia txikia, esaten diogu, oso inguru geografiko txikitan, berez, edadura handikoa esten toponimoak dira. Badakigu hori gaur egunean ere ja aldatzen dela, ze internet dela, eta bestelako baliabide teknikoak direla, eta mapa digitalak, eta gaur egunean toponimo txikiak ere zabaldu egin daitezke mundu osora, ez bakarrik Euskal Herri osora. Baina, mikrotoponimia da askogatik kuantitatiboki eginkizun dugun eremurik zabalena. Toponimia txikiak duen tamaina handiaz ideia izan dezagun, ekon, esaterako Euskal Korpus onomastikoan bilduta dauzkagun leku izenetatik, 180 baino gehiago hor nonbait dira halako toponimo txikiak, sail horretan sartzen direnak. Lan egin izan du Euskaltzaindiak onomastika batzordeak zer honetan, arlo honetan. 18 urte pasadira, esaterako toponimia txikia arautzeko irizpideak finkatu zituenetik. Patxi Salaberrik eta Mikel Gorrotxategik landu zituzten 2000 urtean eta euskera agerkarian argitaratu ziren onomastika batzordearen onespenarekin. Ondoren, 2005 urtean, Deustuko Unibertsitateko Deiker Institutuak Euskal Autonomia Erkidegoko toponimia arautu eta irizpideak landu zituen Eusko Jaurlaritzarentzat. Eta kasu honetan ere, onomastika batzordeak onartu zituen proposamenak. Orduz geroztik, toponimo txikien tipologia zehazten eta dokumentazioa zabaltzen joan da, etengabe, kopuru handitan. Beraz, toponimia txikia arautzeko irizpideak berraztertu nahi ditugu datorren urtebetean. Behar dena berresteko eta behar dena egokitzeko, eguneratzeko. Eta datorren urtebetean esaten dudanean, hori zehazki dugu gure lan kronograman jarrita. Nahi genuke lan horri heldu, aurtengo uda parte honetan, eta datorren urteko ekainera arte hor nonbait aurrikusten dugu luzatuko zaigula lana. Hau da, borondate honeko asmoa, eta gero errealitatearekin batera eraman nahi duguna. Baina hori da asmoa. Eta nolabait konpromiso moduan geratzen ari da hemen zuen aurrean. Hala da. Toponimoen normatibizazio linguistikoa egitean, hauxe da funtsezko helburua. Leku izenen idatzizko eta ahozko tradizioak biak, aintzat harturik belauneko forma linguistikoen jarraitutasuna bermatu eta guztion ondare adena babestu, eta hori da funtsezko helburua, babestea, gizarteratzea, babestea. Eta irizpide soziolinguistikoak ere aintzat hartu behar dira, eta ahal den neurrian uztartu. Jakinik, sarritan, oreka benetan zaila izan daitekela. Izan ere, leku izenen tradizioan iraunkorragoa izan ohi da idatzizkoa,
ahozkoa baino kontserbadoreagoa, baina hor ditugu biak. Gainera argi izan behar da, toponimo txikiez ari garenean, ez gara ari soilik herri konkretu, ez dakit, bateko ondareaz, hori herri horren ondare bada, jakina, baina komunitate osoarena ere bai. Ikuspegi ere, hori ere ez da biztatik galdu behar. Beraz, toponimo guztiak handi zein txiki guztion ondare dira. Komunitate osoarena, ez bakarrik tokian tokiko hiztunena. Eta argi adierazi zuen ideia hau Mitxelenak, Euskal Herriko Udalen izendegia aurkeztean duela 40 urte. Eta hala zioen, Euskal leku izenak euskaldun guztion aberastasun eta aberasgarri dira, ez herri bakoitzeko herritarren ondasun soil. Gai konplexua da beraz, eta batzuetan arazo iturri bilakatu daiteke eta bilakatu egiten da. Beraz, hausnarketa egiteko abagunea izango dugu toponimo txikiak arautzeko irizpideak berraztertzeari ekiten diogunean. Eta lan horrek, osatzen dugunean, zabalkundea mereziko du lan horrek. Ahaldela, eskuliburu gisa argitara ematea komeniko da. Baina, ikusiko dugu gero, baina nire ustez komeniko litzateke. Bereziki, erabilgarria izateko udal teknikarientzat eta oroar udal mapa toponimikoak edo tokian tokiko ikerketa lanak egin nahi dituztenentzat. Esan bezala, oinarrizkoa eta premiazkoa da toponimoen idazkera arautzea, baina lan antzua bilakatuko da ondoren egokit gizarteratu ezean. Erabilera ofizialean islarik espadu, eta horretan bere biziko tresna erabilgarriak izan daitezke udal mapak. Eta bai, baliabide egokia izan daiteke, hori toponimoak gizarteratzeko, baldin eta jasotzen diren toponimoak ondo arautuak badira, erabilera zuzena izan dezaten. Gaur egun arte, onomastika batzordeak 70 mapa baino gehiagoren jarraipena egin du, kasuan kasuko udalei aholkua emanez. Eta Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordetzarekin koordinatuta. Ez da gutxiesteko lana mapa toponimikoak egitea, baina leku izenen arautzeari dagokionez, aho biko ezpata bihurtu daiteke, halako mapak egiteko aurretiazko ikerketa lan zehatzik egiten ezpada. Eta ikerketa lan horrek bi baldintza bete behar ditu. Ahozko bilketa exhaustiboa egitea eta dokumentazio historiko zabala erabiltzea. Tokiko toponimia ikerketa gehiagoren premian gaude. Premia gorrian gaude esango nukenik. Hau bada, zera. Bueno, eta ikerketa lanez ari garela eta, aipatuko dugu Gasteizko egitasmoa. Karo, hau makroproiektua da. Bai. Zenbait udalerritan seguru asko halakorik ere gauzatu liteke, komeniko litzateke. Baina, gero udalerri txikietan biztan da bestelako proiektuak beharko lirateke. Kontuan hartu behar da gainera Gasteizko udalerria alkateak esan du zabal-zabala dela. Euskal Autonomia Erkidegoko lurrez zabalena. Eta bere barnean 73 edo 74 herri daude, biltzen ditu. Beraz, horregatik hau urtetako proiektua da. Oso aurreratuta dagona. Eta hemen Gasteizko toponimia eta toponimia historikoa sistematikoki ikertzen eta finkatzen ari da. Aurtengo urrirako 7. liburua bukatuko du Elena Martínez de Marinak. Arratzua merindade zaharrari dagokion 3. izango da. Eta, hor urtea amaitu baino lehen
hartzea, espero dugu, ala behar du. Baina horrekin ez da lan amaitzen, eta ja, Helenak helduko dio urrengoari, eta urrengo izango da Dibina Merindade Zaharreko lehenengo liburua prestatzea, eta hor ere 2 urteko lana izango du. Eta argia ikusiko du. Denbora gutxi dago, baina gustatuko litzaidake labur, aipatzea beste kontutxo bat. Bai, hemen ari gara administrazioez, ari gara onomastika batzordeaz, eta uste dut behin baino gehiagotan aipatu izan ditudala hortik onomastika arloko ikertzaileak. Baina espresuki hitz egin nahi dut labur horretaz. Eta hori ere bada egiteko bat, onomastika batzordeak duena, horretan hasita gaude baina sakondu behar dugu. Zein da? Onomastika Euskal Herrian diren onomastika ikertzaileekiko komunikazio zubia eraiki eta zaindu behar dugu. Eskara asko Euskal Herrian onomastikaren alorra lantzen ari garenok. Eta onomastika batzordean sinetsita gaude elkarren harremanerako bidea izan behar dugula euskal onomastika ikertzen eta lantzen duten ikertzaileekin. Hori mesedegarria izango zaigu guztioi eta batez ere euskal onomastikarako onuragarria. Elkarren berri izatea, gu guztion lan eta asmo nagusiak zein diren jakitea eta hori guztia elkarrekiko konfiantzasko giroan. Onomastika, esan dugu, nabarmen disiplina konplexua da eta erantzukizun handikoa. Egiteko komun horretan garrantzizkoa da nork bere inguru geografikotik, ikerketa arlotik edo jakintza eremutik ekarpena egin ahal izatea eta onomastika batzordearekin harremanetan lantzeko. Horretarako, hainbat ikertzailerekin jarri gara harremanetan. Onomastika batzordea eta komunikazioa sendotzeko eskaintza zuzendu zaie ikertzaile horiei. Ikertzaile laguntzaile horiek ez daude organikoki txertatuta egongo batzordearen egitura, ez dira aholkulariak, eta hortaz ez dute parte hartuko batzordearen bilkuretan. Bestelako harremana izango dugu, beti ere gertukoa. Baina nola ez, onomastika batzordea ere berritu behar da, bere momentuan, eta jende berria beharko da, eta nire ustez naturalena da, arrobi horretatik etortzea biharetziko aholkulariak, biharetziko batzordekideak. Kolaborazioa gorpuzteko asmotan urtean behin biltzea aurrikusi dugu. Onomastika arloko ikertzaileak eta onomastika batzordea. Eta aurten lehenbizikoz elkartuko gara urriaren 19an eta harreman emankorraren zimentarri eta abiapuntua izatea nahi dugu. Eta, bukatuko dut, azken honekin esan behar dut, aipatu ditudanak ez dira noski inondik inora onomastika batzordeak dituen egiteko bakarrak, aurrikusten dituen bakarrak. Eta ona ekarri ezarren ez dira garrantzi gutxikoak. Eta horietako bat da esaterako oikonimiaren arloa. Hau da, etxeen izenak arautzeko irizpideak. Eta hori gai delikatua da, gainera, etxe garaikideak direnean. Hemen ere berriro ere arlo pribatuarekin sartzen gara. Etxeek badute jaberik. Eta aldi berean, kultura ondarea da guztiona. Beraz, landu eta aurreratu beharreko gaia da. Hoiek ere, beste zenbait zereginekin batera, lehentasunezko bilakatuko dira onomastika batzordearen jardunean. Eta, nola ez, Euskal Herriko administrazioekin elkarlanean gauzatu beharrekoak. Eta lehen esan dudan bezala, gurean dauden ikertzaileekin elkarlanean ere bai. Eskerrik asko, eta parkatu
denbora gainditu da lako, Ez, justo, egin du puntual. Eskerrik asko, Roberto. Orain jarraian 10 minutu dauzkagu, galdera erantzunetarako, beraz, orain zuen txanda da. Roberto, hemen jarraituko du zuen galderak erantzuteko prest. Beraz, norbaitek zer galdetu nahi badu, orain da momentua. Bueno, bien bitartean nik botako dizut bat, nik uste jakin mina piztuta dagoela, ipatu digu, datozen 30 orduetan, hainbat lanen berri izango dugula. Eta aste honetan bertan, bai izan dugula, lan berri baten berri, Euskal Autonomia Erkidegoko izendegi geografikoa aurkeztu da justu aste honetan. Esan daiteke onomastikaren lanketarekin batera edapena ere bide honetik doala? Nire ustez bai, eta hori hain justu, esan dut hemen lankate bat dago, ez da, esan dugu batetik bildu behar dira toponimoak, ahoskoak Euskal Autonomia Erkidegoan bilduta daude, egin zen lan ikaragarria, berdin Nafarroan, Ipar Euskal Herrian, ordea gai horretan ia guztia dago egiteko. Beraz, bildu, gero dokumentazio historikoa, horretan ere asko berratu da, hortik tradizioa, toponimoen tradizioa osatzeko, ahoskoa, idatzizkoa, eta abar. Hortik dator ikerketa lan horretatik, gero arauketa lana, eta horraino dagokio Euskaltzaindiari. Erakunde aholku emailea den aldetik legez Euskal Herri osoan. Baina lan hori, esan dut lehen, antzua litzateke horretan geratuko balitz. Gero, funtsesko pausoa da, arauketa hori ofizialtzea eta gizarteratzea, gizartean erabilgarri izan daitezen. Erabil daitezen, hain zuzen ere. Hor, ofizialtze mundu horretan konplexua da, eta nik pentsatzen dut izango dugun maiinguruan hor Eusko Jaurlaritzaren ordezkariak aukera izango duela horretaz jarduteko, baina, esan edute, ofizialtze mundu horretan hor dago, orain Espainiako estatua sari naiz, hemen dugu euskara hizkuntza ofiziala, Frantzian ez da hizkuntza ofiziala, naiz eta han ere bertako administrazioarekin zorionez egin diren zenbait lan, bertako Institut Geografik Nazional edo zerarekin. Hemen ere, esan nahi dut, Espainiako estatuan Instituto Geografiko Nazionala da, eta esan nahi dut, nolabait mundura zabaltzeko bidea, mundura esan nahi dut, mundu osora zabaltzeko bidea ofizialtze bidetik beren eskutik da. Hau da, ofizialtzeko eskumena gero bertako administrazioarena da, baina gero hortik gero estatuko administrazioak ere edan behar du, Instituto Geografiko Nazionalak edan behar du, eta gizarteratze, munduratze, hori ere osatzeko. Hori da, oso modu azalekoan esan da. Beraz, gero aurkeztu den izendegi hori Eusko Jaurlaritzanera zerbait badakit, baina ondo ez dakit, esan nahi dut, hola, ez dagokit niri hori esplikatzea garbi. Baina, pentsatzen dut oso aurrera pauso handia, eta tresna beharrezkoa dela. Eta hori ere doala, denok bide lagun egin behar dugun bidean. Aipatzen zenuen koordinazio behar hori, ez? Zenbat eta koordinazio estuagoa, orduan eta emaitzo behagoak, ez da? Koordinazioa da ezinbestekoa. Ez pagoaz honetan parte hartzea dugun guztiok, ez pagoaz eskutik, nola baita esatearren, eskoaz ondo. Esan behar dut, nire ustetan, ondo goazela. Hobeto joan gaitezke? Seguru. Baina, alegin komun horretan ere jardungo dugu. Dudarik gabe. Batek beste galderarik egin nahi dio Robertori?
eta orain espada, gero, bihar, Denbora izango da. denok nauzue hemen edozein kontu gai komentatzeko. Bueno, ematen du dena oso argi, geratu dela, hemengoen artean, edo bezala, Saiatu naiz, baina... gero kafearen tartean, edo esan bezala hurrengo orduetan ere, egongo da aukera hitz egiten jarraitzeko. Eskerrik asko, Roberto González de Viñaspre. Eskerrik asko zuri, eskerrik asko zuei.
ondako. 1979ko lan horretan Urraul Goikoa, Urraul Bekoa, beste batzuetan ez dago garbi eredua zein den argeda sarketaz, bilatuerta bilatorta, zentroniko, polita da, baina hor dago. Irudi luke hauetan euskararen arau fonologikoak jarraitzen direla, 1979an bizirik zeudenak ere. Beraz, lan horretan gero jarraitu den bidea urratu zen hain segur ere norbaitek biziki gustuko ez duena, ozen ondoko txistukariak neutralizatu egiten dira, afrikatuaren alde beti ere. Hortxe duzue abartzuza, antzin, antsoain, hartzentales, armainantzaz, berbintzana, karrantza, hauek jakina abaltzizketa, altzai, altsasu, altzo, antzuola, arantzazu, bustintze, ultzama eta bestetatik hartzen zuten eredu irudiz egoki. Beste batzuetan, izen hau benetakoari urran zen, baina ikerketa faltak ez zuen gauzak xuxen nola izan ziren ikusten uzten. Etzen aldatu. Enaiz gehiago luzatuko honetan, gero, 80ean argi ikusi zuen Nafarroko irrizendegia etorri zen. Sasoi hartan, sartu nintzen ni batzordean Jimeno Jurioren eskariz. Artaxoarra izan baitzen lanaren zuzendaria. Artxibategian datuak bildu eta herriz-herriko ahozko formak jasotzen ibilizena. Ni bide lagun harturik. Inigo Tarrak ere, Andres eta Patxi, San Martin eta Satustegi zituen batzordean. Buru Enrique Kenertzen eta idazkari Jose Luis Lizundia. Ordurako Mitxelen eta Goienetxe zenduak ziren eta ez zuten nik dakidala hartutako erabakietan ikuskizunik izan. Erabaki horiek munta handikoak izan ziren Nafarroko herrien euskal izenen eta izen ofizialen kasu askotan nolakoa finkatu zutelako. Gero lehenik Matias Mujikak eta Jose Luis Mendozak, 83an, egurra eman zioten lanari aldez arrazoiz, aldez arrazoirik gabe. Eta ondoren Mikel Belaskoren txanda iritsi zen, 1986ko edizioan partikularki, 1989an egileak bestelako jarrera erakusten baitu. Ni batzorren erabili ziren aldagaiak eta arrazoiak azaleratzen eta azaltzen
saiatu nintzen, alferrik segurazki. Ez baitzen eginkizun aixita. Enaiz hasiko hemen, irizpideak banaka eta bederazka ikusten ez baita hori egungo gaia. Bakarrik aipatu nahi dut, aipatu nahi nuen eta aipatu dut, afera ongi ezaguna izan arren toponimian izaldiz eztabaida iturri izaten dela. Hainbat aldagai sartzen baitira jokoan arlo horretan, herrien izenetan bereziki. Hizkuntzagaiak dira asko, hizkuntzalariok toponimiaren lanketa eta azterketa batez ere zeregin linguistikoa dela pentsatzen eta erraten dugu, baina gizartearekin ere zuzenean loturi dago beste aldetik. Eta beraz, baita politikarekin ere. Gustatu ala ez. Ezaguna den bezala toki izenek balio simboliko handia dute, erraterako Navarra versus Nafarroa bikoteak duena artezakegu ahotan edo hemendik kanpo lehen Mazedonia, orain Hiper Mazedonia deitzen den estatuaren eta Greziaren artean izan den ahakarra aipa daiteke. 1980ko lanean lehen ikerketa saio serio egintzela uste dut, epaile eta parte banaiz ere, artxibategiak miatu tarakatu ziren eta Nafarroko herrietan ahozko datuak ere bildu ziren, ordura arte sekula egin etzen moduan. Ondarreko hau eguna era hartara egitea ezinezko litzateke, orduan egintzen bezala alegia. Berri maila haietako anitz hil direlako, adin handia baitzuten askok, nolanahi ere ikerketaren asimasiak izan zirela erran dezakegu. Eta geroztik saio batzuk egin badira ere, anitzez lan sakon gehiago, doktore tesi aboro behar genituzke gauzak nola diren errotik, zalantzarik gabe edo zalantza askorik gabe jakiteko. Artxibeategiko lanari doakionez, mikrotoponimioak eta oikonimiak oraino ere gauza anitz azaleratu behar dizkigute. Adibidez, herritarren izenak ez dira gutxi etxe izenetan. Eta ez bairik gabe agertuko diren testuinoek ere argia ekarriko diote alorrari. Bai eta ondarreko urteotan karrikatzen ari diren dokumentu bildumek ere. Ardura leku izenen euskarazko forma zein zen xuxen jakiteko urrearen parekoak diren hoiek. Ezaguna denez, gure hizkuntzaren desagerpenak lana zaildu baitigu onomastikari hoi. Euskal Herriko alderdi zabal zenbaitetan, Araban eta Nafarroan batik bat. Honek ez du erran nahi, ordea, inola ere, ahozko datuen bilketari uko egin behar zaiola. Baina garbi dago, jasoko ditugun datuak, gero eta forma ofizialek kutsatuago egonen direla. Hau, egin batean baizik ez da txarra euskararen dako. Forma ofizial horien zabalkundeak, zuzenak diren ber, hizkuntzaren normalizazioaren alde egiten baitu, biztan denez. Aipatutakoa ikerketa da, eta arauketa zuzena izan dadin, alegi ematen diren arauak ongi funtsatuak egon daitezen, ura baitezpadakoa da, ikerketa alegia. Beste gizan, bide eginen duten forma makurrak proposatu daizki laguntzen. Gaur egun, bizirik eta zabaldurik dauden hizkuntza ezaguarriak, edota azken denboretan, hala egon direnak, behiala ere bizirik eta egun baino ere edatuago zeudela erakusten eta ikusarazten digutelako. Erraterako, Sarrigurengo 1771 ardatxa bidea, mikrotoponimoak lau gauza erakusten dizkigu garden erakutsi ere. Hortxe dituzu ez ditutenak irakurriko, luze eginen zaigu eta. Bide beretik, dokumentazioko aizkoak, alduatek, audikak eta ledeak, eta bere bat zaraitzun belarriz jasotako lediak argi adierazten digute euskaraz aipatu sudurkaria desagertzen zela. Hau da, azkona, aldunate, audikana eta liedena dira erdal aldaerak. Arau orokorra zela gure hizkuntzan etzela nonbaiteko zokokeria edo norbaiten zokokeria Euskal Herrian barna nonai edireten dugun erregela baizik. Bestalde, 1201ko zudarik, 1276ko eta 1350ko zudeirik, berandugoko zudeiri dermaua irakurketa ez guztiz argia baiesten eta berresten dute, eta 19. mendearen bukaera arteko mugairirekin alderatzen dugunean, edo Arabako arkautirekin egiten dugunean, garbi dakusago zudaire, mugaire eta arkaute formak euskara bizirik egon edo ez,
erdararen eraginari zortzaizkiola. Gaztelaniaz, ezaguna den bezala, amaieran idu duen ondare zaharreko hitzik ez dagoelako. Joera berari zortzaio ez bairik gabe, Garzia Larragetak 1957ko agiri bilduman dakarren Ortide Zubielke, jakina den moduan egun oraino Zubielki baita. Honek erran nahi du hizkuntza ofizialaren oldeak edo administrazioarenak nahiago bada, toponimoen bukaerako i ireki eta e bilakatzaren alde egiten zuela, eta beste horren beste agitzen zen gure toki izenetan usaiakoa den akabailako u belarrarekin. Kasu honetan emaitza o izanagatik. Konfer adibidez, Arabako erdarazko Zuazo esan milan, Lazarragaren bakarra hartuko dut agotan, hala ere luzaiden bada beste bat, Arbanta. Arbantak, Ibaineta aldera luzaidetik oiti dagoen Gainekoleta auzo edo aurkintzako gune bat izendatzen du. Arkaitz franko diren bat. Ebakerak ez digut deus handirik argitzen. Paraxitonoa eta da toponimoa, luzaideko gehiena bezala, eta Arbanta erraten da. Bertan bada urbiltegia, Arbantako depositua, Arbantako zokoa, Arbantako zubia, Arbantako erreka eta Arbantako minak. Horiek jasota daude. Aurkintza arrizua dela eta bertan aitzak, arkaitzak badirela jakiteak, pistaren bat eman dizaioke onomastikari adituari. Toponimoaren astapeneko ar hori harriren elkarketako aldaera izan daiteke, asperenik ez izateak, asko laguntzen ez badu ere. Jakina baita luzaiden harri erraten dela oraino. Zernai gisaz asperenaren erabilera maldan behera doa eta gainera toponimian toki izen baten osagai batek jatorrizko leksemarekiko lotura galtzen duenean edo toponimo osoak ibiltzearen bortxaz hastean zuen gardentasuna galtzen duenean iluntzen dela. Ulergaitz eta are ulertezin bihurtzen da hiztunaren dako. Taize da egoera horretan asperena lekutzea eta soinu aldaketa edo galera zenbait izatea. Legarri txusitik lehasusi eman da luzaiden berean. Arbantaren kasuan ez da ikerketa handirik egin beharraren nondikakoaren berri izateko. Baina ikertzea nahitezkoa da, beste gizan egun ibiltzen den aldaera evoluzionatua honetzi beste biderik ez genukelako. Eta ziurrenik ez da hori jokamolderik egokiena. Izan ere, onomastikaren egin beharra da, toponimoren bat arautu nahi delarik, haren historia ezagutzea. Nola dokumentatzen den asmentan, nola evoluzionatu duen gero eta zer bilakatu den ondarrean. Leku izen bakoitzean, gure kultura ondarearen zatitxo bat ezkutatzen delako. Urre gorria baliz bezala, atxiki eta hartatu behar duguna. Toponimoak zer izendatzen duen jakitearen munta handikoa da. Hau da, dermio nolako den eta Arbantaren kasuan bezala, harririk baden edo ez jakitea. Gainera ikerketatik ez toponimo bakarrenetik biztan da eta arautu beharretik sortzen dira erreposki, onomastikariendako hain garrantzizkoa diren irizpideak, gure onimoei merezi duten duintasuna ematen dietenak. Erraterako, etxarri aranazko, mendietan norbaitek paratu duen kostuelgo iturrile, bide seinaleak egiten ez duena. Hola, hasiz gero, hizkuntza idatzirako ere, iturrila, iturrixa, iturrixe, iturrii, turria, turrie, eta beste 11 hola honetzi behar genituzkelako Euskal Herrian gaindi. Aztertzen ari garen toki izena dela eta Arbanda eta Arbandieta formak azaltzen zaizkigu 1889an, La Esperanza meategia erregistratzeko egin txostenean. Bukaera horiek ikusirik, arrisko gelditzen da eta leku ugaritasunezko berrekailua dugula toponimoan. Noiz laburtua, Arbanda, noiz laburtu gabe, Arbandieta, egungo Arbanta, derragun bidenabar, bien arteko uztardura edo erdiko urratsa dela dirudi. Meategien dokumentuak aragatzen jarraitzen badugu ikusiko dugu, ia menderdia lehenago, 1850an, xede berarekin izkiratu txostenetan halako bat ageri dela. Bi ageri dela, baina bat irakorriko dizuet.
que se halla una mina de hierro sin demarcar que en lo sucesivo se conocerá bajo el nombre de la Antigua, sita en el monte de Arburuandieta y paraje llamado Lardierreka. Hortaz, toponimoaren etimologia ia guztiz garbi gelditzen da, ikerketa pixka bat edo puixka bat eginda. Ar, harria, buru, goitiko alderdia, gaineko alderdia, handia ejektiboa eta leku ugaritasunezko berrekailua edo. Gero arautzaileak gibelera noraino joan behar duen trenkatu behar du. Herria oraino euskalduna den edo ez den aintzat harturik, beste direla hots erabaki behar du aldaera araututzat egungo arbanta hautetsi berden, 89ko arbandara edo arbandietara itzuli berden, edo etimotik hurbilago dagoen Arburuandieta horren aspaldikora jo berden. Horre, onomastikariak lan hori egin berdu. Beste aukera da Arburuandieta dokumentatu gabea hautatzea, etimologia ustez behintzat argia eta garbia delako. Hala baina, oraindik ez dakigu 1850 eta 1900 tarte horretan gauzak nola ziren. Badaiteke Arburuandieta dokumentuetan baizik atxikitzen etzen forma izatea. Eta orduko ahoz jendeak gehien bat Arbandieta erratea. Edo biak batean bizirik egotea alegia diformismo izatea, bi formako. Baina ez dakigu alazenetz. Arburuandieta forma etimologikoagoa bazter utzi beharko genukela dirudi. Etimologia ustez behintzat argia dela errandugu. Eta hala da argia da, baina neurri batean bakarrik ez guztiz. Orain ikusi dugun moldean. Seguru egoteko ikerketa sakona egin beharra dago, sakonagoa. Luzaideko eta inguruetako toponimia zaharraren berri jakin behar dugu. Eta inguruetako diogu Nafarroa garaia, Nafarroa beretik politikoki bereizi zenez geroztik, Luzaideren eta banka, herri berrizkoa dago, Lasa Uarte Garazi eta Arnegiren arteko muga behin baino gehiotan aldatu direlako. Gehienetan Luzaideko udalerriaren, luze laburraren eta einaren kalterako. Agian miaturik ikusten dugu Arburu, Franko errepikatzen dela han eta hemen. Bide ederragua Arburua, Arburu ederra, bankan mendikoz eta Arburua bereia, utziko ditute adibideak alde batera. Hortxe dituzue Arburuaren adibideak. Horietaz landara, erroi Arburua zegoen Luzaiden 1313an. Gero badira Errearburu, Errealburu, Arburu eta egiluz gaineko Arburu eta badaukagu mugako Nafarroko herrian. Honek guztiak susmarazten digu, egia erran susmotik arata doa gure pentsaketa, Arburu hori ez dela egun Luzaiden ibiltzen den peña errateko galdutako euskarazko hitza besterik. Erran bezala, aipatu aurkintza horietan guztietan badira harriak, aitzak, eta gainera peñaren eta Arbururen arteko zubitzat, satrustegik bildu zuen Luzaideko peñaburu toponimo ekar daiteke ona. Arroazarroak zioen Arbandigaina edo Arbuandigaina ere bildu zuela, etorkiz iduri duenez Arburuandigaina dena. Honekin bukatzeko bi ohar egin nahi nituzke. Batetik, Euskaltzaindien hiztegian, orotariko Euskal hiztegian jasotzen den lehen Arburu hori, agertzen delako bakarrik, arkitekturarekin zerikusia duena. Ez Toribio Etxeberriak Eibarren bildu zuen Arburu, Peñasko, eta bigarrena azentuaren bilakaera aztertzeko tenorean, Luzaideko Arbanta interesgarria dela nabarmendu nahi nuke. Oinarrian, Arburuandieta dagoela irudi baitu, eta hau, erkatzen du gainekoletatik atera den ganikolta eta lezetatik atera den leztarekin. Azentua jartze ditu, beraz, irakurri ditut esaten dien bezala. Egindako ikerketatik ateratzen diren datuek ardura gauzak xuxen nola diren argitzen digute, fonologiatik lekora ere. Morfologiaren eremuan, gorago, ardatzabidea genuela azaldu dugu, hots adlatiboren marka toki zen bereziekin azela ez era. Gauza berbera erakusten digu Arakilen dokumentatzen den 1724ko etxarrena bidea, odonimoak, egun etxarrena bidea idatziko genukenak. Hau da, egiarretatik ondoan den etxarren herrira zijoan bidea izendatzen dutenak.
Hemen ere ikusten deneran hautsa eranzten zitzaion oinarriari, ez era. Aspaldiko datu izanagatik ere Zufian, 13. mendean lekukotzen den Horti Zufiko antroponimoak, garbi uzten du, zalantza artekarik batere gabe, Allingo herriaren izenaren bukaerako A hori minus A hori, jantzi erantzikoa zela, artikulua alegia. Zufia berez ondoko zubielkin daukagun zubi izen arrunta eta A artikula besterik ez baita, eskualde honetatik Araba aldera gauzatu zen, edo zehazkiago Arabaldean burutu eta onaino iritsi zen bokalarteko B, bokalarteko F aldakuntza ohikoaren erakusgarri bikaina. Hortaz, datu bakarra izan da ere, aski argia da eta arautzean Zufia minusa eman behar dela frogatzen du. Dudarako zirrikiturik txipiena izan gabe, utzi gabe. Morfologiaren mailakoa da halaber, fonologiarekin esteka zuzen edukirik ere Semera erasungo, Dota obanosko, Domeka nabazko, Garzia eusko eta Lope oskozko antroponimoek ematen diguten informazioa. Konsonante ondoan izen berezietan erik etzela sartzen erakusten duena. Hau egun aintzat hartu behar genuke arauak emateko garaian, erabilera finkatzeko denboran, orain idur baitu olakoetan beti tartekatu behar dela. Nafarroa gehieneko erabilera tradizioko oraino alkozko, aztango, eratsungo, iraizozko, muskizko, obanosko, oskozko izan arren, eta ez alkozeko, baztaneko, eratsuneko, iraizoitzeko, muskizeko, obanoseko, oskozeko. Toponimia nagusia eta mikrotoponimia ukituko ditut. Orain, hain aberatsat interesgarria den oikonimiara joko dut. Arlo honetan ere etxe izenak arautu nahi direnean, ikerketa egitea, artxibategietako eta ahozko datua biltzea, hil ala biziko izaten da. Baitezpadakoa, zangoa barreneraino sartu nahiz bada bederik. Goizuetako bi adibide aipatuko ditut. Jandene eta maingene etxe izenak. Ez dakit ongi ahoskatu dudan, hori patxik errendu gero. Ikusten deneran, biek ene dute amaieran, dudarik gabe, enea bukaera ezagun luzeagotik atera den forma. Oinarriari dagokionez beste daturik ez bageneuka pentsa genezake, lehenean menturaz joan dugula, baina zaila lizeiguke tarteko de hori zer den igartzea, eta bigarrenean behar bada maingu, errena, dugula edo goizuetako bereko elea ibiliz, urguna, dagoela hots astean maingoren etxea, gertaziteken hori. Baina handik edo hemendik ikertzeko denbora erdietz bageneza, ikus genezake lehena 1633an Juan de Aranorena dela eta bigarrenaren oinetxea zen Karrikako etxea. Maingene deizioak egun baserriaren izenean baizik ez du iraun. Mari Joangorena zela 17. gizaldean zehar. Alegia lehenean Juan ebakia goizuetan ondareko hitz gehienetan ohikoa den soinu palatalerekin. Jabe, jai, jaio, jakin, jan, jeki, jetxi, jon, jokatu, joan. Ponte izena, izan genuke erdarazko de preposizioa eta goizueta ondoko Arano herriaren izena genituela. Hau da, Juan de Aranorena. Etxea goratu zuena, seguruenik herri horretako zelako, edo haren arbasoren bat, handik heldu zelako. Bigarrenean berriz, Maria Joango hipokoristikoa dugu, gaztelaniaz Juanita, erran genezakena, eta bietan genitiboren ondarkia eta A artikulua oi bezala. Hortaz, erran dezakegu ikerketaren behar eta premia gorria eguzkiaren argia baino argiago ageri dela herri bateko etxe izenak arautu nahi ditugunean. Gero egia da, arautzaile ikertzaileak edo ikertzaile arautzaileak aldaera zahar osoa eta egungo aldaera evoluzionatua nola bateratu pentsatu beharko du. Goizuetako ikonimioaz den bezain batez, jendeak jandene eta maingene erraten jarraituko du. Eta ongi dago, baina Joan de Aranonea eta Mari Joangonea aldaera osoakoek etorrezkizko arenadun haietara itzultzea darabiltzagun irizpiden arabera ez baita egokia. Udalaren paperetan izan dezakete tokia, administrazio gaietan, hain modu
modan barkatu dagoen etxeen aitzinaldeko idazki dotore zenbaitetan, edo bietan. Hala da, guk araututzat ematen dugun formari lekutxoaren bat bilatu beharko diogu. Edo zaio, aldaera evoluzionatuak usaiako baitira, eguneroko izkeran, eta ez baitute toki edo laguntzaren beharrik. Ez dugu denborarik hemen onomastikaren beste arloetako beste etxenplu batzuk ikusteko. Bakarrik erranen dut Ponte izenen arloa ere biziki garrantzizkoa dela, eta honetan hartzen diren erabakiek ardura eragin handia dutela gizartean. Adibidez ez da gauza bera, haizea, aritz, arkaitz, oian, oiana eta oiane, atxerekin edo atxerik gabe idaztea, edo jokin, jone, josune eta beste, jotarekin, ilatinorekin edo grekoarekin izkiriatzea. Hauek egierran afera grafikutza dira, baina Ponte izenak gure hizkuntza batuaren oldarrarekin bat etor daitezke, eta edo hartatik astan edo aldarra daitezke nola idazten dugun. Eta hau axola duen gaia da, norbaitek lehen soan ikus ez baleza ere. Bestalde luzaz izan diren generoaren gaineko arazoak bentzutuxe daudela irudi luke. Hauetan ikerketa ez da menturaz, erabakigarriena lekuetan, naturan eta eguraldi kontuetan iturri duten Ponte izenen kasuan, Amaiur euri haize versus haizea oian versus oiana. Baina izen bai tipietan eta zerranik ez deituren munduan sartzen garenean patronimikotarik aste. Galderak, laburtuko dut benzatitxo bat, galderak anitzi dira, arazoak ugaria direlako eta erantzun egoki emateko lehenik ikerketa sakona behar da. Ea non dagoen, hementxe. Galderak aniz dira, arazoak ugaria direlako eta erantzun egoki emateko lehenik ikerketa sakona behar da. Naiz eta gero, beste askotan bezala, ikerketa hutsak arazo guztiak ez dizkigun konponduko. Onomastikariak erraterako, galdera hauek egiten aldizkio bere buruari. Ze lotura egon behar du toki izen batean oinarritu deituraren eta toki izenaren beraren artean? Hots. Eta adibidez, nola arautu behar dugu Lazkano deitura? Aski da Lazkano ematea edo Lazkaoraino joan behar dugu? Eta irazoki nola euskaratzen da? Nahikoa da irazoki ematea edo baserri izenak duen afrikatua ere berreskuratu behar dugu? Hau da, iratzoki, zer agitzen da jora juriarekin, zentu grafikoak entzearekin arranjatzen da arazoa edo deituraren erroan dauden etxin izenen forma hobetsi behar dugu, xora xuria alegia, eta zenbaitek hainbestetan idazten dugun Jimeno Jurio edo Ximeno Xurio, abizenak ongi emanak daudeola, jotakin. Eta bibliografietan egileek berek ibiltzen dituzten formak begiratu behar ditugu edo euskalera egokian eman behar ditugu, galdera da, hilak diren edo bizirik dauden ikusi behar dugu edo ez, eta nola izkiriatu behar ditugu gure klasikoen deiturak. Erraterako axular zuzena da edo atxular idatzi behar genuke, eta betolatza eta kardabarezan tokian betolatza eta kardaberatz, eta hasierako bokala galdutako rekalde, rekondo, roteta, eta besterekin zer egin, eta mujika nola idatzi behar dugu. Mujika ala musika, eta erabaki hartuz gero, egilari deitura zuzenduko diogu adibidez euskeran artikuluren bat argitatu nahi badu, edo ez. Erran nahi dut, norbaitek, bizitu zen, idazten duenean, bizi izan zen zuzentzen badiogu, eta hauen gramatika zari da, euskaltzen dian beste norbaitek aditzak bizi izan berduela, erabaki duelako, naiz Mikel Estorenak, Elkanoko Lizarragak, Mendiburuk, Kardaberatzek, Iztuetak, Larrekok, Mitxelenak eta beste bizitu zen erabili duten. Eta naiz egun forma hori Nafarroan segurik ardurakoa den beste zenbaitek darabiltzaten rekondo edo jurio deiturak errekondo eta xurio bilakatuko ditugu ezinbestean galdera da. Hau da, norbaitek hola deitz idazten ez baditu lana atzera botako diogu? Maila banatako erabakiak dira hiztegikoak eta onomastikakoak edo maila berekoak? Erran moduan, eta honekin jakitzen dut, predikua, erran moduan galderak 11 dira, eta maiz arrapostu ez da agerikoa. Onomastikan aritzen garenok ongi dakigun moduan. Baina badakigu oro bat ikertzea
gauzak nola diren eta nola izan diren eta hola zergatik izan diren eta diren jakitea biziki garrantzitsua dela. Deus egin baino lehen aztertu behar dela. Eta horretarako baliabideak behar direla langileak eta denbora. Bestalde lanak ezin ditugu tarrapatak egin, aire mila demonio, bestela lehengo huts berberak errepikatuko ditugulako. Eta gure martxa ezagututa horren arriskua bada. Onaino nire hitzak, Patxirenak, galderak gehiago izan dira erantzuna baino, nolanahiko gizan, arauketan, ikerketa oinarrizkoa dela argi gelditu dela uste dut. Eta horixe zen nire xedea. Alabiz, hori nirea da, Mila esker, Pascual. Bueno, galdera asko airean, eta agian zuek ere baduzue baten bat botatzeko moduan. Erantzuna... Bai, Patxiren izenean ez, Pascualek erantzungo luke kasu honetan, edo bestela Patxi gure artean dagoenean jarraituko genuke solasean, orain irakurritakoaren inguruan. Mila esker, Pascual Rekalde, eta eskerrik beroenak nola ez Patxi Salaberriri askar eta ondo osatu zaitezela, eta laster gure hartan egon zaitezela. Honen bestez, atxeden hartzeko ordua heldu zaigu, 11:00 bueltatuko gara jardunaldiaren hurrengo atalari bide emateko. Dakizuenez, Katalunia eta Galiziako toponimiaren nondik norakoetan murgiltzearekin batera, Euskal Korpus Onomastikoaren asmo helburuak eta etorkizuneko erronkak izango ditugu hizpide. Kafea hartzeko aukera izango dugu orain, hemen alboko gelan, beraz gozatu eta gero arte. Zondeko zazpiterritan izan zian. Zure ez den testua, gainuzean, maritxua... Hemezortzi horri alde ziren, eta... Pasazidan patxik, jakurri nun. Atxo zazpiterritan egitzen hor. Bai, eta orduan nik hartu dut, eta patxik ezagutzen dute, idazteko estilo ere bai, orduan, más o menos... Ondo. Ez, soluzia da, eta, claro, gero gainera hauek nik uste nuen horrealde osoka zeudela, jarriak. Eta junda pasatzen bai. Nik horren ez duen ikusi atzuen aztenik izan. Nik PowerPointa daukat, ez baina, bueno, PowerPointa nik osoak egiten ditut, errexago da, gero eske, ez duk ez baduzu ezagutzen hori, nola den? Claro, hori gainera bakritxak, beraren estilo eta egiten modu markatzen du asko. Bueno, oso ondo. Jale, eskerrik asko. Bueno, más o menos. Bueno, y ya sigue a café. Bueno.
Bai, holan ez da? Bai. Bueno, kaixo berriro ere. Presdea zaudete hurrengo txandarako, ez da? Orain txanda potentea dugu. Ikusiko dugu, edo azalduko digute, alde batetik Katalunian egiten ari direna, edo zer egin duten, gero Galizian, eta hemen Euskal Herrian baita korpus onomastikoaz arituko da. Beraz, hasiko gara Joan Anton Rabeiarekin. Katalan filologia doktorea da, Institut d'Estudis Catalansko Onomastika bulegoko arduraduna, orain, eta Kataluniako toponimia batzordeko kidea eta Sozietat Onomastikako buru ordea. Berikirki bidea, nahiko zabala da, ez da? Baina, batez ere, linguistika historikoa eta onomastika. Zenbat testu zaharren edizioa eta ikerketa egin ditu, adibidez, Diccionari Etimológico Manual, Primers Textos de la Lengua Catalana, gero badu ere Gramatika Histórica de la Lengua Catalana, bai, alde horretatik ari da. Eta gero, adibidez gure arloan, Toponims Catalans Etimologia Pronuncia, ez dakit ondo esan dudan, ala ez. Beraz, bere hitzaldiaren izenburua da el Institut d'Estudios Catalans la Normalización Toponímica, gaztelaniaz izango da, ezta? Será en castellano. Y Cantu Ruiz, cuando quieras. En primer lugar, quería agradecer la... Lehenik eta behin eskerrak eman nahi ditut, kongresuan parte hartzeko gonbidapenagatik beti da ore bat, Euskaltzaindiarekin lankidentzan aritzea, eta gainera uste dut honek erakusten duela bi akademien artean dugun harreman ona. Eta izenburuak dion bezala, aipatuko dut edo izpide izango dut Institut d'Estudis Catalansek egindako normalizazio toponimikoaren ibilbidea. Labur-labur aipatuko ditut, normalizazio prozesua, horrekari historikoak, eta batez ere, arreta jarriko dut normalizazioaren arloan, toponimaren arloan, egin diren lanak hitz egitean. Normalizazio toponimikoa berez, ez da izen geografiko berezien azken helburua, hala ere funtsezkoa da, nahi baldin badugu toponimiaren erabilera arautu bat. Kontuan izaten badugu gainera, izen geografikoen adierazgarritasuna, balio sinbalikoa, eta nola argi eta garbi ikus dezakegun handeak eta bat gertatzen dela estatus politikorik ez duten hizkuntzen toponimian, eta benetan administrazio subiran horik ez duten hizkuntzetan, ulertu dezakegu horri esker toponimiak zer nolako garrantzia duen hizkuntza baten barruan. Askotan, ez da kontuan hartzen, toponimia, baina esan dezakegu badela alderdirik agerienekoetako bat, seinaletan argi eta garbi ikus daitekeen bezala. Seinale hauek esaten digute non gauden, eremu linguistiko desberdin batean ote gauden, hizkuntzen arteko gainjartze politiko-administratibori ote dagoen, hainbat gauza agertzen dizkigu toponimiak. Katalanaren kasuan, normalizazio toponimikoko prozesua bada Institut d'Estudis Catalansen helburu eta zereginetako bat. Institut d'Estudis Catalans bada erakunde akademiko bat, katalanaren araugintzaren ardura duena. Eta horri dagokionez, gorabehera historikoek baldintzatu egin dituzte aurrera eraman diren lanak, eta sekzio filologika eta ofizina onomastika arloaren bitartez eraman ahal izan dira aurrera akademiaren institutuaren jardunak. Gaur egun, normalizazio toponimikoan dagoen alderdirik garrantzitsuena ofizialtze prozesua da. Katalunian azken urteotan hori Komisio da Toponimia da Kataluniaren eraketarekin lotu behar dugu prozesu hori. Komisio hori, hasiera batean,
sortu egin zen 1988an nomenklator ofizial de toponime mayor de Cataluña egiteko. Geroago, egiteko gehiago hartu zituen bere gain, beste helburu batzuk, denak toponimearen normalizazioarekin lotutakoak. Eta gaur egun garrantzia eta balio handia ematen zaio. Hala ere, kontuan izan behar da, ofizialtze hori normalizazioaren parte bat bakarrik dela, eta noski abia puntu beharrezko bat dela, baina horrek ez ditu ere ez konpontzen, edo ez irten bide bat ematei, toponimiak gainditu beharreko arazoei, erabilera publiko eta sozial egoki bat lortzeari dagokionez. Aurrekari historikoak laburra aipatuko ditut, lehen esan dudan bezala, 1907an, Primer Congres Internacional de la Lengua Catalana antolatu eta urtebetera Enric Prat de la Ribak, garai hartan Bartzelonako Aldundiko presidentea zenak, Institut d'Estudis Catalans sortu zuen, 4 urte geroago, institutaren baitean sekzio filologika sortu zen. 10 urte geroago, 1921ko abenduaren 28an, sekzio filologikaren barruan, sortu zen lehenengo aldian Oficina da Toponimia y Onomastika zeritzon ura. Oficina edo bulego horrek sortu zenean 2 oinarrizko helburu zituen. Izen berezi katalanak biltzea eta aztertzea, leku izenak eta pertsona izenak. Eta sortu zenetik Josep Maria da Casacuberta izan zuen zuzendari. Hemen argazkian ikus dezakezue. Joan Coromines, askorentzat agian aurpegirik ezagunena izango dena, etzen teknikari lanetan hasi 1930 arte. Normalean, Casacuberta bestelako jakintza arloekin lotuta izaten du jendeak gogoan, antzinako testuen edizio lanetan, adibidez jendeak gogoan izaten du, baina bera izan zen benetan Corominesek onomastikan izan zuen maisua, eta hain zuzen berak abiarazi zuen Diccionario de Toponimia y Onomastika hiztegia egiteko proiektua. Proiektu hori dagoeneko bulegoa beraren sorreraren akordio horretan jasota zegoen, eta memoria bat prestatu zen eta aurkeztu zen hiztegi hori egin ahal izateko. Bulegoa sortu eta 22 egunetara aurkeztu zen. Hau da, bazeuden helburu batzuk dagoeneko eta segituan jarri zuten martxan, ia modu automatikoan. Hiztegi hau egiteko lanak bulegoan hasi ziren eta gerra zibila hasi aurretik amaitzeko aukerarik izan ez zutenez Corominesek amaitu zuen eta azkenan onomastikon Katalunia izenez ezaguna den obra horretan gauzatu zen. Lehenengo fase edo aldi horretan izen bereziak bildu zituzten, aztertu zituzten, eta gainera bulegoan normalizazio eta ofizializazio lan horretan hasi ziren, Kataluniako toponimo ezarinez noski. Lan honek emaitza bat izan zuen, eta bada, hain zuzen ere, Kataluniako udal izenen lehenengo zerrenda normalizatu ofiziala. Hemen ikus dezakezue eskuartean dudan hau, ikusten duzue txikia dela, 900 bat udalerriren izenak daudelako jasota, baina une hartan garrantzitsua izan zen. Hori baitzen normalizatutako lehenengo zerrenda ofiziala. Udalerrien izenen lehenengo zerrenda ofiziala zen. Casacuberta, Corominesek eta Fabrakek landu zuten, 3 pertsonek osatutako talde batek egin zuen, 1931an zehar, eta azkenean 33an argitaratu zuten honetxi ostean. Gerra zibilak aurrera egin ahala, Oficina de Toponimia y Onomastikaren zereginak bertan bera geratu ziren, eten egin zituzten, eta urte asko igaro behar izan ziren institutak berriro ere bere lanei ekiteko. Garai hartan, Antonin Madia y Margarit, sekzio filologikaren presidentea zenak, 80ko hamarkada hasieran berriro martxan jarri zuen, eta oraingoan izen aldatu zion, Oficina de Onomastika izena jarri zion, eta Jordi Carbonell izan zen lehenengo zuzendaria. Geroago, gaur egun arte, Josep Muran aritu da zuzendari lanetan.
Zeintzu dira normalizaziorako proiektu eta lan nagusiak? 5 ataletan banatzen dira, izendegiak alde batetik, udal inventario toponimikoak, normalizaziorako irizpideak, prestakuntza eta divulgazioa. Etimologian arreta jartzen duten toponimiaren azterlanen ikuspegi tradizionalen aurrean, gaur egun ofizina edo bulegoak egiten dituzten lanek, lehenetxe egiten dituzte izaera praktiko da aplikatua duten proiektuak eta lanak. Kataluniako toponimiaren normalizazioa helburu dutena. Kasu batzuetan, Institut de Estudis Catalansen esklusiboa dira, beste batzuetan aldiz lankidetzan egiten dira, erakunde publiko, sozietateekin, bestelako erakundeekin. Hain zuzen ere, Kataluniako toponimiaren normalizazioa maila handiagoan ezar dadin, erabili dadin eta eda dadin. Ofizina onomastikaren lana berriro martxan jartzeko arrazoi nagusietako bat izan zen, 82 eta 85 artean aurrera eraman zen proiektu bat, eta zen hain zuzen ere Generalitate Kataluniako errepideetako seinaleen berrikuspen bat. Eta horrek, gainera, abia puntu bat suposatu zuen, orduan hasi baitziren izendegi ofizial bat prestatzen. Argazkiak atera zituzten, seinaleen argazkiak, hemen ikusi ditzakezue, kasu batzuk, guardasi benez hor dago, S maiuskula dauka, batean, bestean letra txikiz agertzen da idatzita. Badaude toponimoak 5-6 modu desberdinetara idatzita agertu direnak. Beraz, lan horriekin zioten. Eta horrek, azken batean, martxan jarri zuen izendegi ofizial hori sortzeko proiektua. Kataluniako Parlamentoa Generalitatari 88an egin zion izendegi hori egiteko enkargua, eta eskatu egiten zen institutaren partaidetza. Hizkuntza politikaren legeak, urte horretan bertan onetsi izenak horixe ezartzen zuelako. Eta lege honek gainera, zera dio, Kataluniako toponimoek forma ofizial bakarra dute. Katalanez dagoena. Institut de Estudis Catalansen arau linguistikoak bete behar dituenak. Noski horretan salbuetxita dago Baldaran, Bailara, Aran ere badituztelako seinaleak. Ebazpenaren ondorioz, 1998ko ekainaren 12tik aurrera, batzorde bat sortu zen, Generalitatearekin, Institut Kartografiz de Kataluniarekin, hainbat udalerritako elkarte eta federazioekin, Konsell General d'Aran eta Ofizina Donomastikarekin. Egintzen enkarguaren helburua zen izendegi ofizial bat egitea eta arautu aurreko forma horien erabilera zuzentzea, zalantzak argitzea, hainbat toponimo nola idatzi behar ziren argitzea. Azken batean, helburua zen tresna bat izatea, jakiteko nolakoa zen toponimiarik esanguratsuenaren forma arautua. Eskalari dagokionez, bat 250.000 zen, 5.000 izen hartzen zituen barne, eta proiektuaren plangintzari ekin zitzaionean batzordeak iritzi zuen hobe zela, lan antolatzeko egingo zen lan guztia baliatzea, proiektu eta lan handiago bat egiteko, izendegi zabalago bat, osoago bat eta erabilgarrio bat izateko. Horrela, bat 50.000 eskalarekin hasi ginen, Institut Kartografiken base oinarri toponimiko hori erabiliz, hasiera batean 20.000 toponimo ezarri nahi ziren eta finkatu nahi ziren, azkenan 40.000ra heldu zen kopuru hori. Proiektuak aurrera egina ahala, argi ikusi zen batzorde iraunkor bat ezartzeko beharra zehazki jorratzeko Kataluniako toponimia erakundeen ikuspegitik. Aurrera eraman izan ziren lan guztiek argi uzten zutelako sortu zena, eta 2001ko aprilaren 2an Komisio de Toponimia de Cataluña zeritzona sortu zen. Gainera, izendegiaz gainera, beste helburu batzuk
hartu zituen bere zereginen barruan, gehienak toponimaren normalizazioarekin lotutakoak. Proiektua 2003an amaitu zen, Nomenclator Oficial de Toponimia Mayor de Cataluña onetsi eta argitaratu zenean, eta bere izenaren baitan toponimia major edo toponimia handia hitzak hartzen bazituen ere, hori ebazpenaren ondoriozkoa zelako, izenburu hori ez da zehatza. Onomastikaren esparroaren baitan, terminoen inguruan dagoen problematikaz gainera, mikrotiponimia asko zegoelako, izendegiaren amaierako korpus horretan, lehenengo asmotik haratago joan zelako lan horietan. Herrigune, heuronimo eta hidronimo garrantzitsuenak jasotzen ziren hasierako asmo horretan, baina azkenean mikrotoponimia ere sartu zen. Nomenclator ofizial horretan uztartu egin ziren ikerketa bibliografikoa, dokumentala, ofizina onomastikatek egin zena, baina baita ere landalana oso garrantzitsua izan zen. Konsortzio per a la normalizazio linguistikak lan handia egin zuen tokiko adituekin, hartzailekin, basozainekin oso ongi ezagutzen baizuten inguruko toponimia. Lan honi guztiari esker, nabarmen hobetu zen Kataluniako toponimiaren normalizazio hori. Eta berrikusketa prozesu osoan zehar 11.000 zuzenketa edo aldaketa egin ziren hasierako datu base horretan. Handitu egiten da, Nomenclator Oficial de Toponimia Mayor de Cataluña deritzon izenegia, 2005an hasi zen edapen prozesu hori edo handitzeko prozesu hori, 150.000 oinarria zuen hori normalizatzeko eta ofizializatzeko. Aldi horretan, lehenengo edizioan kontuan hartu ez ziren toponimoa, kontuan hartu ziren, eta azkenen 53.000 toponimo lortu ziren edizio horretan. Bigarren edizio egiteko mantendu egin zen metodologia berbera, hau da, bulegoko lana eta lambda lana uztartzearena. Informazio zehatzagoa lortzeko eta baita ere benetan toponimia eta Kataluniako geografia ongi ezagutzen duten pertsonen partaidetza aktiboa eta benetako bat lortzeko. Eta egin zen berrikuntza nagusietako bat edo aipagarrienetako bat izan zen herrien transkripzio fonetiko bat sartzen zela, ez dakit ikusten duzuen. Hor dago izenaz gainera transkripzio fonetikoa. Azkenik, 2 edizioak eta gero, 2015 eta 2018 bitartean eguneratu egin da Nomenclator Oficial izendegia eta 200 toponimotik gora aldatu dira. Eguneraketa hori duela gutxi onetsi du Generalitateko gobernuak, maiatzaren 28an duela oso gutxi beraz. Nomenclator Oficial izendegiaren lehenengo edizioa amaitu zenean, sekzio filologikatik abiarazi egin zen Katalunia iparraldeko izenegi toponimikoa egiteko. Lehentasun gisa aintzatetsi zen lan hori zaurgarritasun egoera handian zegoelako toponimia hori, gain jarpen bat zegoelako Frantziako toponimiaren eraginez. Izendegi hori egiteko Jean-Pierre Javiren ikerketa lanak hartu ziren oinarri gisa, bera instituteko kide da eta baita de Perpiñako Unibertsitateko irakaslea. Eta zuzen ere, inguruaren egoera politiko-administratiboa dela eta izendegi honetan, zeinetan 2000 toponimo inguru dauden, badaude ezaugarri berezi batzuk. Hala nola, toponimoaren era frantsesa sartzea, ongi identifika daitezen, eta baita ere transkripzio fonetikoa toponimo guztientzat. Askotan, katalanez idatzitako forma horrek auskera desegoki bat eragin dezakeelako frantsesaren eraginez. Argitalpenean soilik toponimorik esanguratsuenak aukeratu dira, 2000 besterik ez, garai hartan zeuden lanerako aukerengatik, baina proiektua ez da itxitzat jo, izan ere, sekzio filologikaren helburua litzateke euskarri kartografiko digital bat ere sartzea egiten den handitze lan horretan.
2016tik aurrera, nomenklator ofizial izendegiarekin gertatu zen bezala, eta Komisio de Toponimia Kataluniarekin elkarlanean, nomenklator mundial izendegia jarri zen martxan. Agian izena ez da oso ona, baina horixe bururatu zitzaigun. Helburua da institutak araututako exonimia korpus bat prestatzea eta eskura jartzea. Gaur egun uste dugu exonimoek garrantzi handia dutela, batez ere hedabideetan, eta horrexegatik jarri da martxan proiektu hau. Izendegi hau egiteko, 7.000 toponimo inguru izango dituen hau egiteko, Sekzio Filologika 2016 Komisio de Onomastika martxan jarri zuen, 7 kide zituena. Une honetan, amaitu da Europa eta Ameriketako toponimia onesteko prozesua, eta Asia eta Ozeaniako toponimia ia guztia berrikusita dago. Beraz, espero dugu 2019 amaieran amaituta egotea berrikuste lan hori. Esan bezala, normalizazioa, ofizializazioa, toponimaren kasuan lotuta daude, baina normalizazioa bada prozesu zabalago bat, aukera gehiago eskaintzen dituena. Eta horri dagokionez, bulegoan helburuetako batekin bat etorriz, sortu zenetik izan duen helburu horietako batekin bat etorriz, alegin nabarmena eginda toponimia eskala zehatzenean biltzeko. Horretarako bultzatu, aholkularitza eman da, udalerri mailako monografia onomastikoen argitalpena bultzatu da, xehetasun handiko izendegiak direlako, tokiko izendegiak. Eta inventario horiek egiteko helburu nagusietako bat, baldin bada, askotan despopulazioaren ondorioz galtzen ari diren izen horiek zaintzea, badu ere beste helburu bat, eta nahi zuzen ere toponimia normalizatzea. Horretarako tresna ezin hobea dira. Helburu horrekin 1985ean, Trebals de la Oficina de Onomastikarekin batera, Ziurana Prades eta Ramon Amigoren lanaren bilduma bat egiten hasi ziren. Ramon Amigo bada ikerlari oso garrantzitsua Kataluniako toponimiaren esparruan, bere lanari esker lan zorrotza, jarraia egin izan du eta eskola bat sortu du, egiteko modu bat. Askok jarraitu dituzte haren urratsak eta moduak, zendu zenetik ere. Bilduma honetan, 28 liburuki argitaratu dira, orain arte, beste 2 editatzeko prozesuan ari dira, eta Amigoren irizpide gero eta zehatzago hori jarraitu dira bilduma honetan. Bera, benetan lan zorrotza egin zuelako toponimiaren normalizazioaren defentsan eta zaintzan. Baina, zuzenean egin den lanaz gainera, garrantzitsua da ere udalerriek, elkarte kulturalek, partikularrek egindako inventario horiek toponimiaren normalizazioaren parte izatea, prozesu horretan parte hartzea. Eta hain zuzen ere, ofizinaren bildumatik kanpo dauden lan batzuetan ere aholkularitza lana egiten da. Azken batean, behar bezala normalizatutako toponimia divulgatzeko garrantzia dutelako. Hemen adibidez ikus dezakezue, adibide horietako bat. Lan hau, Griselda Encinesena da, Els noms del lloc de la Marina, toponimia de Sant Boi del Llobregat. Toponimaren normalizazioan funtsean aro linguistikoak aplikatzen dira, indarrekoak, geografiako izen berezietan. Baina toponimian zehaztasun eta espezifikotasun asko daude finkatzeko orduan eragina dutenak, adibidez forma dialektalak edo esan bezala izendapen bat baino gehiago dauden toponimoak egotea. Eta prozedura, behar bezala antolatutako prozedura bat ezarri izateko toponimiaren normalizazioan, badira arau linguistikoak diotenak gainditzen duten alderdi batzuk, horiek ongi antolatu behar dira, adibidez berariazko irizpideak edukitzea garrantzitsua da. Udalerriei zuzendutako kriteriz per la toponimia damit municipal argitalpena prestatu genuen, kontuan izan da gero eta ugariagoa zela toponimiaren erabilera adibidez hirigintzan, seinaleetan, kasu honetan izaera divulgatiboa du, nagusiki praktikoa, eta bere xedea da, udaletan izaten dituzten toponimiaren inguruko zalantza horiek argitzea. Beraz,
irizpide horiek egin dituenean, udalentzat alde batetik lagundu egin nahi genuen ekintza zehatz batzuk aurrera eraman zitzaten, baina baita ere bultzatu nahi genuen toponimiaren forma zehatzak erabiltzea eta normalizazio lana burutzea zentzu horretan. Beraz, nomenklator toponimi de Illes Balears egiteko orduan, adibidez, Balear Uhartetako unibertsitateak egin zuen, baina sekzio filologikako kideek parte hartu zuten ere, Joan Miralles, Cons Magilo eta Enrik Ribesek adibidez, onetxi egin zen dokumentu hori, eta bertan finkatu egiten dira izendegiaren irizpideak. Irizpide horiek ere argitaratu egin dira dokumentala sekzio filologika 5 argitalpenean. Prestakuntza ere oso lotuta dago irizpideak idazte horrekin, garrantzitsua da normalizazioa edatu ahal izateko, eta ikastaro asko antolatu dira, mintegiak, hitzaldiak, toponia erabiltzen duten arduradunei zuzendutakoak, izan daitezke administrazioetako teknikariak, erabideetako profesionalak, argitalpenetan lan egiten dutenak, jarduera horietako batzuk sesio filologikaren ekimenez eraman dira aurrera, adibidez Kurs sobre onomástica catalana, la recerca toponímica izeneko ikastaroa, aurten ere berriro egingo da, eraman zirenak. Helburua da toponimoen normalizazioan eragin bat izatea, horretarako proiektu zehatzak aurrera emanez, izendegiak eginez, inventario toponimoak eginez, baina baita ere, eta batez ere interesatzen zaiguna da, toponimoa erabiltzen duten eragile nagusiek forma arautu horiek, normalizatu horiek erabiltzea, eta ez laguntzea, okerrekoak edo desegokiak diren forma toponimiko horien iraunarazpenean. Adibidez, garrantzitsua da TV3-en guraldi zerbitzuarentzat egin diren prestakuntza saioak. Toponimea modu okerran erabiltzen bada, adibidez, eguraldiari buruz ez egiten ari ganean telebistan, bertako biztanleek sentitu dezakete, ireindu egiten dituztela, begirune falta dutela sentitu dezakete, haien herriarekiko, beraz hori ere oso garrantzitsua da. Hemen ere, ikus dezakegu, rotulazioan nola horren eragina ere jaso den. Gaizki idatzita dago, modu ofizialean, eta jendeak sentitzen du hori irain bat dela, begirune falta bat dela. Beraz, divulgazioari dagokionez eta Laster Rondori buruz arituko naizenez laburra egingo dut, prestakuntzaren helburua da toponimiaren normalizazioa laguntzea esan dudan bezala, eta horretarako toponimia garrantzitsua den proiektuetan parte hartu da. Hainbat ekimenetan adibidez, Motzan Marrels erakusketan 2006 eta 2008 bitartean, Kataluniako hainbat udalerritan barrena, jarri zuten ikasgai. El catálogo. Era una exposición. Esta exposición precisamente... Erakusketa honen helburua zen, ondare toponimikoaren garrantzia gerturatzea jendeari oroar, baina lehenengo zirriborroetan erabiltzen zuten toponimia ez zen normalizatua. Beraz, amaitzeko, ondorio batzuk. Ikusi dugunez, normalizazio toponikoa akademietatik aurrera eramaten dena izendegiak egiterekin lotzen bada ere, toponimia horrela finkatzeko, normalizazioarekin lotutako aukerak, zereginak aragodoaz, ez dira mugatzen inventario toponimikoak egitera eta ofizializatzera. Toponimo zehatzak normalizatzearen esparruan ere, kontuan izan behar da udalek inventaria sortzen dituztela eta behar bezalako aholkularitza jasotzen badute, xehetasun eskala handiarekin jaso daitezke izen geografikoak. Askotan akademiak lortu dezakaten, baina zehaztasun maila askoz handiagoa lortuz. Eta gainera, horrelako lanek sekulako eragina dute lurraldeetan. Beraz, maila horretan jarraitu egin behar dugu, seinaleen berrikuspenak gero eta garrantzitsuagoa da, azken batean eta zalantzari gabe hori delako toponimoaren gainean eraginik handienetakoa duen alderdi bat eta gerikoena gainera. Eta toponimoaren bilketa eta berrikuspenerako egiten diren lanez harago ezinbestekoa da ere normalizaziorako irizpideen edapenari arreta eskaintzea. Irizpide horiek askotan araudi linguistikoak gainditzen dituzte. Arau linguistiko horiek ez dutelako berariaz garatzen
normalizazio toponimikorako beharrezkoak diren alderdiak. Kasu honetan, irizpide espezifikoak argitaratu beharko dira, dokumentuak gai zehatzei buruz, baina baita ere ikastaroak, mintegiak, kongresoak antolatu behar izango dira toponimiaren azterketa eta erabilerarekin lotutako eragilerik nagusienek lagundu dezaten normalizazio toponimiko horretan, toponimo egokiak eta arautuak erabiliz. No se debe subestimar la significación. Azkenik ezin ditugu gutxietsi toponimia divulgatzeko eta erabilera normalizatua edatzeko ekimenak esparru zientifiko da akademiko horretatik urrunago dauden horiek. Ekimen horiek azken batean ikusgai jar dezaketelako toponimaren normalizazioa eta eragin publiko eta sozial oso balioatsua izan dezaketelako. Orain 10 minutu barkatu. Solo tenemos 10 minutos para preguntas. Galdetzeko, Anton Rabellari, Iñaki, baduzu hitza. Egunon, moltes gràcies, Joan, per la teva molt interessant. Katalanez ari da hitz egiten. Moltes gràcies per la teva molt interessant xerrada. Te quería hacer una pregunta sobre los... Galdera bat egin nahi nizun, Onomastika Institutuan egiten dituzten ikerketen inguruan. Euskararen normalizazioan, uste duzu baina pixka bat aurreratuago gaudela, exonimiari dagokionez. Duela 10-11 urte, ari gara lan horietan. de personas y de lugares extranjeros, ¿no? La pregunta es la siguiente, has mencionado Galdera hauxe da. un catálogo de los... Bat aipatu duzu, izen geografikoekin, munduko izen geografikoekin, baina baita ere pertsonen izenak. Nola esaten ditugu gaur egungo erregeak, Ingalaterrako erregeak, Lutero nola idazten dugun, pertsona izenak direnean, Euskaltzaindiako batzordean egiten dugun bezala, lan egiten duzute ere antzinateko izenetan, Partenon zete baterako gai horrek lantzen dituzu eze, honetan gure batzordean horretan ari gara lanean. Eta gustatuko litzaidake informazio pixka bat jasotzea lan hoien inguruan, eta baita ere toponimia historikoari buruz, Kartago eta bar. La parte menos trabajada en este... Zentzu honetan alderdi... edo gutxien landu den alderdia antroponimiarena da. Amaitzen dugunean nomenklator mundialaren lana egin nahi dugu antroponimia hiztegi bat. Komentatu dituzun kasuak ez dira modu sistematikoan landu lanetan. Hau da, onomastika bulegoa ere kontsultarako bulego bada. Eta funtzionatzen hasi denetik ere konsulta ugari jaso ditu. Beraz, konsulta asko daude antroponimiari buruz, baita ere toponimo zaharrei buruz, baita ere artelanen galderak egin dituzte, baina ez da proiektu batean landu. Egia da, lanen batean sistematizatu egin dela. Udaletako nomenklatorretan, udalo irizpideetan, hor badago zate handi bat ikusteko nola egokitzen diren antroponimo historiko hauek. Arloko pertsonak, kanpoko pertsonak dira, zein kasutan itzultzen dira, zein ez, zer egiten da aita santuekin edo erreginen izenekin. Beraz, lan eginda, baina ez nomenklator bat egiteko, baizik eta lan txikiagoetan, nola baita esateko. Eta defizit bat da eta ona ekarri gaitu. Hau da, orain proiektatzen ari da, proiektu eta espero dugu datorren urtean ekingo diogula. Hau da, antroponimia hiztegiari ekingo diogula. Ez dakit zerbait utzi dudan, zure galdera, ez dakit ondo erantzun ote dizudan. En el caso, perdona, de la... Barkatu, exonimiaren kasuan beti kontsultak egin dira.
baina ikusten zen gai hori garrantzitsua eta beharrezkoa zela, baina ez zegoela lan indar berezirik, eta azaldu dut 2016an aktibatu egin zela onomastika batzordea, ze une hortara arte proiektuen funtzionamendua zen, onomastika bulegoak egiten zituen 3 pertsona gara egindako guztia, 53.000 toponimoen errebisioa, eta bat, hori guztia beti eginda 3 lagunen artean. Orain nomenklator, mundu mailako nomenklatorra egiteko, batzordeak handiago izan beharko luke, langile gehiago beharko genuke eta implikazio gehiago sekzio filologikoen aldetik. Gaita ere barkatu, baina mikrofonoa hurbildu egin beharko luke edo mikrofonora hitz egin beharko luke hizlariak. Asmoa da, helburuetako bat da, toponima batzorde barruan, egiten diren lan horiek guztiak gero implementazio bat izan behar dute testu liburuetan, jakina. Eta aurten, urrengo ikasturte akademikoan, egin genuen lehenengoak, harreman zuzenago zentzuen mikrotoponimiarekin, baina hau bigarrenak harreman handia izango du komunikabideekin eta editorialekin, testu liburuekin. Haiek ez balin badute aplikatzen egindako lana, orduan ez du balio. Beraz, bilatzen ari gara lan egin nahi dugu eta erabili behar dunak eskura izan dezala. Insistitu egin nahi nuen, ez dakit argi gelditu den, normalizatzea ez da bakarrik toponimoak normalizatzea, zehazki normalizatzea baizik eta tresnak eta irizpideak eman behar dira, eta jendea prestatu behar da, zezu egin ezin dezun hori beste batzuk egin dezatela, eta ondo egin dezatela gainera. Beraz, faktore horrek normalizazioan lagundu behar du, eta ez erabilera akastun batean. Bai, Alfonso. Minutu bat. Bai, minutu bat, azkar. Bueno, gracias por tu disertación. Eskerrik asko zure parte hartzeagatik, zalantza bat gelditu zait, jakineko nuke, ea gatazkarik ote dagoen toponimoen artean. Hemen, batzuetan arazoak ditugu, modu normalizatu bat proposatzen delako, baina ez dato bat jende baten ustetan egokia den formarekin. Izan barko lukenarekin behintzat. Beraz, banderizoen arteko gatazka dago. Ez dago oso zabalduta, baina badira kasu batzuk, noizean behin sortzen direnak eta guk ere arazo berbera dugu. Gertatzen dena da, une jakin batean erabaki genuen lan egitea eta ondo egiten genuen horietan, fijatea eta ez gaizki egiten genuena. Arazoak badira noski eta batzuk min egiten digute eta batzuetan modu intransigentean jokatu behar da, ze proposatuko forma batzutan hizkuntzaren aldetik onartezina da. Nomenklatur ofizialean 53.000 toponimo daude, imperatibo legala dela medio eta interpretazio okerra egin denez legearen aldetik, Generalitateak, badira izen akatsdun batzuk araugintzaritik begiratuta. Hemen baloratu zen zertzen garrantzitsuagoa instituturen aldetik. 52.000 ondo egotea eta on gaizki egotea edo bara jaustea eta partea sartzea. Ze egin genuen, 11.000 zuzenketa egin genituen, eta gero saiatu gara 100 izen akastun horiek murrizten kasu batzuetan aurrera egin dugu. Arazoak egon badaude noski. Araugintzaren aurrekoak direnak, tradizio handia dutenak, toponimia orokorrean, eta inposatu daiteke udalerrien izenetan konplejoagoa da. Bai, legalki, badira kasuak. Gertatzen dena da, volumen hain handia duen obra bat egiten duzunean, horrek eskatzen du ere presioa ere izaten dela, hau da, normalizazioan aurrera egitea, zenbat eta normalizatuagoa egitea, gaizki egiten duten horiek detektatzea errezagoa da, eta aldatzen joatea. Baina bat ditugu gatazka batzuk noski, eta biltzar baterako ere emango luketenak edo kasu espezifikoetarako. Mila esker, Joran.
Anton. Orain Antonen txanda da. Buenos días, Anton. Esto avanza y retrocede. Vale. Muy bien. Bueno, orain Galiziara goaz, eta Anton Santamarina dugu, bai, Anton Santamarina dugu. Bueno, gure artean oso ezaguna, lan asko egin dituelako toponimian, onomastikan, eta bar. Irakaslea izan zen, bai, irakaslea izan zen, katedraduna, zenbait unibertsitatean, Granadan, Santiagon, bueno, bera Santiagon bizi da, baina San Martín de Suama, bai, Lugon, Fonsagradan jaio zen. Bueno, Real Akademia Galegako akademikoa da, eta 1988tik zenbait kargu akademiko izan ditu. Xunta de Galiziako onomastika batzordeko lehenengo idazkaria, eta gero Instituto de Lingua Galegako, hori dago Santiagoko Unibertsitatean barruan idazkaria lehenengoz, eta ondoren zuzendaria izan zen. Bere ikerbideak eta argitaraturiko lanak oso zabalak dira, baina beti dira galiziar linguistika eta etnografia arloetan mugitu da. Bai hizkuntza, bai gramatika, didaktika, lexikografia, historiografia edo etimologia. Beti ere galiziera ardatz. Hoien artean baduzu bokulario ortografiko da lingua galega, gero baduzu arauaz ere norma estandar, aldi barean atlas linguistiko proiektuko liburutako zuzendarkidea zara, oraindik uste dut nahiko liburu geratzen direla, eta, zenbait bitxikeri bat ikusi dut zure kurrikulumean, eta da Pinotxo Itzulpena egin zenuela eta sariduna. He visto me ha llamado la atención dentro de toda esta labor tan ingente que has hecho, que tradujiste el Pinotxo y encima... Deigarria iruditu zait, Pinokio itzuli zenuela, eta gainera saria eman zizutela, ez da? Zer falta bazitzaizun, hortxe. El patrimonio toponímico de Galicia, trabajos realizados y tareas pendientes para preservarlo y hacerlo disponible. Zure hitza, kankedaiz. Bueno, agradezco la invitación a participar en estas jornadas. Mil esker, jardunaldi hauetan, parte hartzen gonbidatzeagatik. Bigarren aldia da Gasteizea datorrela. Lehenengoa 1986 izan zen. Ja gutxi gara bizirik gelditzen garenak. Michelena, Karo Baroja, Bilesante, San Martín edo Goienetxe, ja ezin dira bizirik egon, arrazoi biologikoak diela medio. Beste batzuk Irigoyen, Nor edo Zierbide, bai egon zitezkeen hemen, nire garaikoak direlako, edo zirelako. Berriz ere Galiziako toponimia hitz egitera etorri naiz, baina beste ikuspegi batetik asko asko egin duelako harrezkero lehendabizi, Galiziako ondare toponimikoa hitz egingo dute eta zelan egin diren gordetzeko eta normalizatzeko. Galiziako autonomia erkidegoak 29.000 kilometro ditu gutxi gorabehera. Eta proportzionalki Espainiarekin konparatuz estatuaren azaleraren 6% hartzen du. Eta lurralde honetan harrigarria da zenbat herri izen dauden. Ikusteko ze proportzioa dagoen Espainiaren eta Galiziaren artean, hau agertzen da zifra hau autonomia erkidegoko unitate poblazionalen banaketa INEk egindakoak eta batu egiten ditu hainbat zutabeen emaitzak. Ikusten duzuen bezala, eta guztira Espainientzat 158.877 izen daude, haitatik Galiziarenak dira 75.000 gutxi gorabehera. Horrek esan nahi du Galizia Espainiaren lurralderen 1,6 duena estatuko herri erakundeen 1,2 duela. Erakunde bakana kondutan hartuz gero 100 antzekoa da. Badira mapa batzuk,
Espainiako Instituto Geografikoak eginda, eta hor ikusten dira ze proportzioak diran. Hemen herri erakunde edo entitateak aipatzen dira, karratuak dira Koruña eta Lugorenak, 10.000 dituztenak, pixka bat gutxiago Pontevedra eta gutxiago Koruña. Beraz, gauza bera Asturiasen, baina gainerako Espainian asko atzerago dago. Sakabanaketari buruz, mapa honetan ikus daiteke sakabanatze indizea zein den. Bueno, toponimia honi guztiei erantzi behartzaile eskualde izenak. Nomenklatura ofizialekoak ez direnak, mendiak, ibaiak, lurrak, mapa eta katastroetan bilduta, eta proiektu toponimikoak, geroxeago aipatuko ditudanak. Eta oraindik ere zoritxarrez jasoagabeak direnak. Leku izen ugaritasun honek atentzioa ditu zion onomastika gallegoko azterlanei, padre Aita Sarmientokin hasita. Bere onomastiko etimologiko dela lenguan gallegan, horrela dio. 6, 8 o 10 bizilagun, batzuetan 3 edo 4 elizakin bizi direnak lugar, parrokia osatzen dute. Galegoz lugar de igrexa du izena. Honi imitatuz, etxe eta auzoko talde bakoitzak osatzen dute leku bat izen desberdinarekin. Gaztelan herriska batek izen bat eta leku bat du. Baina Galiziako herriska batek 6, 10, 15, 18, 20 leku desberdin ditu izen desberdinekin. 3.000 ponte izen baino gehiago Galizian, daude Galizian. Eta horregatik Galizian 10.000 lekutxo daude beren izenekin. Galizian lugarito hoiez gainera badira leku izen ugari. Hau da, pago edo heredat gaztelan denak leku asko hartzen du. Eta Galizian txoko eta lur zati bakoitzak badu bere izen berezia. Beraz, kalkulu zur bat eginez uste du Galiziako erresuma osean 100.000 izen geografiko daudela bananduta, baina ez desberdinak. 1976an kalkulo bat egin zuen ere Filgueira Valverdek. Pentsa zuen nomenklator horretako nuklo bakoitzean. 1860an 30.000 sarrera zituen. Eta sekula 100 izenetatik jaisten ez den mikrotoponimia du. 3 milioi fitxa gutxi dira altxor lexikologikora jaisteko. Gaur egun, kalkulo zehatzagoak egin daitezke, landalan gehiago egin delako, eta batez besteko atera diteko jakiteko toponimo bakoitzekin tan zenbat kilometro daude. Baina ez diogu kasu gehiagirik egin, baina itzela da kopurua. Egia da, izen horietako asko errepekatuta daudela Aita Sarmientok esan zuen bezala. Esate baterako igrexa edo bere aldaeretako bat. Hor, 740 aldiz agertzen da nomenklatorrean. Baina Oiteiro, Castro, Souto ere antzeko. Baina igrexa eta Castro asko egon arren, ez dugu pentsatu behar, errepikatzen diren 100.000 toponimoiek, monotian ni handiz errepikatzen direlak, horietak bakarrik 100 oinarri etimologiko dituzte. Josef Maria Pil irakasleak, Galiziako toponimiaren aztertzaile handiak, 25 kontzeju galego aztertu ondorez, 3.250 bat izen eta nomenklatorraren gutxi gora bere 110-eko, aitortu zuen oso harrituta zegoela ikustean ze fisionomia desberdin izan zezaketen batak bestearekin, eta aldaera horiek aztertzen dira, edo azaltzen dira bere egoera geografikoaren aniztasuna kontutan hartuz norakoak diren herriskak. Pilen hitzen amaiera, eta Galiziako nomenklatorrean lan egiten dugunok badakigu esperientzia monotonia ez dela ezaugarri behinena. Beraz, nondik datora aberastasun toponimiko hori guztia? Argi dago fenomeno hori lotuta dagoela asentamentu finkoen lurraldearen okupazioarekin. Eta okupazio hori berri xamar da termino historikoen. Tranuak 1980 urteetan esan zuen erromatarren garaian
Konbentus lukensiseko poblazio gutxi gora bera gaurungo Galizia, 176.000 lagun bizi zirela, 15 populin banatuta, hirietan banatuta, eta nagusia Lukus zela. Kastroetan ere, mapa hau hartuta dago Apilkulieretik, eta gutxi gora bera 2.500 dira, ark kalkulatuta, aire argazkiak hartuta. Eta bilaeak, hor 15 bat dira 4. mendera arte, kanpamentuak eta meategi ustiapenen bat. Datu hauek zur hartu behar baldin badira ere, 2. eta 4. mendeen artean, ikuspegi naturalak gaindilendu egiten zen gizakiaren gain. Galiziako parte handi bat izendatu gabe zegoen, baina gogoratu behar da, gutxienez hortik datorrela hidronimo gehienak eta oronimo gehienak. Motel joan ziren gauzak aldatuz. 1000 urte aldera, Galizian oraindik landaredi itsaso bat zen eta jende bizi zen lekuak uharte gisa agertzen ziren Balinaseko relazioan gallegos del año 1000-anean. Beraz, borroka bat zegoen gizakiaren eta naturaren artean. Balinase Pompeiano izeneko herritar baten kasua aztertu zuen, Betanzosen inguruko bila bat. Eta akreditatzen duten dokumentuetan jabe gisa ikusten da nola bere jabegoa handitu egiten duela luberritutako finka berriekin. Eta haiei deitzen die Pinaria, Laureada y Rozada. Eta beste batzuk. Sabemos cuántas vilae había. Ez dakigu zenbat bilae zeuden Galizian 1000 urte inguruan, baina asko ez zeudela ematen du. Kontutan hartzen baldin baditugu 1200 toponimo aurkitzen ditugula bila elementua dutenak gehienak erdi B erdi aroan. Ze galego komun zaharrean bila jatzuen etxe zentzua baizik eta esan nahi zuen gaur esan nahi zuena, hau da etxe multzoa. Ez da fulanoren bila, baizik eta Ribadeuren bila. Kontuan euti behar da gainera, Galiziako toponimian izen asko eratortzen direla genitibotatik, non bila elementua desagertu egintzen elisioz. Esate baterako rezesen den edo rekesen den gaur egungo nomenklatorretik hartuak. Pompillanoko bila eredu hartuta. Bila edo beste elementu bat izan, fundun, kos, ager, premium, genitibo gehienak bat datoz garai horrekin. Askok dira jabearen izen germanikoak, edo izen germanikoaren moda 8. menderen ondoren etorri zen. Beraz gutxi bera garai hortakoak dira. Bilaen ondoan agertzen dira beste nukleo habitazional satelite batzuk. Balinasen dokumentazioan dira bilares delakoak. Hau da, 1064 dira Galiziako toponimia nagusian eta Romania galdutan ere agertzen dira. Gainera, 9. mendek aurrera gina beste kategoria habitazional bat agertu zen, kasal delakoa. Bere forma primitibo eta eratorrioekin 318 ere badaude. Ez dakigu oso ondo zertzen kasal delakoa, baina kasal asko agertzen dira. Eta baita ere beste arrasto bat erantzi dezakegu bilen eta kasalen ondoan. Garai hortan ere bai badugu bizitza monastikoaren garapena. Monasterioak, herrialdea birpoblatzen zutenak 78 mosteiro daude, 25 zela, 13 frade, 8 dona, 5 mogo, konbentu femeninoak, Monakus, bere genitibo pluralea mogor, monakor, musia bat ere bai, moixia, hau da, lehen esaten zen bezala. Horrek esan nahi du, erdiaroren amaieran Galizioa ja, gaur egungo Galiziaren antza handia zuela, behintzat lurraren ustiapenari dagokionez eta aberastasun toponimikoari dagokionez. Eman dezagun beste jauzi bat denboran. 1500 urtearen inguruan Galizian 70.000 bat auzoko edo etxe bizi ziren. 14. mendeko izurriteak eta matxinadak ekarri zuen biztanleria jaistea eta bila batzuk bertan berak gelditzea. Baina hurrengo 3 mendeetan biztanleria 5 aldiz biderkatu zen.
Behi aztertu dezagun beste aztertzaile bat, Pegerto Saavedra eta bere liburua Abidako itia en Galizia. 1800 inguruan Galiziak ja 1,5 milioi biztanle ditu. Ikus dezakegu zein den bilakaera hainbat kuadrotan, Bunierreka egindakoetan. Baina hazkunde hau ez dator herrisken zenbakiko proportzional batekin, gutxara bera 15. mendean zudenak dira. Horrek esan nahi du, handitu zena izan zela komatxo artean lumbre kopurua herriska bakoitzeko. Eta erdi mailako edo txikiak ziren nukleo urbano batzuk geratu zirela Saavedraren iritziz, 18. eta 19. mendeetan fundazio berrien bat ere egon zen. Baina, hala ere, ereiteko lurraren espazio handitu egin zen, eta belaunaldi jabegoak zatikatzen joan ziren. Ikusten da diapositiba honetan, goiren diapositiba honetan, baina honetan ikusten da agra honetan. Hau da, landa gune hau non jabeek finkak dituzten. Hau da, herriska bateko zati bat, ikus dezazuen ze txikiak diren jabegoak. Zaila da, jakitea, zein den hauen guztien jatorria edo zein datatakoak diren. Eta horregatik, arrazoi askogatik, izen askok egiten diote aipamena Luberriei, adibidez Anobado, Labrado, Estibada, Espedrigada, Zarrada eta bar. Zaila da jakitea zein den izen hauen antzinetasuna, ze haietako gutxi batzuk jadanik ziren Castroen eta Pompeianon garaian. Baina gehienak dira ondorengoak eta arrasto bat hori jakiteko da, horietako izen gehienak galego berriaren apelatiboarekin bat egiten dutela. 20. mendearen erdialdean eta orain ere bai gauzak alditu egin ziren errotik. 1950ko erroldan Galiziak 2,603,000 biztanle zituen, baina urte horietatik aurrera, gaur egungo garaietara hurbildu ahala, Galiziaren pisu demografikoa gero eta hiritarragoa da. Eta industria nagusitzen da nekazaritzaren gain. Agrikultura bera pasatzen da polikultibotik, bizirauteko polikultibotik espezializazioetara. Errentagarriak ez diren jabegoak gehienak bertan bera utziak izaten dira. Eta zifra hauek oso adierazgarriak dira. Eta hartuak izan dira Galiziako Institutu Estatistikoetatik. Beraz, Galiziako ustuken demografikoa oso rekurrentea da. Eta 2018ko urtarrilekoak dira albiste hau ematen zuten. Galizian 1959 poblazio nukleo bertan bera utzitakoak daude. Eta zifra gero eta handiagoa da. Eta azken urtean ugaldu eginda ia 100 herriska bertan bera utzitakotan. Beste batzu 800 batek biztanle bakarra dute. Eta 1128 bi biztanle besterik ez. Eta antzeko albisteak ematen du La Voz de Galicia egunkariak martxoan. Batez beste, Galiziako herriska bat joan den urtean biztanlerik gabe gelditu zen. Horrek ondorioz dakar aldaketa handi bat. Eta horrek eragina du herrialdearen itxura fisikoan, ze mendiak dena bere egiten du berriz ere. Zuhaitzak hazten dira bere kabuz, eta horrek eragina du toponimian. Zergatik, xehetasunak ja ez duela balio, ze gaina subjektuak ere, erabiltzen zuten subjektuak ere desagertu direlako. Ikus dezakegu bi diapositibetan, bat hau da, nire herriska, San Martín de Subar, Fonsagradan, 1856an hartutako argazki bat, hegaldi amerikar batek hartutakoak, eta lur guztiak ere indazuden, eta hau da gaur egungo itxura. Eta ikusten da denez zuhaitzez josita dagoela eta ez dela ereiteko lurri gelditzen. Orain, aipatuko dut edo landuko dut
beste alderdi bat. Nola transmititu zaigun toponimia hori? Galiziako toponimiaren ezaugarri batzuk hizkuntzarekin dute, hizkuntzaren mende daude, edo hizkuntzaren aldaeraren mende daude. Isoglosa fonetiko berberak eta arlo lexikal berberak toponimian agertzen dira. Eta baita ere, erresistentzia handiagoarekin hiztegi komunaren uniformizazioari dagokionez. Horrek esan nahi du, irman izan barko luken lekuan fontan esaten dute, eta beste batzuk irmao, eta beste batzuk fontao. Eta, bueno, diapositiba bau saltatu ingo dut. Nahiago dut beste gai batzuk sakondu. Hor daude aldaerak, egon ditezken aldaerak. Idatzizko iturria manejatzen ditugunean soilik aldaera hau biderkatu egiten da. Ze grafia gaztelako grafiaren fonema jakin batzuentzat toponimiarentzako ofizial bakarra 1998 arte galegoa da. Eta hori gertatu daiteke B fonemaren kasua V-gatik aldatzen dena. Eta, berdaz, tradizio bat oinarritu egiten da, baina ez uniformea lurralde osoarentzat. Esate bateko balina, balonga, balau, kasu askotan, batzuetan etimologiaren kontrako moduan agertzen zirenak. Adibidez, hasierako H-a ere, sarritan, grafia kontrakoekin agertzen da. Etimologiari kontrakoak direnekin. Eta badira gaita ere beste zalantza kasu batzuk eta hainbat testu ingurutako bokal atonen timbreen indefinizioak sortuta. Teleira, tileira, bileira, bileira, kasu batzuetan zaila da timbre hori berreskuratzea. Beste batzuetan errazagoa izaten da. Dena zalantza hauek hizkuntza berak eragiten du, eta hizkuntza guztietan gertatzen dira. Eta badira beste zalantza batzuk hizkuntzen kontaktuak sortuta, eta hor kasuisteka berezi bat sortzen da. Galizian kontaktu linguistikoa oso zaharra delako. Galegoa erabiltzen hasi zen eskrituretan 1200 urtetik aurrera eta 15. mendearen amaiera arte. Horrek esan nahi du lehendabizi diglosia latino-galego bat dagoela, eta gero diglosiarik gabekoa garai bat, eta gero berriro diglosia egontzela galegoaren eta gaztelaniaren artean. Harreman luze horre gaztelaniarekin ekarri zuen nomenklaterreko izen askok forma ofiziala izatea eta beste bat forma erreala. Batzuetan forma ofiziala ekarri zuen oroimenetik forma erreala desagertzea. Hau da esate baterako kasua ikus dezagun. El caso del Julianus. Julianusen kasua, nomenklaturaren revisio egin genuenean ez genuen ia aldaera galego autentikorik arkitu, xuliao edo xiliao. Beti ere dokumentazio historikora jo behar da. Sarritan aurkitzen ditugu hor forma patrimonialak. Beraz, praktikoki etzen aldatutako izenik egon nomenklaterretan, ez bada behintzat, oso bakoak zirelako, edo bat egiten zutenak gaztelaniarekin, Castroekin gertatu zen bezala. Horrek esan nahi du, izenak gardena baldin bada, gehienetan, itzuli egiten zela, naiz eta ez modu sistematikoan, hemen ikusten duzuen bezala, aurkezten dizkizuedan formeak erabilitan.
toponimoa opakoa baldin bazen, batzuetan egokitzapen fonetiko eta morfologikoak gertatzen ziren. Hau da, hiztun elebidunak ia gehienak bazekiten zehazki gramatika kontrastiboari esker. Adibidez, irige, seijera, orol, ourol, eta horrek askotan eragiten du forma hiperzuzenak egotea. Hau da, terminazio hori, galego ans hori, gaztelaniako hiru formen parekidea da, anes, anos edo anas. Eta horren ondorioz, nomenklatorrean forma ultrazuzenak agertzen dira gaztelanes, fontanes, bordanes eta meanes. Forma zuzenak erabili ordez. Batzuetan, bigarren paragrafoa saltu egingo du, batzuetan adiskide faltsuak daude. Esate baterako 1607, Santiagoko kardenal batek, Jeronimo de Loyok, Juan Rozok, jaso zuen horrela agertu zen 1970ko nomenklator arte. Hau da, adiskide faltsu bada, San Rosso batetik, zinen etimoa generosus den. Ikusten duzuen bezala. Hizkuntza normalizazioaren legeari esker, aldaketa, beharrezko aldaketa bat etorri zen. Eta orduan, adierazi zen, hori zaude markatuta zeintzuk diren deformatuak dauden motak. Eta euneko handia da. Eta hori gertatu zen, 1983 urte arte, hizkuntza normalizazioaren legea iritsi zenean, legez Galiziako toponimoak forma bakarra izango dute. Eta Galiziako Xuntari dagokio, udalerrien, lurraldeen, izen ofizialak zehaztea. Baita komunikazio bideena, herriena eta Galiziako toponimoena ere. Eta horrela sortu zen toponimia batzorde bat, nomenklator osoa errebisatu zuena. Eta horixe da, hor duzuen adibidea. 2005an aurkeztu zena, boato handiz, Fraga presidenteak ere bertan zelarik. Eta jarrai dezagun. Ez dago oraindik osatuta, nomenklatorra errebisatzen ari gara bertsio hau. Aurten argitaratuko dugu bertsio berri bat, zuzenketekin eta eranskin askorekin. 2003ko nomenklatorrak 37.000 herri zituen, 2019koak 42.500 izango ditu. Ze ezpaikaute ados estatistika institutuak pentsatzen duen artean eta guk pentsatzen dugunaren artean. Eta beste toponimia gelditzen da. Hau da, herrietan ez dena, baizik eta mendiak ukitzen dituena, bideak eta bar. Eta dentsitate nahiko handia dute. Baina, bat bost eskalan dentsitatea handia txikiagoa da. Perspektiba honen aurrean, material hori desagertzeko zorian dagoenez, aipatu ditudan gaiengatik, batzordeak Xuntari proposatu zion bilketa sistematikoa egitea 2002 urtean. Hainbat udaletxe parte hartu zuten proiektu honetan, baina gelditu egin zen 2011 urtean, diru laguntzarik ez zegoelako. Eta horri alde honetan, nomenklatorraren errebisiorako honetan ikusten da, agertzen da gutxi gora bera, nola zegoen proiektua 2011 urtean. Eskuineko mapan ikusten dira, ze udalerrik dauden osatuak eta zeintzuk duten informazio digitalizatua. Eta han izena kontsulta daitezke. Ikus dezagun. Ez, barkatu, ez nuen sartu nahi. Para que vean. Ikus dezazuen.
Bila dezagun, izena, hau da, lehen esan dudanaren aurrekoa, Sudarno. Ez, bila dezagun beste bat. Vamos a buscar por aquí. Provincia. Provincia, Lugo, Concelloa, Ribadeo. Concello, Ribadeo. Ikus dezazuen zer izan zitekeen parrokia Adibesa. Eta orain onartu bai, kitxo. Para que vean lo que podía ser... Izan daiteke, eta etena dago. Hemen ikusten da zenbat toponimo bildu diren herriska bakar baterako. Beste bilaketa bat egin daiteke. Bila dezagun, beste bilaketa bat. Toponimo biziak dira. Pontevedra, Vigo, Islas Cies, interesgarria da ikusteko, non daude, Islas Cies. Parroquia Cies. Buscar y hacemos la misma... a ver, ¿por qué no lanza aceptar? Bueno, y pasamos al otro extremo de Galicia. Pasako gara Galiziako beste muturrera, eta hau izan zen. Hurbilduko dugu pixka bat gehiago. Ikusten duzuen bezala, badira toponimo batzuk uhartetik kanpo. Ze arrantzaleek ezagutu egiten dituzte, ezagutzen dute non lan hau etenda gelditu zen, eta orain batzordeak proposatu zion xuntari tresna batzuk emateko eta proiektua aurrera eraman ahal izateko. Aplikazio informatiko bat lantzen ari dira, beraz, edozein erabiltzaile erregistratu toponimia bildu ahal izateko, bere inguruko toponimia biltzeko, edo telefono mugikor baten bitartez bidal dezakete erabiltzaileek ere web horri honetara bere inguruko toponimia. Hau da, zein tokitan dagoen eta ze koordenatu geografiko dituen. Eta horixe zen esateko nuen guztia, asko dago egiteko noski, eta ez dakigu kolaborazioazko lan honek ze emaitza emango duen. Baina Katalunian gertatzen denez bezala eta hemen gertatzen ez den bezala, ze gobernua eta akademia bat datoz Euskaltzaindiarekin eta kolaborazio jariokor bat dute. Gure herrian, Galizian, akademiak ez du erretizentziaz begiratzen du gure lana. Eta guk askoz ere baliabide gutxiago ditugu, eta horretan saiatzen gara. Bueno, pues... Muchas gracias por la exposición. Una pregunta. A pesar de la reticencia... Sí. Galdera bat. Xuntak jarrera hori eduki arren, ulertzen dut, zuek egiten duzuen normalizazio proposamen hori, bere horretan onartzen dela. Hau da, ez dago beste filtrorik normalizaziorako? Izen bakoitzaren forma zuzenari dagokionez, ez da? Tira, hori oraindik ikusteko dago batzordeatzen akademiarena.
xuntarena zen. Xuntak lotuta eduki nahi izan zuen irizpenen kontrol hori. Izen egin berrikuspenari buruzko horiek lotuta eduki nahi zituen. Eta lanak amaitu egin ziren, 2003 geroztik, eta akademiak berriro ekin egin zion lan hori. Toponimia batzorde hura desagertu egin zelako, desegin egin zen, eta orain atxeden hartzen du akademiaren lan filologiko horretan. Akademiak onartu egin zuen, ebazpen hura, xuntari bidali zion, baina xuntak oraindik ez zuen ofizial egin, ez zuen argitaratu aldizkari ofizialean, izendegi berrikusi hura. Hor dago oraindik, egin gabe. Bueno, quiero decir que también hay problemas. Baita ere esan nahi dut, lehen galdera bat egin dutelako arazoekin lotutakoa, gogoratzen duzue krimenura, gizon batek emakume bat akabatu zuen porra domeaken, intifada bat gertatu zen toponimo horren inguruan, Hiru Puebla horien aldetik. Hiru Puebla horietako alkateen aldetik dokumentuta dago, dokumentu oso berrietan ere badago, Padre Sarmientoren hartan ere badaude, Pobrado Karmina aipatzen denean, proba esaten du, horre sekulako protestak egon ziren, hiru alkateak agerraldi batean agertu ziren, eta hor sekulako arazoak gertatu ziren izan ere, alkatetako bat parlamentuko kidea zelako eta peperen gehiengo absolutua zen, hain zuzen ere alkate honen erruz. Eta alkate ark mehatxatu zuen, talde mistora igaroko zela, La Puebla probaren gatik aldatzen bagenuen. Beraz, horre arazo horiek. Baditugu bi udalerri problematiko, bata Manzaneda izena duena, ez dakit ezagutuko duzuen, Ourensen dago, eta bestea, La Cañiza izenekoa. Oso dokumentuta dago, Maceda de Tribes zela, antzinako dokumentuetan, eta La Cañiza Caniza zela. Oraindik ere hor zain gaude, ea aldaketa hori ere xundak honetxiko gote duen. Bai, toponimiak sekulako pasioak pizten ditu, ezta? Bai, zalantzari gabe. Gutxat ematen dugu, mila esker. Orain, Patxi Gale, zuretzat da. Patxi Gale dugu, Patxi Gale Bilbotarra, baina hori zen, bizi da, txasondoan, beste fresko batzuk hartzen. Irakaslea, izan zen, zenbait ikastetxetan, gizarte eta kultura antropologia gradua, lizentziatua izango zara, ez? Bai. Barka. Eta gero Garadondo bat egin zenuen, talde Nortasuna eta Gatazkak, baina toponimiari loturik. Mendizalea da, eta orduan horrek eraman zuen toponimia zalera izatera, ezta? Mendizaletasunetik toponimia zaletasunera, ez? Bizkaizko gailurren katalogoa,
horko prestatu zenuen, ez, eta aldundiak, Bizkaiko aldundiak argitaraturik bere lana da. Deikerren ere Deustoko Unibertsitateko Ikerketa Institutuan izan zen, beti toponimia lanetan. Euskaltzaindiaren onomastika batzordeko kidea dugu, ez da, lehenengo aholkulari eta gero batzordekidea. Esonomastikan ere, azpi batzordekoa eta gero aholkularia, eta Euskaltzain urgazlea 2006-tik. Orain azalduko duzu Euskaltzaindiaren Euskal Korpus Onomastikoaz, arituko zara. Eta, zenbait argitalpen dituzu, ez da, izenak bilduman, Euskaltzaindiak argiteroetako euskanaz bilduman, Aiarako toponimia, Gorrotxategi eta Mugurutzarekin, eta gero beste artikuloren bat ere metodologiaz, baduzu Fontezen, beraz, zure txanda da, Patxi, eta Euskal Onomastikaren datutegi berrituaren aurkezpena egingo duzu. Ez datutegiaren aurkezpena bihar egingo dut gaur. Orduan gaur. Euskal Korpus Onomastikoa. Asmo helburuak eta etorkizuneko erronkak, gau erronkak. Bihar zera bera, ez da? Bai. Euskal Korpus Onomastikoari normalean eko, esaten diogu jartzuna ez, eko. Eta bihar aurkeztuko duguna, gaur ere aipatuko dugu behin baino gehiago da, Euskal Onomastikaren datutegia da EODA esaten dioguna, eta nolabait atal publikoa edo internet bidez Euskaltzaindiak bere webgunean eskaintzen duen onomastikari buruzko datutegia. Nik Euskal Korpus Onomastikoa, badauka Euskal proiektu honek badauka historia luze bat. Izen hori hartu baino lehen, 1989an, lehenak aipatu duen mendi edo gailur katalogoa argitaratu ondoren, planteatu nion onomastika batzordeari, pixka bat kanpotik helduta, proposamen bat bezala dola, ideia bat bezala, toponimiari buruzko informazioa biltzeko datutegi informatiko bat egiteko aukera. Prestatu nuen pixka bat, garai hartan oraindik bide informatikoak ez dakit astapenetan zeuden gaur egun dauden bezain edatuak, eta nik access datutegi bat egitea proposatu nien, joan nintzen batzorde bilera batera, eta han orkestu nuen pixka bat beldurtuta, modu inozo samarrean egia esan behar bada, eta segituan erantzun zuten, oso ideia ona egin ezazu. Eta geratu nintzen pixkatola, baina horrelakoak izan ziren astapenak. Orduan, 2000 urtean, hasi nintzen pixkat Euskaltzaindira, ordu soltetan edo pixkat lan egiten, eta datu base edo datutegi horren eraikitze lanetan nolabait. Eta, ideia izan zen pixkat hor biltzean mota askotako toponimiarekin zerikusia duten informazio diferenteak biltzea. Pixka bat, onomastika batzordeari hartu behar dituen erabakiak edo eman behar dituen irizpenak, gomendioak eta barrak hartzen laguntzeko informazioa edukitzea, begi aurrean edukitzea eta ez ibiltzea. Askotan ailegatzen dira batzordera kontsultak, nola deitu behar dugu kale hau. Kale horren izenaren lehenengo berria guk momentu horretan daukagu, ez daukagu daturik. Datu horiek biltzeko leku bat zen datutegi hau. Hasieran, esan bezala, toponimia datutegi bat izatea zen xedea edo asmoa, baina berehala batzordea ez da, edo esen jada toponimia batzordea, onomastika batzordea baizik. Eta berehala ikusi genuen, bereziki Euskal Herrian ez dela erraza aztertzea, adibidez aztertzea deiturak toponimiarekin edo toponimiak kontutan eduki gabe. Deitura askok jatorri toponimikoa dutelako, gehienek. Gero pertsona izenak eta deiturak ere estekatuta daude, adibidez patronimikoak denak dira pertsona izen batetik eratorritako deiturak. Orduan, hori guzti hori aldi berean ikertzea edo aztertzea eta bilduta edukitzea zela interesgarria. Eta beraz, toponimia datutegi bat izatetik onomastika osoa hartzera pasatu zen egitasmoa, oraindik egitasmo mailan. Baina datutegia ere eraiki zen jada onomastikaria aitortzen zaizkion
banaketak edo banaketa disiplinarra nolabait onartuta. Hor ikusten duzu onomastika berez da izen bereziak aztertzen dituen jakintza. Halaxe dator Euskaltzaindiaren hiztegian. Eta normalean bi atal nagusi lehen ere aipatu dira, toponimia eta antroponimia bereizten dira. Eta antroponimiaren barruan daude pertsona izenak, prenoms edo ponte izenak ere deitu izan direnak, eta besteak familia izenak edo deiturak, abizenak edo dena delakoak. Funtsean edo montatu orduan antolatu edo eraiki genuen datutegi horren arkitektura edo egitura nagusia hauxe da. Ez da bakarrik datutegi horren egitura. Pixkat hemen ikusten dut batzuk toponimia edo ikerketetan jardun duzuela, hemen entzulegoaren artean dagoen jentea, hau da pixka bat jarraitzen den bidea edozein ikerketa toponimiko egin nahi denean, hau da. Toponimia, nire herriko toponimia, nire eskualdeko toponimia, nire herrialdeko edo eremu zehaz bateko toponimia, non aurki dezaket, zein dokumentutan topa dezaket aspalditik dokumentatua idatzia. Horiek dira iturri idatziak, horiek dira pixkat oinarrian daudenak, selekzio bat egin behar da, hautespen bat, eta iturri horietan zer nolako informazio onomastikoa topatzen duen, hau da, zenbat pertsona izen, edo zenbat pertsona agertzen diren aipatuak eta zenbat leku. Eta datu horiek jaso behar dira, eta horiek dira idatzizko erak edo era dokumentalak deitzen ditugunak. Komeni da data guztietako informazioak edukitzea eta kronologikoki ordenatuta ikusi aldugu urrenkera horretan toponimo batek eduki duen garapena, aldaketak eta kronograma ere pixka bat, hau da aldaketa bakoitza gutxi gora bera zein garaitan gertatu den ikustea. Beste iturri bat, batez ere toponimiari dagokiona, ez horren beste deiturak eta pertsona izenentzat, dira ahozko informatzaileak. Horretan, lehen ere aipatu dira, trabajo de campo, kanpolana egitearen kontua, joatea herrietara eta galdetzea, territorioa ongi ezagutzen duten pertsonei, eta izenak batzea, nola ahoskatzen duten, eta bat. Euskal Herrian bereziki garrantzitsua da hau euskal toponimoen erabilera zuzena ezartzeko ondoren. Adibidez nola deklinatzen dira leku izenak. Lehen aipatu da hemen zufia agertu da, uste dut Salaberriren zerean, zuiko edo zufiko agertzen zen, ergo amaierakoa hori mugatzaile bezala, mugatzaile jokaera du eta beraz desagertu edo kendu egin behar da deklinatzean. Gauza horiek, informazio horiek askotan euskal hiztunen ahotan jaso ditzakegu, baina horretarako entrebistatu egin behar dira eta haiek ematen diguten informazioa jaso. Datu horiek, bai idatziz eta bai ahoz jasotzen ditugun datu horietatik, joaten gara osatzen Euskal Deituren, Euskal Herriko pertsonen izenak eta Euskal Herriko lekuen edo kanpoko lekuen izenak. Errolda batzuk, eta horiek dira erregistroak. Erregistro nagusiak horietxek dira. Izenak, deiturak eta lekuak. Lekuen kasuan, lekuak definitzeko bi ezaugarri dira normalean nagusiak. Zer den, ibai bat den, hiri bat, mendi bat, eta bar, eta non dagoen, kokalekua albait modurik zehatzena jasotzea. Fikatzen bazarete, dozein hiztegi geografikotan begiratzen badugu sarrera bat, Aretxabaleta, hiri bat, Debagoieneko hiri bat. Nongoa, Debagoienekoa, Gipuzkoan, eta hiria. Badakigu zer den eta non dagoen horiek, bi ezaugarri horiek definitzen dute leku bat nolabait. Gero ere, badaude bestelako baliabideak ere kokaleku hori gehiago zehazteko. Azken zeretan ikusi dugu adibideren bat, geoposizioa edo koordenatuak metatu edo gordezkero, Google Earthen eta ikusi aldugu, visualizatu aldugu edozein momentutan non dagoen zehazki leku hori. Bueno, hau da beraz, ekok gaur egun duen egitura edo struktura nagusia. Hor, datuak sartu ahala, edozein lekuri buruz eskatzen bazaigu, leku honen izena nola idatzi behar dugu euskaraz. Orduan, begiratzen baldin badugu leku horren fitxan zenbat idatzizko era dokumentatuta dauden, noizkoak diren, zelako garapena izan duen, eta hoz zer bildu den, horri esker jakingo dugu edo emango diogu gaur egungo euskaran, euskara jasoan nahi baldin bada, nola idatzi behar den eta nola jokatu behar den gero deklinatzean izen horrekin.
Esan bezala, 2000 urtean hasi nintzen pixka bat toponimia datutegi ura eraikitzen eta datuak kargatzen, izan zen orduan pixka bat modu informalean Jose Luis Lizundiaren bultzada edo sustapenarekin, baina 2004 urtean jada onomastika batzordean erabaki zen horrek ja neurri handiak eta hartzen ari zela eta ofizialdu egin behar zela batzordearen inguruko egitasmo baten gisara. Eta orduan eman zitzaion 2004an Euskal Korpus Onomastikoa izena orduan bataiatu zen nolabait, eta artean Andres Inigo batzorde burua, onomastika batzordeko burua zela, berak hartu zuen zuzendaritza eta berak defenditu zuen edo aurkeztu zuen egitasmo hau Argoma izen barne jardunaldietan eta bertan onartu zen pixka bat Euskaltzaindiaren egitasmo ofizial bezala, bere zuzendaritzapean. Bera batzorde buru izan zen bitartean, 2012 urtera arte, bera izan zen zuzendari, orduan lekuko hartu zion Patxi Salaberri, Zaratiegik, eta bera izan zen bai batzorde buru eta bai zuzendari 2017 arte, eta urte horretatik aurrera Roberto González de Viñaspre hartu du bai batzorde burutza eta bai eko egitasmoaren zuzendaritza. Lanak, hau da, hor urtero garatzen diren lanak, kargatzen diren informazio berriak, erauzten diren dokumentuak eta bar, erabakitzen ditu edo ontzat ematen ditu onomastika batzordeak, eta gero hortik onomastika batzordea nolabait dela eko egitasmoaren egitekoak zehazten dituena eta onartzen dituena. Hasi bezain laster, lehenbiziko helburua izan zen datu ez hornitzea, hasieran izan zen nolabait egitura hori muntatzea datutegi edo datu base itxuraz. Access bat izan zen, baina bigarren lana izan zen datu ez hornitzea. Orain armairua eginda daukagu, apalategiak ipinita, tiraderak ondo diseinatuta informazio hori biltzeko, baina orain gauzak sartu behar dira, armairu horretan. Lehenbiziko lan potoloa edo lan masiboa izan zen Nafarroako toponimia eta mapagintza bilduma. Lan hori 82 eta 89 bitartean egin zen Nafarroan, Jimeno Jurio ikertzailearen zuzendaritzapean eta ikertzaile pila batek hartu zuen parte, lan diferenteak egiten, lan dokumentala artxibategietan, liburuetan, bibliografietan, kartografietan, ahozko lana biltzen, ahozko informazioa biltzen, entrevistak egiten eta grabatzen, eta datu horiek datu pikatzen gero edo ipintzen dokumentuetan jasotzen. Eta, lan hori eskuratu zuen Euskaltzaindiak Nafarroko gobernuak emanda, jada modu digitalean, Word euskarrian, eta horrekin osatu zen datu base bat, konbertitu ziren datuak formato berrietara, eta hortik ekora pasatu ziren datu kopuru horiek. Ikusten dugun, Nafarroa handi xamarra da, eta toponimian ere oso aberatsa, ez beharra Galizia bezain aberatsa lehen entzun duenatik, baina toponimo asko bildu ziren, eta hori izan zen lehenbiziko ekarpen mardula. Bigarren lana, izan zen Ipar Euskal Herriko IGN edo Instituto Geográfico Nacional delakoaren 1,25,000 eskalako kartografian agertzen diren errotuloak, toponimia hori. Honen jatorria izan zen IGNek berak Euskaltzaindia, erakutsi zuen, 2006an, pixka borondate bat, mapa horietan agertzen den, errotulatuta agertzen den toponimia, pixkat euskal grafiaz, behintzat toponimia txikia, euskal grafiaz idazteko borondatea. Eta horretarako, hori egin alizateko eta zuzen egiteko, Euskaltzaindiari eskatu zion, esan zezala, toponimo horien idazkera zuzena euskaraz, zein ote den. Horretarako eskuratu zion bere datutegia, eta horri biliziren, hori lehen esan bezala, lantalde handi bat aritu zen, pare bat urtez lan egiten, dokumentazio lana esen izan oso handia, baina ahozko bilketa izugarri ona egin zuten, herri pila bat toponimo jasotzen, jaso zituzten gainera datu basean eskatu ez ziren toponimo, beste toponimo asko ere, esan nahi dut lan horien ondorioz eskatzen zena, baina askoz ere datutegi handiagoa lortu zen, eta hori guztia ere gehitu genion gure datutegiari, eta kopurua handitu egin zen nabarmen.
Hirugarren lan mardula edo jasu genuena izan zen Euskal Autonomia Erkidegokoa. Kasu horretan, lehen aipatu da, nola Eusko Jaurlaritzak deikerri enkargatu zion aspaldian hiru lurraldetako toponimia ikertzea, eta egia esan egin zen lurraldeka, uste dut urrenkera izan zela lehenik Bizkaia, gero Araba eta gero Gipuzkoa, uste dut, eta gainera bi etapatan, hau da, egin zen lehenengo txanda bat, bukatu zen, eta gero birpasa bat eskatu zen, gero bigarren txanda bat. Eta ondoren ere uste dut homogeneizatze lan batzuk ere burutu zirela, eta kontua da Euskaltzaindiak jaso zuela lehenengo txanda hartako datutegia, Jaurlaritzak eman da, eta guk datu horiek ere migratu egin genituen, helburua diferentea zen, ikusi baduzu lehen Ipar Euskal Herrian adibidez, 25.000 eskalako toponimia da jaso zena, kasu honetan HPS-ek Eusko Jaurlaritzak deikerri enkargatutako lanaren helburua zen 5.000 eskalako kartografia errotulatzea, beraz toponimia dentsitatea ere handiagoa da Ipar Euskal Herrikoa baino, logikoa den bezala. Eta, guk hori guztia jaso genuen, datu asko dira, jaso zirenak, eta horrekin pixka bat nolabait osatua geneukan Euskal Herria osatzen duten 3 eremu administratiboetako nolabaiteko ez guztiz homogeneoa, dentsitate aldetik, baina toponimia bilduma eder bat edo handi bat. Ondoren, lehen esan bezala hau esen toponimia datutegi bat, baizik eta onomastika datutegia. Ergo, urrengo urratsa izan zen, pertsona izenak eta deiturak ere nolabait korpus mardul batzuk bilatu eta horiek kargatzea edo sartzea datutegian. Nik uste dut ulergarria den bezala, Euskaltzaindiak berak argitaratutako bildumak izan ziren, jaso ziren lehenbizikoak. Hor daukazu Euskal izendegia edo Ponte izendegia deitu izan dena, 2001an argitaratua, Eusko Jaurlaritzarekin batera egin zen eta badaukan olabaiteko balio legala, hau da, erregistroetara joaten denean norbera, bere semea edo alabari izena ipintzera, liburu horretan baldin badago nolabait ontzat emanda dagoela ematen da ditzera, eta beraz onartu behar omen dute. Deiturategian, antzeko zerbait gertatzen da, hori uste dut Eusko Jaurlaritzarekin eta Espainiako Justizia Ministerioarekin batera argitaratu zen, eta badauka balioa ere erregistroetarako. Hau da, norberak bere deitura ipini nahi baldin badu Euskal Grafiaz, teorian behintzat, liburu horrekin egin lezake estatuko edozein erregistrotan. Pegak egongo dira han edo hemen, baina teorian balio legala du eta beraz hor aditzera ematen diren grafia aldaketak ontzat eman behar omen dira erregistroetan. Datu horiekin hornitu genuen datu basea eta izendegian, bai deitura erregistro eta bai pertsona izen erregistroetan, kopuru horiek izan ziren abia puntuak. Hortik aurrera, urtero bestelako lan batzuk ere gehitu dira, bai helburu estrategikoak edo garrantzi puntuala eduki dutelako momentu batean, eta bai batzuetan ekarpen interesgarriak publikatu direlako eta egokia ikusi delako, beti ere onomastika batzordeak ontzat eman, eta lanak egiten joan dira. Guk lehentasun moduan, nolabait orain artean, uste dut, beti eman diogula korpus dokumentala handitzeari, da guk onomastika batzordean erabakiak hartzeko behar izaten direna dira datuak. Ez inpresioak, iritziak eta horiek ere ondo egon daitezke, baina datuak dira behar direnak. Ahal bada, garai diferentetakoak eta toponimo bakoitzaren garapena eta zerak ikusi ahal izateko moduko datuak. Eta horretarako, gehitu diren edo gehitzen ari diren, ze lan hori amaitu barik dago noski, daude Euskaltzaindiak berak argitaratzen dituen bilduma ofizialak, hor ikusten zuen onomastikon Baskonia bilduma zarra, aurten bukatuko omen da adibidez Iruin herriko liburuki guztiak, Jimeno Juriok behiala egindakoak, oso bilduma
potenteak dira, informazio askorekin, informazio dokumentala, oskoa, eta orain azkenengo urteetan ere Nafarroan berrargitaratzen ari dira lan horiek Patxi Salaberrik egindako arautze lanarekin, hau da, grafia gaur eguneko irizpideekin edo egokitua. Duan horrek bauka nire ustez balio handia gure zeretarako, eta hori bukatzen ari den lan bat da. Bukatzu ez, baina aurrera jarraitzen duen lan bat da, adibidez, Fuentes Documentales Medievales del País Vasco, Eusko Ikaskuntzako bilduman, gainera gero eta liburuki gehiago argitaratzen dira, hori amai gabea da, baina datu horiek oso importanteak dira, gainera Erdi Aroko lekukotzak ematen dizkigute, eta tradizio zaharreneko toponimoen berri ematen digute nolabait, eta baita deiturak eta pertsona izenen asuntoaz. Berdin izenak bilduma, hor ere badaude lan batzuk interesgarriak, orain hasi dira ere lehenengo monografiak, adibidez, Estaoko toponimia argitaratu da duela gutxi, eta hor ere korpus dokumental potente bat dago, eta gauza horiek ere migratzen edo apurka-apurka sartzen, ekoratzen ari gara, nolabai. Aldi berean, Euskaltzaindiak ematen dituen arauak edo luzatzen dituen irizpenak, publikatzen dituen irizpenak, edo administrazioak eskatuta, administrazioaren batek eskatuta, edo behar puntual batek ezinbestezkoa egiten duena dola, horrelakoak ere sartzen ditugu ekon, eta gainera hor, adibidez, arau baten bidez, arautu den udalerri baten izena, izen hori nahiko finkatua dago arau maila duelako. Beste batzuek irizpen maila daukate, beraz, onomastika batzordearen oniritzia dute, edo ontzat emanak dira, eta beste asko, adibidez, naiz eta bilduma, Euskaltzaindiaren bilduma ofizialetan argitaratuak izan, badute nolabait, lan horiek badute Euskaltzaindiaren bedeinkapen orokorra nolabait, baina toponimoak banan-banan ez dira ontzat hartu edo ontzat eman. Hor badaude, ekon dauden informazioek ez dute arautzen maila edo berme maila berbera. Gero ikusiko du hori importantea dela eodarako, eta noan pixka bat hori azaltzera. Euskal Korpus Onomastikoan lan horiek egitearen ondorioz eta urte guzti hauetan bildu ditugun informazioak eta datuen ondorioz, kopuruak dira hor eskerrean ikusten dituzuenak, ekokoak. Horiek dira gaur egun dauden datu kopuruak. Daude 5.000 izen inguru, 12.000 deitura, eta 256 leku izen, edo leku fitxa, nolabait esatearren. Era dokumentalak dira, gutxi barru 2 milioira helduko gara, eta ahosko lekukotzak ere ugariak dira. Esan bezala, datu horietako batzuek badute Euskaltzaindiaren oniritzia edo onikusia, ontzat emanak dira. Orain arte, Euskaltzainditik pasatu diren, ontzat emandako idatzizko forma horiek, plazaratu egin ditu Euskaltzaindiak eoda deitzen dugun zeraren bitartez. Eoda izango litzateke, eko bezala, baina iragazketa bat ipinita eta ona bakarrik irtengo dira bedeinkapen hori daukaten fitxak. Eta informazio gutxi batzuk bakarrik emango ditugu. Adibidez, deituretan emango dugu zeintzuk diren erdal grafia posibleak, bai frantsesezkoa, bai gaztelaniazkoa, baina euskaraz nola idatzi behar diren. Etxeberri, bez edo ubez gaztelaniaz, baina euskaraz grafia bakarra. Leku izenetan gauza berbera, udalerri bat begiratzen baldin badugu, udalerri hori araua da eta beraz egongo da. Eodan biztaratuko da, baina esango da, udalerria dela, zein probintziatakoa den, batzuetan koordenatuak ere agertzen dira, eta holako datu minimo batzuk nolabait. Egingo dugu aurkezpena, eoda berritu eginda nolabait, eta nabarmen hasiko dira erakutsiko diren informazioak. Bai kopuruetan, hor ikusten duzue toki izenetan eta pertsona izendegian emango direla urratsa handiak eoda berrituan, baina badaude beste berrikuntza batzuk gehiago luzatuko naiz bihar. Kontua da, leku izen asko hasiko garela erakusten, edo webgunearen bidez ikusi ahal izango dira, adibidez Nafarroako toponimo asko agertuko dira, baina ez direnak ez Euskaltzaindiaren araua,
ez da irizpen baten bidez ontzat emandako izenak. Hor agertzen diren izenak, izango dira, ikerlari baten proposamen bat, adibidez, edo ikerketa sakon baten oinarria duen proposamen bat. Baina kontsultatu egingo duenak datu basea, kontutan eduki behar duen datu bat izango da, hau, kontxo, hau ez dio Euskaltzaindiak, beste ikerlari batek esandako datu bada. Erabil daiteke, oroar ondo egongo dira, baina denetarik ere egon daiteke. Hau da dira, nolabait, ikertzeko zain dauden datuak. Badaude beste asko ez direnak plazaratuko oraindik, haien lekukotza gutxi ditugulako edo oinarri dokumental txikia. Adibidez, datu bakar bat baldin badugu dokumentala, toponimo bati buruz, ez dakit nongo herrian etxe bat egon zen, izen hau eraman zuena. Eta aipatzen da, 1700 da ez dakit ze urteko dokumentu batean. Horrekin ez dugu nahikoa ipintzeko zein den etxe horren izena, behar bada bai, baina normalean datu gutxirekin ez gara usartzen arauzko proposamen bat luzatzen. Horrekin, edo horren ondorioz, pasatu nahi azkenengo puntura, ja bisua eman diat, eta etorkizuneko erronkak. Pizka bat, lan hau ikusten duzuenez, nahiko modu, ez tekin nola esan, inozoa esan dut lehen, sortu zen, hau da, egin egizu, datutegi hori, eta egitea ez da oso zaila montatzen, pizka bat informatika jakin eskero, osatzen da datutegia, gero datuak migratzen dira eta gauzak hasten dira konplikatzen, baina ja orain hitz egiten ari gara erregistro kopuru hasi samarrez. Kontrolatzea informazio hori guztia ez dago pertsona baten esku, ez da onomastika batzordearen, hau da, ikertzaile talde txiki baten esku. Esko esaz ere datutegi handiago bat daukagu. Orduan, nik uste dut pixka bat berdefinitu egin beharko liratekela Euskal Korpus Onomastikoa egitasmoa Euskaltzaindiaren barruan. Orain arteko egitura eta lan sistema pixka bat gainditu eta lan egiteko sistema industrialago batera pasatu beharko ginatekela. Nik uste dut importantea dela hau. Langile bakar bat gauza diferente asko egiten ez da, egokia, gero emaitzak ere ez dira behar bezalakoak, ez gara heltzen gauza guztietara, eta nik uste dut lantalde egitura pasatu behar dela, pixka bat zeregin espezializatuak eta langileen edo teknikarien perfil espezializatua ere bai, miatu beharko litzateke, zeregin bakoitzerako pertsona egokia bilatuz eta produzitzen jarriz, nolabait. Modu industrialagoa aipatzen dudanean da, helburua delako plazaratu ahal izatea gero eta informazio gehiago. Horretarako ere nik uste dut interesgarria izango litzatekela Euskaltzaindi barruan ere definitzea pixka bat zein den helburu urruna. Ez dut esaten datorren urterako edo norantz ibili nahi dugun zehaztea. Nik uste dut, akademia bati onomastika lorrean eskatu alzaion produktu logikoena edo izango litzatekela hiztegi onomastiko bat, nolabait. Nik uste dut honetarako bai helburu hori eta bai lantaldea lan egiteko sistema eta produkzio sistema diseinatzeko eredu oso imitagarria edo izan daitekela Euskal hiztegiaren lantaldeak eduki duena. Bai lantaldea bera lan egiteko sisteman eta bai ibili duen edo egin duen ibilbidea. Zelako bitartekoak eduki dituen, orotariko Euskal hiztegitik orainera nola heldu den, zelako, nik uste dut gauza horietako asko estrapolableak direla nolabait onomastika lorrera eta Euskal Korpus Onomastikoaren zera funtzionamendura. Uste dut beste aurrera pausu bat, beste pausu bat dela paper euskarritik datutegi bizi edo dinamiko edo etengabe eguneratzen ari den datutegi batera pasatzea. Horrek ondorio asko ditu. Ohituta gaude, adibidez lehen pertsona izendegi agertu denean, liburu hau da. Liburu hori inprimatu egin zen, saldu zen, amaitu zen, eta bada momentu bateko isla. Ordudanik ona izen asko pasatu dira bulegotik, onartu dira, aldaketa batzuk egon dira ere gizartean
geure gain ere hartu behar ditugunak eta ondorioak eduki behar dituztenak gure zereginean, eta nik uste dut horrek isla eduki behar duela eta eskema dinamiko honetara, datutegi edo datu base bizi baten eskemara pasatu beharra dugula. Beti baina nik zerrenda bat nahi dut paperean. Zerrenda hori gaur eukiko duzu, baina bihar igual ja kendu dugu erregistro bat eta gehitu dugu beste bat, edo zuzendu dugu zerbait. Nik uste dut egokitu behar garela garai berri hauetara. Gero, beste datu interesgarri bat da, edo importantea nire ustez da, dagoen informazioari, hau da, ekon, kanpotik gauza gehiago ekarri barik ere, ekon dagoen informazioari daukan etekin potentzial guztia atera behar zaiola. Badaude, nik zurtzak deitzen ditut, era dokumental zurtz asko dago datutegi hori. Korpus dokumental bat hartzen da eta migratu egiten da, sartzen da datutegian eta hortxe dago. Baina datu horiek ze fitxatan ikus daitezke, fitxa baten bez. Datu dokumentala dago, iturri honetatik hartu duguna, baina ez dakigu ze leku, ze deitura edo ze izen ilustratzen duen. Eta horiek banan egin behar dira da. Datu dokumental hau fitxa honi dagokio. Lehen aipatu da, García de Garaio, Martín García de Garaio, topatzen dugu zera batean, nik sarrera hori, 1500 da ez dakize urtegarrenekoa, lotu behar dut Martín izenarekin, García deiturarekin, Garaio deiturarekin eta Garaio herri izenarekin. Eta ikusi behar da 4 fitxa horietan. Baina lan hori, era horietan, banan egin behar da, gauza bakoitza bere tokira bideratzen. Beste lan bat, seriotan hartu beharko genukena, eta dagoen informazioarekin aurreratzea ekarriko lukena da, sailkatze lana. Hori da, onomastika batzordeari edo onomastika ikerketa da hori. Sailkatze lana, adibidez, lematizazioa. Santiago eta Jagoba bi izen dira, baina izen berbera dira. Duan horiek ere nolabait elkartu eta izen berberaren aldaerak direnak sailkatu egin behar dira, ikertu egin behar da hori, zein puntutaraino diren baliokideak edo antzekoak, ez honek badauka nabardura bat, hau hipokoristikoa da, bestea da maila apalagaukoa, bestea da lan klasikoetan aipatzeko Petri eta Kepa ez dira gauza bera. Semeari Kepa ipintzea normala da, baina Petri ja arraro samarra, kontrara, santua ipatu nahi baldin badugu, badirudi dotoreagoa dela Petri erabiltzea eta ez Kepa. Olako gauzak ere aztertu, adierazi egin behar dira eta gomendatu behar dira behar bezala. Orduan segitu behar dugu lanekin, hau da datu gehiago sartu behar dugu datutegira, onomastika batzordearen egitekoak ere aurrera segitu behar du, arautze lana edo gomendioak edo irizpenak luzatzen segitu beharko du, eta eko da informazio horiek guztiak biltzeko, jasotzeko tresna, eta eoda da proposamen horiek gizarteratzeko tresna nolabait. Hau da, zera, gure lanarekin segituko dugu, esan hori den bezala, ekin eta jarrai. Bueno, zer, alderarik. Ondo, den argi, goizeko azkenengoa izatearen abantaiak. Ondo, Ander. Bueno, eskerrik asko, zorionak. Nire galdera, inork ez da osartzen, bani gutako dut, ea erronka datutegi horren barruan aurreikusita dagoen diaspora edo Amerikan jasotzen diren mapa desberdinetan, dokumentu desberdinetan, abizenen inguruan euskal jatorri duten kide horiek dituzten zalantzak eta argitzeko, ea hori aurreikusten da, etorkizunera begira edo erronka horien artean. Bueno, hori behar bada ez dago kit niri horren beste, horretaz mintzatzea, baina gogoan dut Euskaltzaindian egon zela behin diasporara begira, finantziazio bideak ere bilatu ziren, eta hori, pixka bat, zerbitzu bat eskaintzeko. Hau da, izango zen, eodatik beretik, nolabait,
deiturei buruzko iruzkinak garatu, deitura hau dator toki honetatik, izen bereko baserria edo dorretxea edo dena delakoa dago herri honetan eta bar, eta etimologia hau eta bestea izan daiteke horrelako iruzkintxoak erredaktatu, pentsatuta beti ere Ameriketatik etortzen diren kontsultetan. Kontsulta asko ailegatzen dira, euskaltzain dira horrelako informazioez. Igual, Argentinako biztanle batek entzun dut, bidaltzen du e-mail bat euskaltzainia, entzun dut nire deitura euskal jatorrikoa dela. Gogoratzen, reategi daukat nik deitura. Hori Mikelek ezagutuko ditu nik, baina hobeto horrelako datua, gero konturatu ginen, la reategi dela, baina norbaitek la hori artikulua zela jo zuen eta kendu. Talban reategi gelditu zen, informazio horiek ematea gauza interesgarria izango zen, batetik, hau da, euskaltzainditik horra. Kontrako norabidekoa ere inoiz planteatu da, baina ez da aurre ikusi, gauza gehiegi aurre ikusten ari gara eta gehiago jartzea plangiz. Nini joan igual, atal horretara, ez? Bai. Aurreko ondela gitxi esku hartzen eukin hauen, Buenos Aireseko provintziako trenbide zarea eratzen danean, eta hor jasotzen dira hainbat eta hainbat lekuizen. Bai. Lekuizen horien artean, bagoitzen hartzen dagoen historia hori, ez? Bertako euskarmen edo, sortutako herriak, geltokiak, eta betire gero geltokiaren inguruan sortzen ziren herrizka horiek. Ez dago lan espresuki behintzat ez dugu inoiz hori ipini edo aurre ikusitako lanen artean. Oso interesgarria izango dela dudarik ez. Gogoan dut bestalde herri monografietan egiten diren, herri monografiak egin nahi direnean, udaletxe batean planteatzen denean beka bat, eolako zera, inoiz planteatu dugula ideal metodologiko gisa, bilatzea adibidez herri horretako biztanle bat Ameriketara umetan joandakoa eta bertan bizi dena eta arekin kontaktua egin eta galdetzea bere herriko, jatorrizko herriko toponimoei buruz. Horrek emango liguke beste herri bateko toponimiaren beste estrato bat, estrato zaharrago bat. Adibidez, galdetzea Ameriketan dagoen gerra denboretan Ameriketara joandako bermeotar bati galdetzen badiozu Bermeoko izenez, seguru nago informazio txundigarriak lortuko liratekela. Baina, gauza horiek egitea da bitartekoak ez dauzkagu hemengo fuentes dokumentales eta horrelako lanak bigiratzeko. Baina, bai, benetan lan horiek interesgarriak izango ziren dudarik ere gabe. Eskerrik asko. Gehiagorik? Bihar izango duzunez nola erabili, zer badakizer, seguru zalantza asko edo galdera asko agian, ez? Izango duzu. Zalantza ez, galdera. Bueno, pues mi esker etortzeagatik, mi esker itzultzailei, teknikariei, guztiei. Orain bazkaria dugu eta kafe hartzun dugun lekuan izango da, hor da bazkaria. Gero berriro 3:00 nahi duenak hemen egongo gara, ez? Eta arratsaldean badugu Franco Finko eta gero toponimiaren normalizazioa eta bukatzeko Gasteizko toponimiaren divulgazioaz. Beraz, onegin. Hau utziko duzu, Patxi? Hau utziko duzu, Patxi? Entiendo. De todas formas, estos dos estaban muy bajitos aquí. ¿Cuáles? Son estos dos. ¿Cuáles son? Estos son los de mano y estos 4 son los de allí. Ah, vale, pues ya. Estando aquí.
Es que salía súper. Había como una caverna, así como. No. Él estaba un poco lejos de vuelta, ¿no? Sí, estaba lejos, pero yo creo que no cuando se entraban los padres era que estaban por el. Ambiente igual, ¿no? Vale. Bueno. Ánimo. Va, ei. Ei. Ei, va, ei. Ei, va. Ei, va, sí, ei. Ei, sí, va. Ei, sí, va, ei. Ei, va, sí, ei. Esto está bien. Ei.
Bai. Sí, funciona. Ahora. Ahí. Arratsaldeon, Bazkalondoko saioarekin hasiko gara. Hemen dut ezkerreko aldean Franco Finko, italiarra, Udineko Unibertsitateko Atzerriko Hizkuntza eta Literaturetako Fakultateko graduduna da glotologian. Baita Paduako Unibertsitateko Hizkuntzalaritza eta eleaniztasuneko filosofia doktorea ere. Horretaz gainera, italierazko hizkuntzalaritza eta filologia arloan unibertsitate irakasle izateko gaikuntza zientifiko eman zion Unibertsitate eta Ikerketa Ministerioak, Italiako gobernuarenak. 2004-tik 2012 bitartean, ikertzaile eta irakasle aritu zen Udineko Unibertsitateko Atzerriko Hizkuntza eta Literaturako Departamentuan eta Friuliko Kultura eta Hizkuntzak ikertzeko Departamentu arteko zentroan. 12-tik 14 bitartean, italierazko hizkuntzalaritzako irakasle izan zen Rigeko Kroaziako Unibertsitateko Ikasketa Italiarren departamentuan. Gaur egun irakasle bisitaria daan. 2014-tik hona ere irakasleak Karintiako Unibertsitate Pedagogikoak Austriako Klagenfurten duen institutuan. Bestalde, Friuliko eskualdeko hizkuntzalaritza, dialektologia eta toponimiaren gaineko zernai, monografia eta saiakera idatzi ditu. Akitzeko, Kuaderni di Toponomastika Friulana, argitalpen sortaren zuzendaria da, Friuliko elkarte filologikoak argitaratzen ditu, kuadernoiek eta gaur egun 10 ale argitaratu dira, eta beste 2 bidean dira. Itzeldiaren izenburua, gaztelaniaz, en español. Sí, en castellano. Vale, en castellano, leku izenak eta hizkuntza politikak Italiako iparrekialdiko Friuli, Venezia, Giuliko eskualdean. Zurea da hitza, 35. Bueno, sí, me di cuenta que era... Bueno, konturatu nintzen, aurkezpena ingelesez ez nuela egingo, eta horregatik eskatu, bueno, pentsatu nun, gaztelania erabiliko nuela, nahiko erdoeldua daukat, baina, bueno, egokiago iruditzen zait makro hizkuntza globalizatzailea ez erabiltzea. Eta lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet antolatzaileei eta akademiari, Euskaltzaindiari. Por la invitación y por la oportunidad. Bidapenagatik eskerrak Euskaltzaindiari eta aukera ematen didalako asko ikasteko. Gaur goizean entzun dudana, benetan impresionatu, harritu egin hau. Eta aurkeztuko ditut, ni jaio nintzen eskualdea, horrazi nintzen, horrek hasi ninen, Friuli, Venezia, Giulia, Friulia, Venezia, Giulia, eskualde autonomo administratiboa da, estatutu berezia du, 1.200.000 biztanle ditu, eta Friuliko eskualde historikoa hartzen du, Veneziako, Juliako eskualde administratiboa ere hartzen du, eta baita ere Goritziako probintziako parte bat.
eskualde hau Italiako ipar mendebaldean dago, Benetorekin mugakaidea da, eta Eslovenia du ekialdean Austria iparraldea eta hegoaldean itsaso Adriatikoa. Eta eskualdea erdian dago, eta Europako familia linguistikoen erdian dago romanikoa, germanikoa eta eslaviera. Italiera ere da, hizkuntza ofiziala. Friulera hitz egiten da, eskualdearen zaterik handienean. Mapan ikus dezakezue horiz dagoela, hori, laranja, eta salbuespen batzuekin, Trieste, eta badu beste salbuespen bat, Ordenoneko eskualdean, mendebaldean. Eta Friuliera hizkuntza ladinoa edo erroto-romanikoa da, hau da, antz handia du Suitzeko erretro-romanoarekin, eta baita ere Dolomitako eskualdearekin. Hiztun kopurua 600.000 ingurukoa da. Baina ez dago estatistika ofizialik hori adierazteko. Baina esan genezake eskualdeko biztanleen 43%ak hitz egiten duela friulera. Bada gainera komunitate linguistiko eslovenoa, eta hor ikusten dira urdineko zati horiek, hor esloveniera hitz egiten da, Esloveniako errepublikarekin mugakidea den zona horretan, eta ia Triesteko probintzia eskualde gehienetan, eta Guritziako probintzian. Udineko probintzian, iparralderago, dialekto eslovenoak hitz egiten dira Benezia izeneko eskualde batean. Hau da, Esloveniako Benezia. Eta horrek hartzen du Resiako ibarra eta Torre eta Natisone ibaien goiko haranak. Eta herrixka askok italiar izena eta esloveniar izena dute. Beraz, baita ere, komunitate esloveno-karintiar txiki badago, Balkanalen, Austria eta Esloveniako mugan. Batez ere, Malborgeto, Balbruna eta Tarbizio udalerrietan. Guztira, 61.000 eslovenieraren hiztun daude. Hau da, eskualdeko biztanleriaren 5% gutxi gora bera. Baita ere, hizkuntza germanikoa dituzten komunitateak aurkitzen ditugu, beraz alemana ere hitz egiten da. Izendapen ofiziala da, germanofonoak direla. Ez baitute aleman estandarra hitz egiten. Baizik eta tokiko dialekto aleman batzuk. Baina alemanetik oso desberdinak diren dialekto alemanak hitz egiten dituzte. Uarte linguistiko alemanak dira, azken batean. Eta hitz egiten den dialektoa kolonizazioaren ondorioa da. 13. mendetik datorrena. En la región se hablan también Eskualdean Veneziako dialekto batzuk ere hitz egiten dira, laranja kolorean daude margota batez ere Triesten, Goriziako probintzian, Benetoko eskualdearekin muga egiten duen zerrendan, aintzira inguruan eta zentro nagusi batzuetan friulerarekin batera. Ez dira dialekto italianoak zatartzen. Eslovierako friuldarrekin eta alemanekin batera. Legeei dagokienez, bada estatuko lege bat, 482, gutxiengo linguistiko historikoen babesa arautzen duena, 1989an onartu zen
estatuko lege hau, estatu italiarrak onartua, non gainera toponimiaz ere arduratzen da lege hau. Eta gutxiengoak dauden eskualdeetan onartu daitezke, edo udalerriek onartu dezakete tradizioei eta tokiko ohiturei kin bat egiten dituzten toponimoak. Ezarpenerako legean ezartzen da baliokidetza grafiko bat egon behar duela hizkuntzen artean, esate baterako seinalezapena egiteko orduan. Baina baliokidetza grafikoa ez da beti errespetatzen. Hor ikus daitekeen bezala, adibide horietan ikus daitekeen bezala pantailan dituzue batez ere udaletxek egiten dute seinalezapenetan. Badira taula batzuk, hau guztiak egin dira legea onartu ondorengo urteetan, Friuldar izena edo eslovenierako hitza txikiagoan dago idatzita, garrantzi gutxiago balu bezala, zoritxarrez, ez dago beti kontrol eraginkor bat egiten seinalezapena egiteko orduan, seinalezapen elebiduna egiteko orduan. Estatuko legeaz gainera, eskualde autonomoak ere legeak onartu ditu, eskualde mailako legeak onartu ditu alegia. Eta lehen legeek finantzaketa bideratzen zuten toponimia finantzatzeko arauak onartzen zituen. Hau da, nola bildu dokumentuak, nola bildu toponimian, nola aztertu, friuleraz egindako friuleraz zauden toponimoak, 1988an berriz, 11 bis artikuloa erantsi zen, eta artikulu honek ezartzen du toponimo ofizialen ondoan, italierako toponimo ofizialen ondoan, friulera ere erabili behar dela, egoki jotzen den leku guztietan. Artikulu hori indargabetu egin zen, eta 29/2007 eskualdeko legeak ordeztu zuten askoz ere egituratuagoa, artikulatuagoa dagoena. Baina, hori izan zen lehen aurrerapena toponimia arloan. Legealdeko esku hartze honi esker, udaletxe askok seinaleztapen elebiduna egin ahal izan zuten italieraz eta friuleraz. Baina ikusateken bezala, beste kartel batzuk erantsi dira ofizialen, azpian forma, neurri eta kolore desberdina dutenak. Baita ere toponimo friuldar hauen ortografia ere gora beratsua zen, naiz eta 15/1998ko legeak ortografia ofiziala ezarri zuen friulerarentzat. 13 eta 14 artikuluetan. Nola nahi ere, Galizian gertatu den bezala eta Katalunian gertatu den bezala, uste da Euskal Herrian ere gauza bera aipatu dela, hau da toponimomera idazten dela forma desberdinetan. Kartela egiten zuen tokiko erakundearen arabera, abiez udalerriak Bladibarri, bidatzi du azentu zirkunflejoarekin, eta eskualdiak Bildibar, eta dena batera, eta probintziak Bildibar bereizi da. Beraz, alde batetik Friuliako toponimoari balorea ematen zioten egoera batetik hasita, iristen ginen lurraldean homogeneotasun falta handi bat izatera. 2000 urtean berriz, bigarren eskualdeko lege bat onartu zen, 13. Eta lege hortan zehaztu egiten zen friuleraz edo friuleraz idatzitako toponimoak kartelaren barruan izan behar dutela hizkuntza gutxituen izena
italerako izenaren azpian, eta letra neurri berberarekin, hau da friulerako seinaleak iritsi behar dira ortografia tradizionalean. Beraz, hizkuntza behatokiaren arabera egin behar dira seinaleztapen horiek. Baina, behatokiak olf izenekoak funtzio aholku maila bakarri zituen. Azken erabakia beti udalerriaren, eskualdearen edo probintziaren arabera hartzen zen. 2005 urtean APLEF legea onartu zen, eta beti ere funtzio soilik aholku emaileak zituen. 2002 urtean Olf delakoak berriz ere friuleraren grafia ofizialaren arauak argitaratu zituen. Eta erantsi egin zuen izendapen toponimikoen zerrenda. Udalerriak, frakzioak eta hidronimo nagusiak eta modu normalizatuan. Izendapen normalizatuak ezarri zituen Olf barruan eratutako batzorde batek. Olfaren irizpideak kontutan hartu zuten argitalpen hori, edo kontutan hartu zuten argitalpen hori erreferentzia gisa erabiltzeko. Hola, 2013ko eskualde legeak eta Olfek ezarritako izendapen normalizatuten arabera, seinaleztapena homogenizatu eginda eta formato publiko hartuak etengabe erabili dira. Hemen ikusten ditugu adibide batzuk. Baina, baita ere aldaera lokalak daude tartean aurrekusiak izan ez zirenak behatokiaren barruan. Toponimo asko friulera estandarrean idatzita daude, hau da ezaugarri fonotiko eta morfologikoak kontutan hartuta, Udine inguruko hirikoak, baina badira tokiko dialekto asko ezaugarri linguistiko desberdinak dituztenak eta islatu egiten direnak toponimoetan. Beraz, zenbat kasutan, izendapen normalizatuek oposizioa aurkitu dute. Hori ere entzun dugu gaur goizean. Tokiko komunitateek manifestaldi publikoak egin dituzte, argitalpenak egunkarietan, artikuluak, eta kexatu egin dira. Hor ikusten da normalizatua, eta biarsa tokikoaren ondoan, edo lata Santxefinen, hau da, normalizazio fase honek ez ditu beti kontutan hartu tokiko aldaerak, eta baita ere tokiko komunitatearentzat toponimoak izan duen balio simboliko eta identitarioa, eta askotan izendapen hauek ikusi dituzte inposizio gisa, hau da, tokiko erabilera zuen izen bat inposatu egin dela. Beste kasu bat dira homonimiak. Beste arazo bat sortu zen, lehen izendapen normalizatuekin homonimoak ziren kasuetan. Hau da, zehaztapenik ez zegoelako homonimoetan, edo nasketa egon zitekelako herrien artean, batez ere distantziaria handiek ez zegoen beren artean adibidez Txastions di Strade eta Txastions di Muris, 8 kilometro besteik ez dituzte banatzen, baina seinaleak bakarrik Txastions gisa agertzen ziren. Eta zaila zen jakitea ze Txastions eragindoa zen. Horretarako italierako hitza irakurri bertzen. Edo Ribisen kasuan, Ribis d'Arcan eta Ribis de Sedegliano. Baina bi herriak oso gertu daude bata bestearen gandik. Baina Ribis bakarrik agertzen zen kartelean, edo Bile generikoa, Bile Vila. Friulera zesan nahi du alderdi nagusia, herriaren erdigunea alegia. Beraz, 2007 urtean, lege berri bat aldarrikatu zen, 29. legea, friulera sustatzeko, balio emateko eta zaintzeko arauak.
Hau da, Friulerako hidrominoak onartu egin ziren eskualdeko presidentearen dekretu baten bitartez. Beraz, gobernuaren erabaki bat izan zen, eskualdeko gobernuaren erabaki bat. Eta argazkian ikus daiteke Arlefen webgunea nolakoa den, Friulerarako eskualdeko agentzia, hor agertzen dira izendapen friuldar ofizialak eta adostuta daudenak tokiko erakundeekin. Hau da, udalerriak, agentziak eta eskualdeak ados jarri dira, beraz, tokiko herriaren izena ezartzeko orduan. Hemen ikusten da, pantailan ikusten dira, hainbat seinaleztapen elebidunak, 3. belaunaldikoak esan genitzake dela. Eta seinaleztapen hauek egin dira 2007tik aurrera. Hau da, neurri horretako kartelak dira eta idazketa ere maila horretakoa da, neurri horretakoa. Hemen ikusten dira, odonimoak ikusten dira, kaleen izenak, errepide izenak, errepide probintzialen izenak, eta beste seinaleztapen mota bat. Errespetatu egiten dituenak arau berriak. Lege honetan, 2007ko lege honetan, baita ere ezartzen da, tokiko erakundeek ezarri ahal izango dutela beren kontseilu hautetsien erabakiaren arabera, toponimo elebidunen erabilera egitea edo friuleraz bakarrik idatzita dauden toponimoak jartzea. Hautatuko izendapena pasako da izatera izendapen ofiziala eragin guztietarako. Hori da lege honen 5. paragrafoak esaten duena. Baina Errepublika Italiarrako auzitegi konstituzionalak 2009ko maiatzean aldarrikatu zuen 5. paragrafoa etzela konstituzionala. Beraz, tokiko komunitatek ezin dute friuleraz idatzita bakarri dagoen izendapen toponimiko bat bere gain hartu edo onartu. Eta horrek ere balio du, ez bakarrik friulerarentzat, baizik eta baita ere gutxiengo linguistiko guztientzat Italian. Ladinoekin ere gauza bera pasatzen zen, Dolomitetako ladinoekin. Duela urtebete edo, gutxi gora bera, udalerri batek izen bat hartu nahi izan zuen bakarra, toponimo bakarra onartu nahi izan zuen, eta auzitegi konstituzionalak atzera bota zuen, hau da, debekatuta dago izendapen bakarra jartzea. Italierazko izendapenak agertu behar du ere bai, friuleraren ondoan. Minoritaria, pero también que aquella italiana. Eso es un efecto de esta decisión constitucional de la... Hori, auzitegi konstituzionalaren erabakia delako. Eslovenierari dagokionez, eslovenieraren jagoletza, aplikazio arauak, Jugoslavia ohiarekin barkatu, 2001ko 10. legean, Esloveniako gutxiengo linguistikoarentzat ezarritako legean, aurre ikusita dago esloveniera erabiltzea italieraren ondoan. Bai seinaleztapenetan, buelok ofizialetan, eta kartel publiko guztietan. Baita
karteletan eta izendapen ofizialetan. Aro berberak ezartzen dira indikazio toponimikoetan eta bide seinaleztapenean. Estatuko legearen ondoren etorri zen eskualdeko legeak 2007an, 26. legearekin adierazi zuen probintzietako izendapen ofizialak eta eskualdetako izendapen ofizialak beti ere agertuko direla italierazko izendapenaren ondoan. Hori beti gertatzen da udalerrien kasuan gutxiengo eslovenoa duen udalerrietan. Eta friuleraren kasuan udalerriek erabakitzen dute hizkuntza bakarrean jarri nahi duten edo italieraz bakarrik jarriko duten. Eta horrela, seinaleztapen elebiduna italieraz eta eslovenieraz karteletan agertzen da. Baina, gainera eslovenieraren kasuan, arazo gehigarri bat dago, Resiako udalerriarekin. Erresia aran bada, ibar bada, non hizkuntza eslabo bat hitz egiten duen komunitate bat bizi den. Ez da dialekto bat hain zuzen ere, aldaera eslabo bada eta komunitate hori han bizi da. Eta bizi da arrazoi historiko, sozial eta kulturalak direla medio. Baina ez dute bere burua eslovenotzat jotzen. Hau da, erresiera, hizkuntza autonomo gisa, aitortzen du legeak, baina eslovenierako dialekto gisa. Arbulloa edo atzera botatzea ortografian gertatzen da. Baita ere Resiako toponimoen normalizazioa egin behar denean. 1985 Resiako ortografia estandarrekin egin ziren kartelak, hau da Baduako irakasle den Stenwick irakasleak ezarrita, eslovenieraren antzekoa den ortografia, hau da azentuekin. Baina Z-aren kasuan Z hauskatzen da solbitza, baina gero Z-a kendu eginda eta Z erantzi da espraiarekin. Eta alkateak eta udaletxeak, gaur egungo udaletxeak, aldatu egin dituzte kartelak eta ortografia italianagoa jarri dute, rabantza baina dieresiekin. Ikusteko bokala luzatu egiten dela, rabantza, baina ez du, zetak du esloveniera dagoelako. Edo ze pipa goiko grafia horrekin, ez dakit nola esaten den gaztelaniaz, dieresi ez. Se bien le lenguas eslavas. Hizkuntza eslabotan agertzen dena. Eta askotan ikusten ditugu espraikin zuzendutako seinaleak, eta baita ere italiera ere zentzuratu egiten dela espraien bitartez, edo esloveniera ere bai. Eta hemen agertzen dira argazki batzuk, nola egin diren, nefastaliak. I'm forced to be Eslovenian, behartu egiten haute esloveniera izatea, hizkuntzaren bitartez eta ez Erresiakoa. Hori gertatu zen, manifestali hau, duela urte batzuk egin zen. Gero, 2009ko legea iritsi zen, non artikulu bat arkitu zen, Friuli, Venezia, Juliako hizkuntza alemanen gutxiengorako tutela egiteko, hizkuntzaren jagoletza egiteko. Alemana,
baina ez aleman estandarrarekin, hau da, bide seinaleztapena egin diteke italieraz eta alemanez, baina beti ere alemanak egon behar, beti bat etorri behar du bide zirkulazioarekin. Baina eskualdeko batzordeak erabaki behar du izendapen ofiziala egiteko orduan. Eta beste auzi batzuk, Alemaneko beste auzi batzuk eskualdeko presidenteak ebatzi zituen azkenean. Baina toponimo alemanak ez dira aleman estandarretek hartuak. Soga, Mendizerra hortan ebakitzen da egurra, bai. Ez da sega aleman estandarra, baizik eta soga edo Heizberg, Kreuzberg, hau da, bideak gurutzatzen diren tokia. Edo bideak banantzen diren tokian. Mitterrand Poche. Edo Poche da Pache, aleman estandarrean, baina idazten da esaten duten bezala, oskatzen duten moduan. Eta zapada Ploden, Pladen izan beharrean. Edo Sorginen, Heisenkenbile, nicht. Ez da, ez Hexenkrufel, aleman estandarrean. E finalmente los dialectos veneto. Azkenik dialekto benetoak edo veneziako dialektoak. Ez dira gutxiengotzat hartzen, hizkuntza gutxiengotzat hartzen, italieraren dialektotzat hartzen dira dialekto italo-romanokoak. Beraz, badute legeria, ez gutxiengo gisa, baizik eta toponimian aurkitzen dira proiektu kultural bat balitz bezala toponimoak biltzeko orduan. Baina kartelak ere baimenduta daude benetoko dialektoan. Eta, esate baterako, Marano lagunare, Maran Beneto dialektoa duen komunitate bada. Eta odonimoak Borgo de Fuera, ere idatzita daude tokiko dialektoan. Zenbat denbora gelditzen zait? Puesto que in Friuli, Venezia, Julian oso ohikoa da, gune eleanitzak izatea. Eta horregatik, seinaleztapen 3 eleduna ere aurkitu daiteke, 3 izen aurkitu daitezke kartelean, hemen pantailan ikusten diren bezala. Kartel hauek italieraz, friuleraz eta eslovenieraz idatzita daude. Edo italiera, friulera eta alemanez ere. Baina probintziako errepide hauetan esloveniera ez estandarra duten kartelak dituzte, baina tokiko aldaeran idatzitako karteletan, eta baita ere alemana Pek van der Lunte Beck errepidea, eta Ponteba, Pontebe, Pontafel Balkanalen, eta edo Fela Flüsse, hori da Fela ibaia, eta hemen dugu Goriziako probintzian. Bai, hemen ere Cabe del Predile toponimoa eta kartel hau Kanale Ibarrean 4 hizkuntzetan idatzia, 4 hizkuntzetan. Italera, friulera, alemana eta esloveniera biltzen dira kartel honetan, eta beste kartel batzuk ere
ikusten dira 4 hizkuntzatan idatzita. Hala ere, seinaliztapen hau ez dator bat italierako zirkulazio seinaliztapenarekin. Italierako zirkulazio legeak esaten du 2 hizkuntza bainago ezin direla agertu, italiera eta beste hizkuntza bat. Baina zirkulazio kodearen arauak jagoletza legea baino lehenago egin da dago, baina ez dute kontun hartzen friulera hitz egiten den eskualdeko erabilera. Azpimarratu beharra dago, normalean lege hauen jagoletza egitea bereziki hizkuntza elebidunean areagotu egin duela hizkuntza hauen estatus soziolinguistikoa, batez ere friulerarena. Bide seinaleztapena eskualdeari, probintziari eta hemendiko komunitatei dagokie, beti ere beren eskumen arloen arabera. Oraingoz ez dute seinaleztapen elebidunik erakunde gain eskualdekoetan, autopistetan eta trenbidetan esate baterako. Hala ere, kontrako erantzunak ere egon dira seinaleztapen elebidunaren aurrean. Non kartelek izen friuldarrekin adierazten dituzten friulera hitz egiten ez den eguneko toki batzuetan, esate baterako Grado, Venezia eta Trieste. Eta hor ikusi da friultasuna inposatu egin dela beste tradizio lingustiko bat duten komunitatetan, batez ere Benetoko gunean. Hau da, estatus garaiagoa zuen bere garaian, baina baita orain ere. Ondorioz esan genezake, konparatzen baldin bat dugu, beste herrialde Europar batzuetan egin den hizkuntza plangintzarekin, Katalunian, Galesen, Belgikan, Frisian, Euskal Herrian, friulin ezarri dena ez da egia esan egokia izan. Falta dira nomenklatorrak, falta dira proiektuak toponimia biltzeko, toponimia txikia biltzeko, modu sistematikoan egiteko gainera, udalerri guztien izenak. Eta esaten dudan bezala modu sistematikoan. Baina udalerri bakoitzak egiten du berak erabakitzen duna. Eta ez dago diseinu orokorrik lan hori egiteko. Hala ere, 492 legeak lagundu dezake hizkuntzaren beherakada oztopatzen, gutxitzen, baina ez da nahikoa friuleraren mantentzea bermatzeko eta baita beste eskualdeko aldaera batzuk mantentzeko ere, toponimia ere tarteko. Eta honekin bukatzen dut eta eskerrik asko zuen arretagatik. Eta hizkuntza guztietan agertzen da hemen. Eskualdeko eta, hemengo hizkuntza guztietan. Bai, ongi egin duzu, denbora bete duzu, tempo. O sea, muy bien, 35 minutos. Está muy bien. Austríaco, alemán, aquí se dice, sí, alemán. Nosotros... Bai, hemen esaten dugu alemanek horrela betetzen dutela denbora. Gu ere batzuten bagaren horrelakoak ere. Bueno, Franco, muy instructivo. Una pregunta, los nombres de las... Bai, asko ikasi du galdera bat. Kalen bideen izenei dagokienez. Administrazioek onartzen dute friulera soilik egotea edo bi hizkuntzetan jarri behar dira. Badago friuleraz bakarrik jartzen dutena, zer gertatzen da kalei izenekin? Hauxe gertatzen da. Udalerri bakoitzak erabili dezake toponimia odonimia nahi duen hizkuntzan.
baita ere 2 hizkuntzatan, 3 hizkuntzatan, baina odonimo bakarra, izen bakarra da ofiziala, arrazoi praktikoak direla eta. Kaleen izenen zerrendak forma bakarrean daude. Egon daitezke italieraz, friuleraz, eslovenieraz, baina izen bakarra da ofiziala. Adibidez, Doberdop udalerrian, kale askok idazleren baten izena dute, Esloveniako idazleren baten izena. Zesta Presiera adibidez, edo Presierna Matxesta, Presier poetaren kalea izango litzatekena. Presierno bat zesta bakarrik da forma ofiziala, baina bia edo kalea ere idatzita dagoela, Presiren ere bai, dagokion idazkerarekin. Eta hori gertatzen da ere, hainbat herri friuliarretan, toponimo asko tradizionalak dira, eta bazeuden udalerrien kanpoaldeetan ere, eta ofizializazio bat egon zen, baina izena bazegoen adibidez Kordekretis. Aldapako etxea, ezta? Adibidez, edo mendiko etxea esan nahiko lukeena. Badaude beste izen batzuk adibidez Via Garibaldi, Piazza Italia, edo horrelakoak. Ere, gauza bera, forma bakarrean jarri behar dira, horrexegatik ia beti italieraz jartzen dira. Via Garibaldi, ez delako ere zain Via Garibaldiren hain desberdina. Udalerri askotan, hala ere, izen tradizionalak hartu dituzte, eta ofizialen azpian jartzen dituzte ere txartel hori. Beraz, badago forma ofiziala, batez ere italieraz, baina baita ere friuleraz, eslovenieraz, eta badaude ere modu ez ofizialak erabiltzen direnak komunitatean. Mikrotoponimoak dira, azken batean. Eta horiek ere badaude, baina egia esan udalerri bakoitzean bere ideia dute, eta alkate edo udal bakoitzak bere ikuspegia du gai honen inguruan. Horrera bakitzen dute, aplikatzen duten, ez duten aplikatzen, oso egoera desberdinak ikusten dira. Si tienes curiosidad sobre el origen. Bai, jakimina baldin baduzue, toponimoen inguruan, badaude toponimo erromanikoak, baina baita ere eslaviarrak. Eta askotan itzulpenak dira, ere bai. Ponte San Quirinoren kasuan adibidez, Puint, Most, Ponte esan nahi duena, baina bertako eslovenieraz. Most da estanderra, Most bada bertakoa. Eta hori erabili dute, udalerri zehatz horretan, ez da? San Pietro de Natigione, San Peri de Natigione, horrere 2 hizkuntzatan jartzen dituzte. Arratsaldeon. Me gustaría saber, en la zona que has hablado...
jakin nahiko nuke, aipatu duzun hizkuntza, eremu horretan badagoela beste hizkuntza bat benetoa, askotan ulertzen da italieraren dialekto bat dela, baina aurretik ere existitzen zen. Eta jakin nahiko nuke zer funtzio betetzen duen hizkuntza gutxitu batzuek beste jatorri bat dutenean, agian hau bada estandarraren funtzioa betetzen duena, edo Florentinotik datorren horrek lekua kentzen dio Beneto aldagai horri. Ez bere izen dira, badago italiera estandarra, badago Friuliko eskualdekoa, bere ezaugarri propioekin, badaude ere beste aldagai Beneto batzuk, oso desberdinak direnak, mendebaldekoekin alderatuta. Iraganean, gertatu zena izan zen, dialekto hori Benetoa zela italieraren jatorri bakarra edo iturri bakarra biztanleentzat. Ez zeuden irratia, zinema, horrelako baliabiderik ez zegoen. Beraz, italiera irakasten zena, eskoletan benetan Benetoa zela. Italiera bizi hori ez zegoelako existitzen, orduan irratiarekin, zinemarekin, edabide horiekin guztiekin, bai entzun dutela modu bizi batean italiera. Gaur egun beraz badugu italiera estandarra, eskualdeko italiera, desberdina dena, eta sustratua friulera, esloveniera edo benetoa izan daitezke, hainbat forma dituzte. Triestera baldin bazoaz, kafe bat hartzea, jakin behar duzu kaputxinoa ez dela Udineko kaputxinoa, kafe latea baizik. Makiatoa, adibidez, bada horrelako esne kopurua eta kafe pixkatxo bat. Nero bat, bada ebaki bat, Triesten, Udinen, ardo beltze basotxoa da. Hori italieraz gertatzen da, italiera ez estandarrean. Egoera etengabean ari da aldatzen, bilakatzen. Legeak, araudiak sartu egiten dira ere eta aldagai horiek sartu egiten dira ikastetxeetan. Eta horrek aberastu egiten du. Balioa ematen dio eta baita ere agerian jartzen du eskualdean dugun aberastasun hori, eleaniztasun hori. Baditugu komunitatea anitza, gainera Ganako jendea, Senegaleko jendea eta haiek ere haien hizkuntzak dituzte, haien agregazio moduak dituzte, haien lehiaketak, Wolofa ere hor dago, Wolof ikastaroak ere badaude, eta tira, paisaia linguistikoa oso anitza da. Beste galderarik ez bada, azkena. Bueno, no me quiere levantarse. La última pregunta es en lo que es ahora el AR. Azkeneko galdera ARLF hori denean, horrekin lotuta galdera, udal batek bere izenak friulera estandarrean jarri nahi baditu, badago erakunderen bat, harengana jotzeko, edo alduen bezala egin beharko du, edo nola funtzionatzen du horrek. Bai, teorian, onetxi egin behar du ARLF-ak, baina
normalean edo ia beti finantzaketa behar izaten da. Eskualdearen finantzaketa bat behar izaten da, ez da? Onespen hori lortzeko. Eta egia da, hala ere, ez direla beti onespen eskari horiek egiten. Eta badaude kasu batzuk, adibidez duela 20 urtekoak, friuleraz idatzitako txartela daudela letra txikagoarekin, eslovenieraz ere letra txikagoarekin idatzita, eta horrela dago, ez dutelako galdetu, ez dutelako galdera ofizialik egin. Bai, hori horrela dago, bai. Teorian bai egin behar da, baina ez da beti egiten. Ongi da, esker mila, Franco, grazie. Eta hurrengo arte. Hasi egingora, gaurko arratsaldeko bigarren saioa eta jardunaldeko gaurko azken aurrekoa. Saioaren ostean atzeden bat daukagu, baina nonbait kaferik ez dago, orduan hori esan didate esateko. Lehenengo eta arrastiondan hori, eskerrik asko mahai ingurura gerturatu zareten guztioi eta bataz ere eta bereziki mahaikide ditugun 3 hizlariei, Araceli Díaz de Lezana, Aingeru Mikeo eta Matxin Baso, eta pur bat aurkeztu egingo ditut, zertan hasi aurretik.
eta gero eurek hartuko dute hitza, 15-20 minutoko tartea izango dute, euren erakundetako berri emateko, beti ere toponimiaren normalizazioaren begietatik, eta ondoren tarte bat ere egongo da galderetarako. Arrazeli Diaz de Lezana, hizkuntza plangintzako arduraduna da, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikako sailburuordetzako euskara sustatzeko zuzendaritzan. Berak izango du lehenengo hitza, gero Matxinek hartuko du. Matin bera ere euskara teknikaria da, eta hainbat urte zibil izan da euskara teknikari bezala, Garazi Baigorri, Oldi Ostibarre eta Amikuseko herri elkargoetan. Eta gaurko sari da Urruñan ari da, apur bat Euskal Elkargoaren Euskara Zerbitzuan, eta bere egitekoen artean, asko ditu, baina egitekoen artean, leku izenei lotutako eskabideak eta bideratzea da. Eta azkenik, aingeru mikro, Nafarroko gobernuko Euskara teknikaria da, eta urte luze saritu izan da, apur bat, administrazioko langileen euskalduntze plangintzan. Baina azken hamarkadan burubelarri ari da Nafarroako toponimiaren kudeaketan. Eta horretan ari da. Eta azkenean beraz mai inguru honetara ekarri nahi izan ditugu hiru lurralde, hiru errealitate soziopolitiko ezberdin, eta eskatu diegu apur bat beti ere toponimiaren normalizazioaren begietatik aztertzea euren lurraldeko sinkronia eta diakronia baten laburpen bat egitea. Ez da erraza 15-20 minutotan hori guztia trinkotzea, baina uste dut alegina egin dutela eta ongi egingo dutela. Ni zildu egingo naiz, baina gauzatxo bat, ohar bat egin nahi dut, eta da horrelakoetan maiengurura etortzen denak izaten ditu aurre iritzi, aurre uste eta sortzen zaizkio zalantza eta duda batzuk. Ez da, orduan, horiek apuntatu mesedez, bakotxak hartuko txanda eta azkenan izango da momentua horiek ere galdetzeko. Beste barik, Arrazeli. Eskerrik asko, Asier. Arratsaldeon guztioi, eta Asierrak ja egin du sarrera eta kokatu du gure aurkezpenaren gaia. Nik kontatuko dizuet labur, ez dago denbora askorik, orduan labur, zein izan den hizkuntza politikarako sailburuordetzaren lana, Eusko Jaurlaritzaren lana, hasieran etzan izan hizkuntza politikarako sailburuordetza, ez beste sail batzuk egon ziren, eta azkenengo 25 urteotako lana, laburtuko dizuet, eta nik esango nuke bi fase egon direla, ez da? Lehenengo fase batean, orain urte asko egiten genituen lanak, ahal izan genuen moduan, ez da? Eta gero azkenengo urteotan, GIS, ez da? Informazio geografikoaren sistemak erabiltzen hasi gara, eta orduan toponimiak, orain gaur egun badu beste esanahi bat, ez da? Ez dira bakarrik leku izenak, orain ja kartografian ikusten ditugu toponimoak, eta, kontatuko dizuet, 1986an hasi ginela, Jaurlaritzan, toponimia lanak, toponimoak biltzen eta arautze lanak egiten, ez da? Toponimoak biltzeaz gain, gero arautu behar zan, zein zan forma normalizatua. Hori euskaltzaindiarekin batera egin izan dugun lana izan da beti, eta izango da. Orduan, bat 5.000 eskalan, eta eskala horretan toponimo asko sartzen da, ez da? Hasiera batean, Eusko Jaurlaritzako lurralde antolamendua eta garraio saila hasi izan lan hauetan, jakina, sail horretan kartografia egiten da, mapak egiten dira, eta toponimiaren beharra zeukaten. Eta orduan hor hitzarmena egin zuten Deustuko Unibertsitateko Edeiker Institutuarekin. Gero, lehendakaritza, sartu zen, lehendakaritzaren idazkaritza,
esan behar dugu, hizkuntza politikarako, garai hartan, bazan hizkuntza politikarako idazkaritza nagusia, eta lehendakaritzan zegoen, gaur egun hizkuntza politikarako sailburuordetza kultura eta hizkuntza politikako sailburuordetza zaila da. Eta orduan, 1993 bitartean, hitzarmena egin zuen Jaurlaritzako lehendakaritzaren idazkaritzak, Arabako Foru Aldundiarekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin toponimia bilketarekin jarraitzeko. Eta orduan, Deustuko Unibertsitateko Institutuak egin zuen lan hori, eta orduan horraz iziren, osatu zen datu base bat EAEko, Euskal Autonomia Erkidegoko toponimiarekin. Lehenen, hizkuntza arauak berrikusi ziren, barraztertu ziren, eta jakina aplikatu ziren garai hartan. Eta lan hartan elkarrekin ibili ziren Euskaltzaindia eta hizkuntza politikarako sailburuordetza. Baina gero, esan nahi dut, denbora aurrera, eta beti bezala, lanak berrikusi behar dira, berraztertu behar dira, eta kontuatu ginen, geneuzkan datuak osatu behar genituen, zuzendu behar genituen, eta abar. Beraz, 2003an Bizkaia berrikusi genuen, berraztertu genuen, berriro bilketa lana eginda eta arautze lan berria egiten. Gero, Araba berrikusi genuen 2005an eta Gipuzkoa 2007an. Eta hor bukatu zan, bukatu zan, garai hartan, bilketa lana eta fase bat esango genuk, ezta? Datu basea osatu genuen, eta horretarako zer egin genuen, zerako lanak egin genituen? Ahozko bilketa egin zan, gero dokumentu idatzien eta kartografikoen ustuketa egin zan, eta normalizazio geografikoa egin zan, ezta? Toponimo bakoitzari kokapena jarri zitzaion, eta entitate geografiko bat esleitu, ezta? Kasu bakoitzean, esan behar genuen, toponimo bakoitza zer zan, ez? Mendia, Erreka, Muinoa, entitate bat izan behar zuen. Eta gero arautze lana, ez? Etengabe, irizpideak berrikusten, eta gero prestatu genituen euskarazko eta gaztelaniazko bertsioak, ez? Bereziki, garai hartan, IGN-etik, Instituto Geografiko Nazionaletik, horrela eskatzen zuterako, ezta? Bereziki, beraiek gaztelaniazko bertsioak erabiltzen zituzten, eta gainera, beti generikoa behar izaten zen, ezta? Toponimo berezituarekin batera generikoa ere eskatzen zen. Beraz, datu basea sortu genuen, 80.000 izen inguru finkatu ziren, arautze lan egin da gero, eta esan bezala, lan horretan Euskaltzaindia izan zen, hasieratik esan dut, datu basea osatu arte, eta 3 lurraldeetako toponimia berrikusi arte. Gero, beste ekimen batzuk aipatuko ditugu, 1986an toponimiako batzordea tal berezia sortu zen Euskararen aholku batzordearen barruan. Hor dakoazue dekretua, 156 urte horretakoa, eta 13. atalean horrela jartzen du. Euskararen aholku batzordearen barruan toponimiako batzorde atala eratuko da. Kontuan hartzekoa baita, batetik toponimia normalizatzeko lanen izaera eta berezitasuna, eta bestetik toponimoak ofizial egiteko administrazio askok parte hartzen dutela. Batzorde atal hori iraunkorra izango da, eta Euskal Autonomia Elkarteko toponimoak finkatu, aldatu eta berreskuratzeko aholkuak eta proposamenak egingo ditu. Horretarako sortu zen. 2000 urtean, internet izan genuen, danok eskura, eta datu basea kontsultagai jarri genuen. Esan behar dugu, garai hartan, eskaintzen genituen datuak alfanumerikoak zirela, bereziki, naiz eta koordinatu geografikoak ere eskaintzen genituen. Baina datuak zituen datu basea zen besterik gabe. Gero, esan dut urte batzuk pasatuta gero, jakina, produktu hori zarkituta gelditu zen, eta gero azkenengo 13-14 urteotan ibili gara beste
beste produktu bat lantzen, eta gero ikusiko duzue, zein den. Bueno, garai hartan ere, beste premia bat sortu zen, hain zuzen ere, bateratu behar genuen terminologia, esan dute toponimia lanerako erabiltzen genuen terminologia. Eta horregatik proposatu genuen izen geografikoen glosarioa egitea. Entitate geografikoak finkatzeko, batetik, baina gero kontzeptuak ere bai, definizioak. Eta kontzeptu sistema ere definitu genuen, glosarioa useik egin zuen, baina gero normalizazio lanean batzorde tekniko bat ibili izan. Hainbat aditu ibili ziren lan horretan. Eta esan behar dizuet, aurten, hain zuzen ere, toponimia batzordeko azpi lantalde batek berrikusi duela, glosario hori, useireken batera, eta beraz bertsio berria izango dugu laster. Konturatu ginen, ala ere, inbeste urte pasatuta gero, toponimia lanetan aritzen garenok edo modu batean edo bestean, azkenean premia zegoela entitate geografikoak bateratzeko. Hor dago Eustat, gero Euskaltzaindia, gero hizkuntza politika, diputazioak, danok bateratu behar dugu terminologia hori. Eta hor lanean ibili dira nire maikideak, Matxin eta Ingeru, ibili dira lan horretan. Eta uste dut pozik zaudetela, egindako lanarekin. Oso ondo. Bueno, laster ikusiko duzue produktua, terminologia batzordetik pasatuko da, jakina, eta gero terminologia batzordeko kideek beren oharrak eta iradokizunak egingo dituzte, eta seguru nago aldaketak etorriko direla, baina ez oso ondiak. Eta 2002an eskatu genion Nerea Mujikari toponimia lanean erabiltzeko metodologia bat definitzeko. Eta orduan eskuliburua idatzi zuen, toponimia eta kartografia, oinarrizko eskuliburua hor irudian daukazue, hori argitatu zen, aspaldian, gaur egun pentsatzen dut, hori berrituko balitz, gaur egun asko aldatu da, lan egiteko modua eta hori, baina, hor daude egindako lanak. Eta 2006an, toponimia batzordeko beste lantalde batek dokumentu bat prestatu zuen, toponimoak kartografia ofizialean txertatzeko irizpideak. Askotan toponimoak mapetan jarri behar ditugunean, zalantzak ditugu, eskalaren arabera, zelako toponimoak sartu, ez sartu, nola agertu behar diren mapan, generikoarekin, generikorik gabe, ikurra erabilita, piktograma erabilita, hor irizpideak finkatzea importantea zen. Gero, ofizializazioan ere lan egin izan dugu hizkuntza politikan, Oso importantea da, toponimia ofizialtzea, horrek ematen dio baiteko bermea, modu bateratu bat erabiliko dela, toponimia ofiziala balin badago, hori da erabili behar dana, kartografia ofizialean, dokumentu ofizialetan, eta hizkuntzari ematen dio normalizazioa, hori kartzen dio, Beraz, HPS-etik, 84tik, udal guztiekin harremanetan jarri, auzo nagusiak ofizialki finkatzeko eta aldizkari ofizialetan argitaratzeko animatuz, ofizialdu izena eta gainera aldizkari ofizialean argitaratu, Eta gero gauza bera egin genuen, udalerrien auzo eta kontzejuekin, Arabako kasuan, kontzejuekin, askotan Euskaltzaindiak araututako izenak eta kontzejuek edo auzoek zituztenak espazietozen bat, orduan, gu joate ginen eta ez datoz bat, aztertu behar duzue, pixka bat animatu, izen aldatzera, eta gero hori komplikatu zen, metodologia komplikatu bat arautu zalako, eta orduan espedientea burutzeko normalean laguntzea behar izaten dute kontzejuetan, askotan entitate txikiak dira, eta horretan lagundu izan diegu, hor dagoen nire lankideak Emirari Alberdik urteetan egindako lan izugarria, kontzejuekin. Eta ordutik guztira 277 izen aldatu dira. Orduan, lan handia izan da. Gero,
zabalkundea, ez da? Toponimoan zabalkundea egin behar da. Bestela, ez bada iristen, ez da? Erabiltzaien gana, hor arazoa daukagu. Bueno, datu basea online jarri genuen 2000 urtean, eta gero, aldaketak, izen ofizialetan aldaketak gertatzen ziren bakoitzean, beti prestatzen zen, ez da, komunikazio bat jakinarazteko, gure mailinean dauden erakundei, edabidei, enpresei, norbanakoei, eta beti aldizkari ofizialaren iragarkiaren kopia bidaltzen zaie, ez? Jakiteko, jakinarazteko izen bat aldatu baldin bada. Eta azkenik, erabilaren jarraipena egitea ere importantea da, ez? Okerrak detektatu, hori ere mirari alberdinen lana izaten da, eta horri biltzen da, ikerketa egiten, ez? Egunero begiratzen hainbat lekutan. Okerrak detektatu, gero dagokionarekin harremanetan jarri, informazioa eskaini, zuzenketak azkenean brutualizateko, ez? Administrazioan, errepidietako errotulazioak, ez? Askotan, izen ofiziala erabaki da, onartu da, argitatu da, boletinean, aldizkari ofizialean, baina gero errepidean ez duzu ikusten izen hori, ez? Eta orduan, hori horretan ere importantea da, berehala aplikatzea. Kartografia, aldizkari ofizialak, argitalpenak, barneko dokumentazio idatzia. Edabideetan berdin, ez? Egunero, begiratu, idatzizko testuetan nola erabiltzen den, ahozko emanaldietan, telebistan, edo irratian, gero hezkuntza sisteman, testu liburuetan, bestelako materialetan, mapetan, eta gero webgunetan gaur egun, ez? Gaur dena dago online, interneten. Udalen webguneak, dendenak, aurrezki kutxenak, bilatzaileak eta bar, eguraldia, turismoa eta bar. Eta hemen hasiko litzateke bigarren fasea, ez da? Lehen aipatu duan bigarren fasea. Gaur beste era batera lan egiten dugu, eta noiztik edo hasi ginen. 2007an Europatik zuzentarau bat etorri zan, Inspire hori. Eta hori da, informazio espazialen azpiegiturak Europa osoan bateratzeko agindua, ez da? Nolabait, datu espazialak, datu espazialen azpiegiturak bateratu behar ziren Europa osoan, bateragarriak izan behar ziren, eta hori dela eta etorri zan zuzentarau hau. Orduan, estatu mailan, Instituto Geográfico Nacional da erakunde ofiziala, ez? Eta mundu osoan ordezkaritza ofiziala duena. Beraz, Instituto Geográfico Nacionalak sortu zuen modelo de nomenclator de España deitzen dana. Eta orduan, nik esango dizuet, irakurriko dizuet, IGNek berak nola definitzen duen izendegi geografiko bat. Esaten du informazio registro dinamikoa dela, dinamikoa da, online dagoelako eta etengabe eguneratu eta osatu behar delako. Kartografia ofizialean erabili behar dien izendapen ofizialak geografikoki erreferentziatuta jasotzen dituena. Orduan, izendapen ofizialak daude eta gainera erreferentzia geografikoak izan behar ditu. Orduan zer egin zuen IGNek? IGN harremanetan jarri izan autonomia erkidego guztiekin, toponimia arloan eskumenak dituzten autonomia erkidegoekin, eta esan ziren, zuek baduzue toponimia, datu toponimikoak dituzue, beraz, moldatu behar duzue, zuen informazioa, modelo de nomenclator de Espainiaren arabera. Eta instrukzio batzuk etorri ziren. Orduan, toponimo bakoitzari etiketak jarri behar izan genizkian. Etiketak eredu honen arabera. Eta horrela lan handia etorri zitzaigun, baina hasi ginen eta urteak eman ditugu hori egiten. Eta azkenean, gu hasi ginen 2010an edo, gutxi gora bera, geneukan gure datu basea egokituta, eta gaur egun jarraitzen dugu IGNerekin informazioa, guk eskuratzen, informazioa pasatzen diogu, informazio toponimikoa, eta IGN bera ere prestatzen ari da nomenclator geografiko nazional. Ze horretan txertatzen da gure toponimia, erako toponimia.
Beraz, atzo bertan aurkeztu zen Euskal Autonomia Erkidegoko izendegi geografikoa. Urtetako lana izan da, hoize lehenengo eta behin datu basea moldatu behar genuelako. Zer esan behar dugu? Interfazea hori da, helbidea hor daukazue, beraz, alde batetik izan daiteke jostailua, ez da pixka bat, begiratzeko, baina gero mapekin ere jolasteko, ze mapa horietan, mapa asko daude, ikusiko dugunez, eta gero geruza desberdinak jar daitezke, hor daukazu helbidea eta ikusiko duzu ezuek, ez da, orain helburua ez da hau aurkeztea. Baina, esan behar dugu, izendegian, 81.248 fitxa dituela, oza, daudela. Eta fitxa horietan, 79.793 toponimo lehenetxi daude. Eta 1.255 toponimo ofizial. Ikusten duzuenez, toponimo ofizial gutxi dago, ez? Orduan helburua izango da, poliki-poliki, gero eta toponimo ofizial gehiago egotia. Hor, fitxa bakoitzean, ikusiko dituzue, toponimo lehenetxia edo ofizialarekin zer ikusia daukaten aldaerak daudela, hau da, ahozko toponimoak dokumentatutakoak, kartografikoak, alonimoak daude, beste izen batzuk, toponimo batek izen bat baino gehiago duenean, hor agertzen da. Gero, erreferentziak hartzen dira, erreferentzia geografikoak, hau da, geometriak, eta horiek Euskadi zerbitzaitik hartzen ditu. Hor, lurralde eta, ingurumen eta lurralde antolamendu saiak lantzen du kartografia eta lantzen ditu georreferentziak, eta orduan lotuta daudenez, izenen geografikoa eta Euskadi, orduan beraiek hartzen dute gure toponimia eta guk hartzen dugu beren kartografia. Eta hemendik aurrera zer egin beharko dugu, zein da gure lana? Izendegi geografikoa zuzendu behar dugu, osatu behar dugu eta eguneratu behar dugu. Eta nola egingo dugun lan hori? Udalekin batera lan eginez, udalek mapak egiten dituzte, mapak egiten dituzte eta mapak egiten dituztenean, normalean gugana jotzen dute daukagun toponimia eskatzeko, guk ematen diegu eta gero esaten diegu mesedez lana, itzuli behar diguzue, zuzenduta, osatuta, eta horrek elikatuko du izendegia. Eta gero hori joango da nomenklator geografiko nazionalera. Hau katea da, ez? Eta egingo dugu lan hori, foraldundekin batera, eta eskumenak dituztelako, esan dut, udalek eskumenak dituzte, foraldundiek eskumenak dituzte, jaurlaritzak eskumenak ditu, orduan elkarrekin lan egin behar dugu. Euskaltzaindiarekin batera egin behar dugu lan hori, etengabe. Eta egin beharko dugu IGN-erekin batera. Azkenean, gure toponimia, han baldin badago, mundu osoan egongo da, nomenklator geografiko nazionalean. Eta gero ez dugu ahaztu behar, IGN-ek ere eskumenak dituela. Instituto Geografiko Nazionalak eskumenak ditu, bi autonomia erkidego, baino gehiago harrapatzen dituen, edo dituzten toponimon kasuan, orduan eskumena IGN-erena da. Eta azkenik esan behar dizuet, Euskal Aholku Batzordearen barruan, eta hemen lankideak hemen daude, ordezkariak direlako, batzordean, landu dugu lan metodologia bat elkarrekin lan egiteko, Euskal Autonomia Erkidegoko toponimia lanerako metodologia. Interneten jarri dugu, helbidea oso luzea da, baina ez dakagu alias bat oraingoz, bilatu beharko dugu, baina jartzen bain baduzue toponimia lan metodologia hartuko da. Eta, dokumentu hause da, hemen agertzen dira, toponimia batzordeak onartutako metodologia hori, alde batetik toponimoak finkatzeko, baina baita ere ofizialtzeko. Nik uste ofizializazioan pauso handiak eman behar ditugula, aurrera egiteko. Eta gero hemen jasotzen da, beste dokumentu batean ere jasotzen dira eskumenak. Legez edo, batzuetan ez dago oso argi, zeintzuk diren eskumenak, baina hor lago legeria ondo aztertuta eta ondo jarrita. Eta, gero galderarik baldin baduzue, erantzuko dizuet. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Araceli.
Bai, obekio. Atxalde hon beraz, toponimiaren normalizazioa Ipar Euskal Herrian, titulua pixkat pomposa da, pentsatzen dut ikusiz zertan gauden, baina astapenetan, egan ezake. Beraz, jada uste dut beziki preziagarri dela pixkat hiru entitate administratiboen ikuspegi hori hor plazaratzeko aukera izatea plaza honetan, eta zinez eskertzen dugu. Berezikiago aipatuko dut egiten dugun hor Herriko Etxe, Euskal Elkargo eta Euskaltzaindiaekin batera, elbideratze xedea. Alde batetik hori baitut gehien bat menperatzen, eta bestalde ez baitut segitu pixkat aintzinetik egin diren lanak, eta beraz ez dut agano ikuspegi hori edo hola, eta ez hankasartzeko. Hala ere, pixkat orain arte egin dena Ipar Euskal Herrian bitzez aurkeztuko dut, eta hori baino lehen pixkat araudiarena, mana zinez labur-labur. Beraz, araudiaren aldetik, hor, badakizue, beraz, Ipar Euskal Herrian Euskaraz horitxarrez ez dela oraino ofiziala, baina hala ere bada araudi bat, badira legeak aipatzen dituztenak, beraz, lujalde hizkuntzak. Eta beraz, karrika eta plazen izendatzeko eskumena, eta beraz, toponimia ere, Herriko Etxeak, Herriko Kontseiloak du. Hala, udal kontseiloak. Eta gero, beraz, delibero bidez, uste dut hemengo ordonantzak direla, horien baliokidea, plazaratzen ditu, eta gero prefetak baditu 2 hilabete horien onartzeko. Beraz, ez badu deus ezer erraten onartua da. Araudi aldetik jakin behar dena da generikoak izan behar direla frantsesez gutienez, baina beraz izaiten aldirela ere euskaraz edo beste hizkuntza batean, eta aldiz izen bereziak, eta hori interesgarria da, izan daitezke euskara hutsez edo jatorrizko hizkuntzan. Eta horrek irekitzen ditu hainbat posibilitate eta aukera. Orain arte egin denetan, hor badira 2 puntu eta falta da dudaigabe nagusiena, Euskat Patxigalek goizondajean aipatu duena, eta berriz aipatuko dudana pixkat berantago, elbideratze xedea burutzeko hortan oinarritzen baikara, egan nahi baita IGN-eko eskualtzainak IGN-ekin 2011an egin zuen lana. Beraz, pixkat orain artio egin diren lanak izan dira pixkat isolatuak, ezker eskuin egin diren galderak, puntualak, ez da baita ezpada lan sistematiko edo antolaturik egin, pixkat goizuntan eta txaldean aipatuak izan diren lanak bezala. Eta beraz, gehienetan tokiko euskara teknikariek bideraturiko galdeak izan dira. Egan nahi baita Herriko Etxeek galde egiten zuten, euskara teknikariek artekari lan hori egiten, eta proposamen beraz luzatzen eskualtzaindiari, onomastika batzordeari. Eta beraz, eskualtzaindiak bere gomendioak, bere irizpidea jarraikiz helarazten, eta gero Herriko Etxeak beraz trenkatzen eta delibero hartzen puntan. Izan da, ala ere, lan antolatuago bat, eskualde batean, Azparne aldean. Ez dakit, ez dut xetasun handirik, baina badakit izan dela lan hori, eta uste dut bidean dela oraino. Eta beraz, izan da, Patxigalek aipatu
langotiok hori Bilamekan Euskaltzaindiak egin duena izeneaikin, eta ondorio izan da 12.000 leku izen, nolazbait aztertu izan direnak, eta horietaik batzuk guk baliatzen ditugu elbideratze proiektuaren baitan gure proposamenak egiteko Euskaltzaindiari. Beraz, oinarri gisa. Beraz, delako elbideratze proiektu hori, erdaraz adresaz deitzen dena, labur-laburki, hor da aukera bat izan da, guretzat, gure ikuspegitik, hasteko, nahi baduzue, operadore, telekomunikazio operadorek, zuntz optikoa edatzeko, nahitaezko baitezpadako baldintza gisa, jartzen baitute, elbide normalizatu bat, ukaitia, egan nahi baita, gutienez zenbaki batekin. Eta gure autetxeek, elkargoko autetxeek, beldur handia zuten, erriko ondarea, leku izenak eta ala galtzea. Eta puntan saiestu nahi zutena zen, delako etxe berriko bidea izan orde, izaitea 758. Eta hola bilakatzea Ipar Euskal Herri osoan. Beraz, proposatu dena da Euskal Elkargotik, herriko etxearen esku denez elbideak finkatzeko eskumena, laguntza tekniko bat, eta laguntza tekniko horren baitan, ere izatea hizkuntza baieztapena, barne. Eta beraz, horbildu gara jo dugu Euskaltzaindiaren gana, nomastiko batzordaren gana, eta hemenik eskertzen ditut, adostu baitugu, plantan ezagri baitute, hizkuntza baieztapen prozedura laster bat, ikusiz lantzama, da piskat helburua, da hilabete batez, gomendioak elazteko nolazpait engaiamendu edo kompromisoa. Zendako presa hori, beraz, errandot baita nahitezko baldintza bat elbide normalizatua izatea, eta ikusiz ere lan karga. Astapen batean pentsatzen genuen hainbat herriko etxeek baliatuko zutela zerbitzu hori, baina hor hartzen gara, gehienek hor Euskal Elkargoan badira 158 herriko etxe, eta horietatik 120 baliatuko dutela mento batean edo bestean, beraz, baieztapen zerbitzu hori. Beraz, jakinez, gehienak izanik ere herriko etxe tipiak, bana beste direla 50 bat karrika edo bide izen herrika, beraz mintzo gara 6.000 bat karrika edo bide izenetaz. Beraz, eta epe aski motzean. Beraz, elbideratze hori aipatu dut telekomunikazio operadoren galdea zela, baina da ere hainbat gauzen nako, da lagialde sokorrien zerbitzuak erresteko, posta hobekiago banatzeko eta oroak zerbitzuen optimizatzeko. Eta antzigabe navigazio eta GPS horiek aipatuko dutana txikulako erronka dena. Eragileetan, elbideratzearen eragileetan, publikoetan, badira biztan dena herriko etxeak, aipatu ditut, eta herri elkargoa. Bada ere DGF-IP, oda ogasuna, estatistikak intze, badira sokorri zerbitzuak, IGN eta La Post. Eta pribatuetan, nagusietan, bada Enediz, Argindarra, bada GRDF, Gasa, telekomunikazioak, zuntzo optika horren aipatu dut, Google, OpenStreetMap eta abar. Hori aipatu dut, beraz, kezkarena gure ondarea
Ipar Euskal Herrian nahiz ez izan ofiziala, nahiz Euskalaren egoera ez biziki ona izan, oartzen gira jatorrizko toponimia hainitz, eta gehiena hasteko Sibiruan, Baxenabarren eta Lapurdi gehienean eskual jatorria duela, eta beraz da sekulako erronka hori babestea eta idatzea eta jendarteratzea. Hori baieztapen prozedura lastera, aipatu dut, bi hitzez urratsak dira bide taulak eskuratzen ditugu herriko etxeen bidez, bai estatuak, gehienetan erdara hutsez, baina ere elebidunez, eta bakan batzuk ere euskara hutsez. Eta gero guk beraz datu base hori, aipatu dudan datu base hori baliatuz, entzatzen gara euskaltzaindiaren irizpidei jarraikiz lehen proposamen bat egitea. Eta beraz euskaltzaindiak onomastika batzordeak aztertzen du, eta aztertu eta behineko txosten bat guriela azten. Eta usaian gehienetan proposamenak kasi guziak helarazten, salbu gertatzen da, 50 bide nukarrika izenetan, 34 toponimo edo leko izenetan, izatea datu osagarrien beharra. Eta guk biltzen ditugu, eta gero behin betiko txostena eskuratu eta helarazten dugu beraz herriko etxeari, deliberoa ardezan. Bada beraz, aipatua izan dena, nolazpait guk ez dugu ofizializatzea hitza aipatzen ahal, baina deliberoarena hasteko, bizki importantea dena, baina gero bada jendarteratzearena, deliberatua dena zabaltzea. Eta hor aipatu nahi nuke jatorrizko grafiaren adibidea, gure bataila nagusietaik hor da printzipio bat, bai Nazio Batuak eta bai Euskaltzaindiak bultzatzen duena, erran nahi baita jatorrizko leku izenaren jatorrizko hizkuntzaren waiko grafia errespetaraztea mintzaira guzietan. Erran nahi baita gurean eman zagun Etxeberriko bidea euskarazko bertsuan ezartzea den bezala, euskal grafian hori onartua da. Ez du eraz hori pausatzen. Baina izan daiteke, frantsesez, chemin d'Etxeberri idaztea frantses grafian. Eta gure zera da pixkat oartaraztea eta gomendatzea herriko etxeari, ez behar dela Etxeberri euskal grafian idatzi frantsesez ere. Eta gehienetan agera on bat bada, baina behar da esplikatu nondik egiten den, Nazio Batuen eta Euskaltzaindiaren irizpideak direla, baina hartu eman hori ukanez gehienetan herriko etxeak segitzen du irizpide hori. Bada deliberotan publikoa eta pribatoa bereizteko proposamena egiten duguna da eman dezagun usu herriko etxe tipietan ezen bide guziak ez zuten elbiderik, eta beraz egiten dena da bide horretako etxe zaharrena hartu, eman etxe zahar, eta egin etxe zaharreko bidea eta bide hori izen hori eman. Eta gerta daiteke etxe zahar hori idaztea etxean berian, jendeak etxearen jabeak idaztea frantses grafian, hola idatzea izan baita mendeetan. Eta guk proposatzen duguna da ez gara mementoan hasteko sartzen pribatuan, erran genezake, baina gomendatzen dugu bide izena finkatzeko orduan, waiko grafia, euskal grafia hartzea.
eman zagun etxe zahar zeta batekin. Eta hori ere, hola esplikatuz, gehienetan onartua da. Gero hor, izanen dena erronka bat piskat zabaltze bidean da estatuko zerbitzu eta enpresen mundu hori guzia eta hor hunkitzia eta hor bide bat izanen da integratzia la base d'adresse nazional bana da estatuko helbideak biltzeko xedea duen datu base bat. Eta hor hainbat iragire badaude, La Post, bana ere OpenStreetMap, hainbat IGN, hainbat erabiltzaile. Eta beraz hor integratuz, hor ere genuke bidea zabalduko luke. Eta gero OpenStreetMap bezalako proiektu kolaboratiboak, hor proiektu kolaboratiboak ere aipatzen ditut, hor baita gure ustez ere horronketaik bat, agian Google unkitzeko zeko baino erresago baita, dira proiektu kolaboratiboak jendeak elikatzen aldituenak, eta beraz ideia da ere behin deliberatu eta alako proiektuekin ahrementan jartzea eta ikusteko badenez deliberatua dena zabaltzeko aukera. Hala oroak errandute, da guretzat aukera paregabea Ipar Euskal Herriko toponimo horien biltzeko eta bereziki helarazteko bideratzeko eskualtzaindiari eta lehen datu base, piskat homologatu bat egiteko, gero kontziente gara ikusiz presa eta lantzama izanen dela piskat lehen urratx bat eta dudarik gabe hainbat urteren burian beharko direla pentsatuko dugula hobekiago iten altzela tala, baina ditugun baldintzekin pentsatzen dugu bizki importantea dela tren hori ez utxe egitea. Eta beraz berriz ere eskertzen dut nomastika batzordea hori prozedura plantan ezagirik. Hala. Galderak eta buruan gorde, ondo gorde, Ez. Beste batean fitxatu duzu, hain gerumeko goikoa, hori da. PPTA, hori da. Presentazio ikusteko. Bueno, arratsalde on denoi. Bueno, aurkezpenaren eskema honako hau izanen da. Araudia eta eskuduntza mailak, kudeaketa administratiboa, datu basea, Sidnako batzorde teknikoa eta beste erakundeak, toponimiaren erabilera arautzea eta jarraibideak, zailtasunak eta egoera bereziak eta datozen erronkak. Araudia eta eskuduntza mailak. Nafarroako gobernuak foru komunitateko toponimoak erabakitzen ditu, baita lurralde, herri eta hiriarteko bideen izen ofizialak ere. Hala dio, Euskarari buruzko 18/1986 foru legea, abenduaren 15koak. Izendapenen formari dagokionez, esaten du eremoi euskaldunean euskaraz adierazitakoa izanen dela ofiziala. Baina gaztelaniaz beste izendapen bat desberdin jatorrizko eta tradizionala izan ezkero, ura ere ofiziala izanen dela. Eremu misto eta ez euskaldunean alderantziz. Udal bakoitzari dagokio hiriko kalen izenak jartzea, aipatutako euskarari buruzko foru legea. Bestalde, udalek eta kontzejuek haien izena aldatzeko eskumena dute, toki administrazioari buruzko 6/1980 foru legea, uztailaren 2. Etxen izenari dagokionez,
izaera juridikorik izan gabe, etxeak badu bere izena, eta eskubide eta betebeharren subjektua da. Etxe jabei dagokie, harren izena zaintzea eta babestea. Nafarroako Foru Eskubide Zibilaren bildumaren konpilazioa onartzen duena. 127. legea, orain berriki egiten konpilazioa, aurrekoan beste modu batera jasota zegoen. Toponimia nagusiari dagokionez, Nafarroako eremu euskalduneko toponimoen izendapen ofiziala zehaztu zen. Hori egin zen 16/1989ko foru dekretuaren bidez. Geroztik, Nafarroako gobernuaren hainbat foru dekretu eta erabaki onartu dira herrietako izendapenak finkatzeko. Hainbatetan, haien izendapen elebiduna zehaztu da. Otsagabia, Otsagabia. Eta beste batzuetan euskarazko izen bakarra, Etxauri, Orkoien. Eremu mistoan, kaso hauek. Toponimia txikiari dagokionez, Nafarroako gobernuak hainbat foru dekreturin bidez, 1981-1984 bitartean, toponimia txikia ofizialdu zuen. Horrein oinarria, Jose Maria Jimeno Jurio Euskaltzaindiaren onomastika batzordekideak zuzendutako ikerketa proiektua izan zen. Nafarroako lurralde osoa aintzat hartu zuena. Ikerketa harren emaitza, Nafarroako toponimia eta mapagintza bilduman argitaraturik dago, 59 liburuki. Ondoren, toponimiaren datu basea eratu zen eta toponimoak katastrora gehitu ziren, aukerako ezaugarri gisa. Udalerri batzuetan lan horien berrazterketa eta eguneraketa lana egin da, Orreagan eta Etxarri Aranatzen esate baterako. Etxarri Aranazko erabakia orain ateratzear dago, Euskaltzaindiak bere txostena egin eta bideratua dago. Toponimiaren bilduma, 59 liburuki, hau bildumaren azala. Toponimoen forma normalizatua euskaraz eman zen eremu euskaldunean eta gaztelaniaz eremu misto eta ez euskaldunean, hori bitxitasun bata. Toponimia ofizialaren datu basea eratu zen, 2000 urtean. Toponimoen fitxetara heltzen alda, base horren bidez. Datu baseak signarekin lotura du, kartografia geruza ezberdinetan ikusteko aukera ematen du, katastroko lurtzati zeduletan toponimia aukerako atributua da, eta horrela txertaturik daukagu. 2016ko Nafarroko plan kartografikoan toponimo txikien izendapen elebidunak jaso ziren, lehenengo aldiz, ordura arte ezbaitzen kontemplatzen kartografian elebizko izendapenik. Ekonomiari edo etxein izenei dagokienez, aurretik aipatu dizuedan bezala La Casa de Navarra, Ley 127, corresponde el mantenimiento de la unidad y conservación de la casa y la defensa de su patrimonio y nombre a los dueños o a quienes en los respectivos títulos de propiedad tengan atribuida o reservada su administración. Etxeen izenak direla eta honako hauek nabarmentzekoak dira. Landa eremuko baserrien izenak jasota daude burutu zen toponimia txikiaren ikerketaren barnean. Orain, bi proiektu berri garatzen ari dira. HELP bidea, Nafarroako posta helbideen kudeatzailea. Horretan, Nafarroako Estatistika Institutua eta katastroa kudeatzen duten erakunde guztiek parte hartzen dute. Nafarroako administrazio publikoko erakunde guztientzat bateratutako identifikatzaile geolokalizatu bakarra izanen da. Babes zibilaren zuzendaritzaren ekimenez, metrobaserri proiektua. Nafarroako ipar-mendebaldeko baserriak geolokalizatu eta haietara heltzeko grafikoa egitea. Metroko planoaren tankerakoa da. Beste aldetik, udal edo beste toki entitateekin elkarlanean, etxeen izenen gainean, hainbat ikerketa burutu dira metodologia zehatz bat erabilita. Izarbe ibar, Mainero ibar, Eskualdea, Erronkari ibar, Aezkoa eta Artzibar.
Ikerketa lan horietan nabarmentzekoa izan da herritarren parte hartze zuzena. Halaber, Euskaltzaindiari ikerketa horien gaineko txostena eskatu zaio, horrela izendapen normalizatu horiek baliatzen dira administrazioaren erabilerarako. Katastroa, posta helbideak. Azkenik, aurreko urtean hasita, ikerketa lehiaketa egiten da toponimiaren gaineko lanak sustatzeko. Horiek ez diote aldez aurretik finkatutako metodologia zehaz bati segitzen. Hortaz lan horiek ez dira baliagarriak gertatzen gero administrazio erabilerarako, baina toponimiaren ikerketarako hainbat datuta jasotzen dituzte. Hau da, helpbidea, karrikak toponimiaren arlo hori gobernuaren kompetentzia ez denez, baina helpbidea horren bidez, karrikak eta dudarik gabe, helbideak eta zehazteko hor azaltzen dira. Normalean, kaleen izenak eta eraelebidunean jarri nahi direnean guregan aiotzen dute, guk Euskaltzaindiari txostena eskatzen diogu, haiei helarazten diogu, eta Euskaltzaindien txostena hori aintzat hartuta, ofizialtzen dute haien izena, bai? Helbidean, etxearen izena ere jaso dugu, helbide zehatz bezala, sakabanatua balin bada, edo herrietan ere, hainbat Nafarroko iparraldean batez ere herriak garrantzia du herriaren izenak, jendeak ez du jakiten kalearen izena zein den, baino etxearen izenaz identifikatzen da. Orduan hori ere lortu dugu eta bilduta ditugun lekuetan ari gara datu horiek ere osatzen. Metro baserri, hau da Zubietako plano adibidez, zuek ikusteko nola gelditzen den, Nafarroako iparraldean ze modernizaturik gauden. Metro baserri horietan denborarekin baserriko argazkiak ere gehituko dituzte. Ekonomia ikerketak, hainbat udalekin eta batzarrekin elkarlanean, Goizueta, Izarbeibar, Erronkaribar, Aezkoa, Aitzibar. Kudeaketa administratiboa, datu basea, Sidnako batzorde teknikoa eta beste erakundeak. Toponimiaren kudeaketa administratiboa burutzeko bi ardaz dira nagusiak. Batetik, toponimiaren datu basea eguneratuta edukitzea eta kalitatezko datuak ematea. Bestetik, administrazioaren barneko esparru guztiekiko komunikazio fluxu zuzen eta arina izatea. Toponimia ofizialaren datu basea 2000. Urtean eratu zen. Orain, Inspireren zuzentarauetara moldatzeko, datu base horren arkitektura informatikoa eta datuen eredua eguneratzeko lanetan ari gara. Eta laster publikoa izanen da. Hilabete baten barnean publikoa izanen da, ze ari gara ja azkeneko zerak egiten, probak egiten. Garrantzitsua da Sidnako kontseiluan eta batzorde teknikoan parte hartzea. Horrela, Inspire zuzentarauak betetzeko helburuz, toponimia erabiltzea egokitzen zaien administrazio publikoko agente guztiek erreferentzia argia eta bakarra daukate. Halaber, esparru ezberdinen arteko komunikazio fluxua errazten eta aberazten da. Bestalde, aipagarria da, IGN-ren izen geografikoen batzorde berezian eta Jaurlaritzaren toponimia batzordean ere parte hartzea, batez ere kudeaketarako irizpideak bateratzeko baliagarria delako. Toponimiaren erabilera zuzenaren erronka, arautzea eta jarraibideak. Toponimia hor jasota dago, gero erabileran problema franko sortzen dira batez ere Nafarroan. Nafarroko toponimia ofiziala kudeatzeko tenorean batez ere lurraldetasuna 3 hezkuntza eremutan banatuta egotearen ondorioz egoera bereziak sortzen dira. Horregatik horiek bideratzeko alde batetik Nafarroako herrien izenen erabilera eta haiek grafikoki nola adierazi zehaztu zen, 5/2018 foru dekretua, otsailaren 28koa. Beste aldetik, Nafarroako Euskararen Kontseiluak maiatzaren 23an onartuta, Nafarroako toponimia erabiltzeko jarraibideak izeneko argitalpena ateratzear dago. Horretan, toponimiaren gaineko hainbat jakingarri emateaz gain, toponimoen erabilerarako zailtasunak gainditzeko jarraibideak ere ematen dira. Hau izanen da, Nafarroko toponimia erabiltzeko oinarriko jarraibideen, izanen da edo, probetan ari gara azalarekin, orduan hori ere ateratzear dago, baina, maketazio fasean gaude. Zailtasunak eta egoera bereziak.
Nafarroari dagokionez, toponimiaren kudeaketan eta erabileran hainbat zailtasun eta egoera berezi sortu dira, eta horietako batzuk hemen aipatzen dira. Beste leku batzuetan ere ziurrenik antzekoak izanen dira. Oraindik ere, eremu mistoan eta ez euskaldunean, ugari dira gaztelaniazko grafiaz ofizialduta dauden euskal jatorriko herrien izenak. Etxarri, Belaskoain, eta baita gaztelaniazkoaz gain, haien euskarazko forma ofizialdu gabe dutenak ere. Peralta, Ameskoa, hoien euskarazko forma, ofizialdu gabe dago, bai. Hala ere, izen horien euskarazko forma euskaltzaindiak arauta duenez, bada horiek hainbat eremutan erabiltzerik. Eremu mistoko eta ez euskalduneko izen elebiduna idazteko, txikiago, handiago, ikurra erabili izan da, gobernua bere garaian olako erabakia edo, gobernuak edo, ala plasmatu zuten datu basean, eta hori gauza bitxia da, Nafarroan besterik ez da gertatzen. Hala ere, egoera hori aurretik aipatutako 5/2018 foru dekretoaren bidez zuzendu zen. Halaber, zeharmarra erabiltzean, hizkuntza eremuaren arabera, Altsasua, izenen artean tarterik gabe, eta burlada tarteduna erabili izan dira. Egoera hori bideratuta, Altsasua, eredua izanen da erabiliko dena, zeharmarraren aldeetan tarte utzita, eta ordena hizkuntza eremuaren arabera paratuta. Badira izendapen ofizial batzuk euskaltzaindiak emandako araubekin batez datozenak. Salbuespenak dira, baina hor daude Olasti Olazagutia eta Pamplona Iruña izen ofizialak, Olatzagutia eta Iruñea izan beharrean. Bietan bateratzeko ekimenik egin bada ere, udal horiek aipatutako izendapenak mantentzea hobesten dute. Bestalde, toponimo batzuk euskal mendien katalogoan beste modu batera azaltzen dira. Esaterako hori ofizialdu zen bere garaian, eta gerora euskaltzaindiak ere ala proposatzen du, hori proposatzen du, eta holako beste batzuk ere badira, ezberdintasun horiek bidertzeko berariazko azterketa egin behar da eta irizpide administratiboa burutu. Zenbait herriren izendapena Nafarroako Auzitegi Gorenaren epaiaren ondorioz zehaztu zen. Esaterako Etxauri Orkoien eta besteren bat. Hala baina, azken aldi honetan, egoki ikusi da, eremu mistoaz eta ez euskaldunaz batez ere ari naiz, egoki ikusi da euskarazko izendapen bakarra finkatzea, baldin eta gaztelaniazko izenarekiko grafiari edo fonetikari ez zaion aldaketa nabarmenik egiten. Horrela, berriki onartu egin dira Makirriain eta Lezaun bezalako izendapen bakarrak. Toponimiaren bilketa herri-zerri egin zenez, geografiako eta orografiako hainbat egitura handi jaso gabe gelditu ziren. Esaterako, hainbat eskualderen izenak, Aezkoa, Erronkaribar, gure toponimia ofizialan jaso gabe daude. Edo mendienak, Pirinioa, Izkoko mendilerroa. Egoera horiek aztertuta, moldaketak bideratu behar dira. Bestalde, datu basean ez dira hiriko toponimoak jasotzen udalaren eskuduntza eremukoak baitira. Toponimoak esaten dudanean, izen geografiko ez, kontzeptu horretaz ari naiz. Hala ere, Nafarroko gobernua da IGNeri oinarrizko izendegi geografikoa, nomenklator geografiko basiko izenekoa osatzeko informazioa jaso eta pasatzen diona. Etorkizunean landu beharko den arloetako bat izanen da. Hau da, ea nola jaso behar diren elementu horiek, ikastetxeak, kirolguneak, osasunetxeak, turismorako guneak, monumentuak. Datozen erronkak. Nafarroko toponimia kudeatzeko hurrengo erronka nagusiak bide honetatik joan beharko lirateke. Komeniko litzateke toponimiaren gaineko kudeaketa zaintzen duen toponimia batzorde bat eratzea. Euskararen Kontseiluaren barnean izan liteke. Toponimiaren datu baseak kudeaketarako oinarrizko tresna izanik, behin haren arkitektura informatikoa gaurkotuta, hainbat ekinkizun daude toponimiaren edo izen geografikoen datuen kalitatea hobetzeko eta osatzeko. Toponimia elebitan adierazteko prestatu
gutxienez hemen bat 25.000 jarri dut, bat 75.000 izan liteke, ez dakit hori ikusi behar da, eskala bitartean. Nafarroako gobernuaren departamentuetako katalogoetako izen geografikoen izendapenak eguneratu. Kartografia plana, natura sarea, altxomideak, errepide sarea, gune turistikoak. Datu baseko hutsuneak detektatu eta horiek osatzeko jarduketa. Eskualdeak, mendiak, leizeak, monumentu megalitikoak. IGN-eren bat 25.000 araztu. Horroker franko dago, ari gara, baina bueno, toponimo asko direnez lan nekeza da. Alegia, ematen den informazioa zuzentzen segitu, datu basean ez dauden elementu geografikoak nola txertatu eta kalitatea bermatu. Batez ere, hiri eremuko zerbitzuak, ikastetxeak, osasunetxeak, kiroldegiak, beste batzuk. Toponimiaren kudeaketan eskumena duten erakunde guztiekiko koordinazioa eta komunikazio fluxuarina edukitzea eta hobetzea. Laugarren eta ikerketa edapena sustatzeko jarduerak indartzea. Bueno, esan dizuet, aurretik azaldu dudan datu basea zen eredu zarrekoa, orduan izpirera moldatuta Nafarroko toponimia ofizialaren datu base berria bizore geografikoan oinarrituta izanen da, hau da hasierako feisa. Bertatik bileketa eginez edo bilereketa aurreratuaren bidez toponimo zerrenda edo emanen du, eta hortik joaterik izanen da toponimoaren fitxetara eta abar. Gero, kuriosidade moduan edo, etxeen izenak katastroko geruzan, hori ere azken bolada honetan egin dugun ekarpen edo lorpen bat izan da, bildu ditugun etxeak eta dagoeneko hor sarturik dauzkagu, bilduta ditugunak eta nolabait normalizatu prozesuak eta pasatu dituztenak eta filtroa pasatu dituztenak eta horretan ari gara ere. Labur bilduz, toponimia gauza bizia da eta haren gainean jarduteko eskumenak banaturik daude. Teknologiaren garapenarekin batera, toponimiaren edapenerako aukerak izugarria handitu dira. Horregatik beharrezkoa da baliabide eta tresna teknologiko gaituak eta eguneratuak edukitzea. Toponimia informazio geografikorako oinarrizko geruza izanik, administrazioko atal eta herritar asko dira horren erabiltzaile. Administrazio organo eta erakunde guztien arteko informazio fluxu horiek koordinatu eta elikatu egin behar dira. Hori denak kudeatzeko baliabide personalak eta teknikoak beharrezkoak dira, eta askotan faltan izaten dira. Orain dela 10 urte hasi nintzenekoarekin alderatuta, egoerak ez du zerikusirik. Toponimiaren presentziaren eta erreferentzialtasunaren egoera guztiz aldatu baita, hobera. Horrela, makina bat proiekturen diseinuan eta egintzan parte hartzea tokatu zait. Gaur egun, oinarrizko marko juridikoa, teknologia eguneratoa eta administrazio organoen arteko komunikazio fluxua ezarrita daude. Arlo horietako bakoitza hobetzerik izan emada ere. Horri olera, niri dakauk idanez, toponimiaren arlo hau kudeatzea, esperientzia eraikitzailea eta asebetegarria izan da. Eskerrik asko. Eskerrik asko maikidei eta ustot ondo, egoki eta bete dutela egin zaiaren karguri. Eta orain apur bat, Andra Gizonak zuen adatxan da, zuei daukizue esku altzatu, mikro hartu eta galderak egitea. Lehen zargori zego eta jarri egin duten apur bat ere girotua ematen du jente apur bat otzitu egin dela eta lehen komentatu duzu hain geru hor metro baserri hori, ni horrekin geratu naiz. Ez dakit hori asmoa daukazuen Nafarroa osoara zabaltzekoa edo proba pilotu bat da eta horren gainean informazio gehiago ematerik badaukazu? Bai, hori ez da
kasu honetan Euskara Bidetik edo toponimiaren ardura duen administrazio gunetik abiatzen den proiektua, baizik eta babes zibilaren beharren ikuspegitik sortutako proiektua da, bai? Orduan, dudarik gabe gurekin koordinatzen dute, etxe izen hoien normalizazio edo formata saiatzen gara begiratzen eta zaintzen, baina horren proiektua lehenengo eta behin da Nafarroako babes zibila, larrialdeetarako eta beste kontuetarako, batez ere ipar mendebaldeko eremu horretan, baserri diseminatuak eta diren eremu honetan, ze Nafarroako geografian baserrien kontua ez baita geografia osoan gertatzen, baina batez ere hor lokalizatzen da, bai? Baztanetik, Leitzaldera, Larraun, Malerreka, Bortziriak, eremu horretan. Orduan, hor garatzen ari den proiektua da, orduan, hori da, bai landa eremuko eta horiek jasota zeuden, baina bai landa eremuko eta bai hiri eremuko etxeen izenak eta jasotzen dira, baina batez ere baserrien eremukoak, eta hori, emergentzia batean eta noizbait gertatu izan da. Karo, zu badituzu koordenadak eta badituzu beste elementu batzu, mapak eta kartografiak eta GPS-ak, baina gero hainbat dermioetara eta joaten zara, eta hor pistak eta ugaritzen dira, eta batzuetan ez dago jakiterik nola heldu lekuietara edo, bai? Orduan, beraien gandik, suhiltzaileen gandik eta larrialditako zerbitzuetatik ateratako behar bata, bai? Eta, hori da egiten ari direna, Metro Baserri proiektua edo deitzen diogu, bai. Kuriosoa da. Bai, horre galderaren bat edo badago, Adolfo. Bai, ez dakit galdera baino gehiago keskadan, ze ibiltzen gara batzuetan, batez ere entzutezko medioetan, irratietan eta toponimoak oso ezagunak, oso normalak dira, asko erabiltzen dira. Eta ni holako puntak hartzen ibiltzen ez batzuetan, da bada puntu bat, igual normalizatzen mailan ez dakit, baina gizarteratzen mailan garrantzia handia daukana, batez ere euskeraz egiten direnean leku izenak, herri izenak, auzo izenak, edo dena delakoak, ezta. Eta da, nola, asentua non ipini, nola intonatu. Ni badakit arau kontuan oso gauza labana dela, ezta. Baina oraintzu ibili izan Euskadi Irratian garez edo garez, eta hor salaparta handia sortu zen, baina hori da puntu bat. Da, nola bait, ez dakit nire ustea da hor ere sartu behar dela. Ze azken baten, balio afektiboa handi bat dago, herriak nola ahoskatzen diren, ezta. Eta arriskurik edo ahultasunik handiena ikusten dut, gaztelaniaren intonazioa sartzen danean, euskeraz hitz egiten dugunean, ezta. Eta uste dut, ez dakit, surtara egur gehiago botatzea dan, baina ez dakit, Araban badakit murga dana, Bizkaian daga morga, edo Gipuzkoan badago Tolosa, eta gero beste Tolosa izango da beste leku batzuetan, eta holako asko daude, ezta? Laudio edo laudio eta mila, ezta? Baina uste dut puntu importantea dela batez ere, eta gero komunikabideen entzutezko komunikatzaileen esatarien erantzukizuna oso importantea dela. Gehienetan dabiltza izarretan sarritan, barkamena esan da. Bai, alaxe da, oso garrantzitsua da, eta orain arte behar bada eskara horretaz arduratu. Bueno, gure izenegi geografikoan, momentu honetan gutxi badira ere, soinu fitxategi batzuk sartuta daude, hainbat izenen kasuan, ez? Nola oskatu behar den
erakusteko, hain zuzen. Eta hortik hasiko gara, bereziki arazoak sortzen dituzten edo zalantzak sortzen dituzten horiekin gure asmoa da grabazioa sartzea, entonazioa, hain zuzen, azentua ondo jartzeko. Beraz, egin beharreko lana da. Gauza asko daukagu sartzeko aplikazioan, urte askotan ezin izan dugu sartu eta orain hasiko gara sartzen. Baina egia da horretaz jabetuta gaudela eta horri ekiteko asmoa daukagula. Galdera baterako tartea badago, Bildurrik gabe. Ez dago. Bueno. Bueno, bi altzatu dute eskua eta bi galdera bekin, kaferik ez dagoenez, jarraitu egingo dugu, bai. Bueno, beste galdera bat daukat nik esateko adibidez, Asparrena edo horrelako adibideekin, gero oso zaila da deklinatzerako orduan, Asparreneko, Asparrenean, oso zaila da horrelako adibideak konjugatzea ez, orduan, ze irizpide edo obesten dira edo gero erabilerako orduan, ze karo, oso nik uste dut Arabako Asparrenean, gero agian iparraldeko Asparrenen errazago da hori deklinatzen, baina nik uste dut inork ez duela esaten Asparrenean nago, esaten du Asparrenean nago ez, edo Asparrena herrian nago. Orduan, karo, ze irizpide edo jarraitzen da, hori kudeatzeko edo, oso zaila da esatea hori Asparrenean, Asparreneko, horiek dira ofizialak, lan bat egin dut duela gutxi eta esalantza hori izan dut. Eskerrik asko. Normalean, nik uste irizpide horiek Euskaltzaindiak finkatzen ditugula eta txintxo ez da betetzen ditugula, ez? Eta gainera, eskertzen dugu, ez da, finkatzea. Gero ia da nola helarazi informazio hori erabiltzaileei, ez? Gogoratzen naiz, gure aspaldiko fitxategitan, ez da, interneten gure datu basea geneukan alde batetik eta beste aldetik udalerrien izen ofizialak eta hor jartzen genuen parentesi artean eta oharra asterisko jartzen genuen eta oharra deklinatzeko horrela egin behar da. Nik uste gaur mirari, oso jakingo duzu, gaur izendegian ez dakite oharra sartuta daukagun edo hor... Hartu mikrofona. Artikulua ezabatu egin behar dela. Minusa. Baina datu hori jarriko dugu eta jarrita dago izendegian. Bai. Agian hori Euskaltzaindiari zuzendutako galdera edo izan daitekeela, agian gehiago edo, ez dakite. Gauza handirik ez daukat orain esateko, esan edute, batetik mailinguru honen gaia, ez delako zuzenean, egia da, horren ardura, Euskaltzaindiari, onomastika batzordeari dagokiola bete-betean, ez da. Eta, gaur egunean horrela dugu, bai, orduan deklinatzerakoan, minusa behar duenean, eta, hori, orain luze, joko luke horretaz hitz egiteak, baina, eta gero gainera, kontu bat da, hemen Araban, alde hortatik izan daiteken errealitatea, bai, hizkuntza galdu denean, behar bada, ohitura batzuk arrotz bihurtzen dira, bai, baina badute logika bat hizkuntzaren barnean. Baina, ni ustez alako gaietan egia da, alegina egin beharko dugula, ez bakarrik, soil-soiek, araua edo gomendioa dena delakoa zein den, bai, baizik eta gainera azaltzeko zergatik den, bai,
edo gure ustez zergatik behar duen horrela. Orduan, nik uste dut hori jaso behar dugula, egiten diguzun komentarioa, eta era horretakoak, eta nik hortik ikusten dut. Honek agerian usten du, eta honen berri ere, bagenuen lehendik ere, esan nahi dute, inoiz iritsi zaizkigu olako iruzkinak, eta beraz, egitekoen artean, hause dugu. Hau da, gizarteratze lan horretan, forma hutsa emateaz gain, azalpena irizpideen arrazoi bidea adierazi. Jasota. Eta hankak luzatu baino lehenago, Patxi, galdera bat... Ez badizut gaizki ulertu, Euskal Elkargoaren eskumenak, toponimiari dagokionez, garatu behar dira udalek dituzten eskumenekin batera iparraldean, eta berezi duzu 150 edo ez dakizan bat udal alde batetik eta beste 20 beste alde batetik. Orduan, ezberdintasun hori zertan gauzatzen da edo zer izanen da ezberdintasun horren ondorioa. Badakit, behar bada lau hitzetan ezin ditekela esan, baina hori jakin nahi nuke gutxienez, iparraldeko eremu oso horretan ezberdintasun hori gero nola geldituko den. Bai, berdinen gaizki azaldu dute, baina ez dago bere hizkuntzarik. Dira, 158 errikoetxeak, Frantziako estatuko errikoetxe guztiak bezala dute eskumena haien karrika, bide eta plaza izenen finkatzeko. Eta bi zenbaki eman ditut, bata da 158 errikoetxe, eta bestea 120 errikoetxe. Eta 120 errikoetxeek dute nolazpait eskaintzen diegun laguntza tekniko hori, eta hor barne hizkuntza baieztapenarena erabiliko, baliatuko. Horrek egan nahi du gaineateko errikoetxeek, gehienetan dira errikoetxe goitioak, ahal gehiagorekin. Jada lan hori egin hautela, baina gehienetan hizkuntza baieztapenik gabe edo ez baitezpada euskaltzaindiaren bidetik edo hola, da eman dezagun kasu bat hartzeko errikoetxe batek badu elbide zenbakiduna, baina frantses hutsez. Beraz, egin adu lan hori, salbu ez dela pasatu, ez dela prozedura berri hori segitu. Baina gero ez da baztertzekoa ikusiz eskaera eta lan hori eta ibiltzen dela eta hau ibiltzen dela ongi funtzionatzen duela delako gainateko errikoetxe horiek gure gana jotzea eganez haiek ere nahi dutela zirkuitu horretan sartu. Baina mementoan hasteko ditugu 120 158 gainean. Baina elkargoa zer nahi izaz da gelditzen da errikoetxeen emanazio bat, eta beraz elkargoaren eskumenak dira errikoetxeak eskaintzen dizkionak, ez gehiago, ez gutiago. Eskerrik asko.
Azkeneko zera izango da, ez? Toponimia bada hizkuntzatik harago doan kontu bat, ez, guztio dakigunez, ez? Bada soinu konkatenazio bat, esparru geografiko bat izendatzeko, oso gauza bitzia, hizkuntza baten kode baten barrura. Baina hizkuntzaz aparte badakigu horren barruan biltzen direla sekulako informazioak, ez historikoa, linguistikoa, jakina, geografikoa, soziologikoa ere, psikologikoa ere, bai nola interpretatzen zuten begien aurrean zuten mundua, ez, garai hartako zerak. Eta gainera oso gurea da, gu hemen gaudenetik toponimia erabili izan dugu, ez? Dokumentazioa ezagutzen dugunetik toponimoak agertzen zaizkigu. Eta munduko kultura guztietan ezagutzen dira toponimoak, ez? Erabiltzen dira toponimoak. Bestalde bada, lurrarekiko izan dugun harreman baten ondorioa, ez? Eta 1000 urtekoa izan baldin bada ere, ematen du orain eten egin dela, ez? Sekulako iraltza dugu gure gizartean, eta toponimo berririk apenas ez da sortzen, ez? Eta ez oso modu naturalean, lehen egiten zen moduan. Orduan bada dugun ondare kultural mugatu bat, eta hortik galdu besterik ezin dugu egin, ez? Gehitu gutxi, baina galdu ez. Eta hori guztiak horren besteko informazioa esan datarla bada altzor bat, ez? Badira bitxi moduko batzuk, urregorrizko bitxia dira, ez? Hortaz, normala da, euskaltzaindiaren ardurare izatea, toponimia jasotzea eta kudeatzea, ez? Ze, claro, hizkuntzaren aldetik baliotsua baldin bada ere, eta aragoko balioa badu, are gehiago, ez? Hori dela eta, beronomastika zeraren barruan, atalaren barruan, badira proiektu nagusi bi, ez? Lehenago entzun dugu Eko Patxi Gale gure lagunak aurkeztu duena, eta bestalde ere, bada euskaltzaindiak dituen baliabideen barruan, gehiago izango lituzkeren jakina, baina bada toponimiari zuzenki atxikitako proiektu bat, ez? Eta bada Gasteizko toponimia. Gasteizko toponimia, herri txiki batean toponima lan bat egiten duzunean, bada lan handia da, baina normala da. Baina Gasteiz bestelako tamaina du, ez? Euskal Autonomia Erkidegoko herri handiena da, zabalena, udalerri zabalena da. Ideia bat egiteko, hartuko bagenu Bizkaiko handiena Karrantza dela eta horri gehituko bagenio Gipuzkoako handiena Oñati dela, oraindik ere urruntzu samar geratuko litzateke Gasteizko zera edaduratik geratuko zen, ez? Urruti samarra. Oso handia delako, 74 herriz osatua gainera, oso konplexua eta oso aberatsa toponimian, ez? Eta nor dabil hor metal detektore horrekin artxiboetatik eta lurretik eta horrela bilatzen bitxi horiek, ez? Gure altzor horretako bitxi horiek, ez? Urregorrizko bitxi horiek. Ba, Elena dugu gure horretan, eta bada plan honetan, orain dela 23 urte sortu zen ikerketa proiektu bada, lehenengo urtetan talde lanean egin zen, baina azkeneko 12 urtetan bera bakarrikari da hor lanean, ez? Zuzendaritza batenpean beti, eta horari da, artxibo guztietan, herri eta bilatzen. Sekulako lana, komentatu dugun bezala, 6 liburuki atera ditu, dagoeneko, 7. bidean dago ere, eta 8. ere prestatzen da bila ikerketa, badakizu hau beti, hainbat zeretan egiten dela aldi berean, ez? Formazioz, Gasteiztarra da bera, jakina, bere lurrean ari da jokatzen, bera irabazteko aukera guztia ditu berak, gero formazioz filologa ere bada, beste gazaskoren artean, eta gero, emakume izanagatik ere, bakizu emakume duzuela bestelako almen bat, ez? Almen berezi bat, doai berezi bat duzue zoruak eman aztakizer, gehiago produzitzeko, ez? Eta toponimia jasotzeaz aparte eta pilatzeaz aparte, ez du bera altzor bat nahi kutsa baten barruan itzia eta gordea, ez? Hori kanporatu nahi du, jaso, erakutsi eta zabaldu, ez? Eta horretan mintzatuko da orain ere, ez? Eta bada gizarteratzeko bideaz. Horretan ere gogortzu diardu bere lanean, eta hainbat irratitan dabil, telebista zeretan, ez noiz behinkako parte hartzekin, baizik eta oso jarraikako zeretan, artikuluetan, noizbait ere bidaltzen dizki niri WhatsAppez iritzi artikuluak eta oso polita gaina ondo idatzia gainera korreon eta idazten ditu batzuetan, oso produzio zabaleko neska da. Ez dakit ni Elena lagun dut, ez? Eta batzuetan eguneroko zerean ere elkarra konturatzen igual lanaren dimensioaz, bere lanaren dimensioaz. Agian denboraren perspektiba beharko dugu ikusteko zen nolako volumena duen, ez? Eta bere produzioa eta zen nolako ondorioak izango dituen. Eta gutxienez, altzor hori, gure arbasoen altzor hori hain handia, eta hain milakako forman zera hori pilatzea, nahikoa da. Ezaguzu, zure esku.
Bueno, arratsaldeon, ja azkena, osak ja hemendik ja, ale egingo dugu. Bueno, ia dena esan du Felizek, beraz, bueno, bai, ondo entzuten da, orain bai, ez da? Bueno, orduan, Gasteizko toponimia egitasmoa, Felizek esan dituzen baite datu, urte horretan hasi zen, jarraitzen dugu eta oraindikan geratzen zaizkigu zenbait lan gero azalduko dizuet bezala. Euskaltzaindiak eta Gasteizko udalak sinatutako txermenari esker da eta, bueno, pozik daude. Ez dakit gaur alkateari entzun diozuen, baina pozik daude lan honekin. Beraz, hori guretzat ondo, ez? Ondo. Aprobetxatzen dute gainera eta, bueno, ondo. Hau izango da ardatz, ez? Gai hau izango dugu ardatz. Baina, bueno, ez naiz egitasmoaren zehaztapenik adieraziko. Hainbat lekutan ja saldu dudan ez gero, hainbat lekutan ere argitaraturik, nola metodologia, zenbat artxibo, ez dakizer, badakizer. Baizik, bueno, labur pentso bat egingo dut zer egin dugun eta zer geratzen den, eta gero, batez ere egingo dut zer egin dugun, edo zer egin dudan, kasu honetan ze bakarrik nago, taldea esaten dugu beti, baina ez dago talderik. Bueno, hau gizarteratzeko edo divulgazioa egiteko, divulgazioa egiteko. Beraz, helburua zein izan da eta zein den, bueno, udalerria, ja entzun duzue, Gasteiz udalerria, asko mugitzen naizenez, udalerria zabalena da, Euskadiko zabalena da, eta orduan 74 herri ditu gehi hiria. Kontzeju, bat ja desagertu zen kontzeju bezala, baina 74 herri. Bueno, hor duzue, hor erdian dagoena, Gasteiz da, eta beste guztia da, dira herriak, eta hori da Araba, eta hor dago kokaturik gure udalerria. Beraz, helburua zer izan den, bueno, toponima historikoa egitea, hartzea, egunekoa ere jasotzea, ikertzea, arautzea eta gizarteratzea. Hori izan da eta da helburu nagusia. Lehenengo fasean, zer izan zen, datuak biltzea. Hor bai, talde bat ginen, eta hori zen hasierako urtetan, 5 mendeetako dokumentazio hartu genuen, udalerriko eskribau guztiak dokumentazio hori miatu, horriz horri eta leku izenak jaso, testuarekin ere. Horren ondorioz, Euskaltzaindiak badu orain, edo bere garaian, 400.000 toponimo erregistros. Horiek dira gordin nola baita esateko. Gero hortik erregistro bakoitzatik ateratzen dira beste hainbat izen. Baina, bueno, hori da hain zuzenik ikertzen dudana. Beraz, artxibo guztiak eta eskribau guztiak harakatu eta 4 urte egon ginen. Lan prozeduari, klaro, genuen altxor hori, eta orduan, zer egiten dugu orain honekin, edo nola hasi, ez? Nola hasten dugun. Bueno, orduan, udalerriko herriak, 74 herri horiek, 5 ataletan banatu genituen, eta 11. mendeko Arabako merindadeen arabera publikatzen dugu. Hau da, horko organigrama, horko 11. egitura jarraituz, naiz eta igual gaur egun ez da gauza bera, beste egitura bat du, baina, bueno, zen pitin bat, orden bat jarraiketzeko. Zergatik, alfabetoaren arabera ezin da, zer duan, igual, tokatzen zaizu hemen herri bat, eta gero urrengoa da goian, eta, bueno, askotan hor daude mugak, apeoak, eta hori guztia, orduan, eta hori horrela banatu genuen udalerria. Ugarrundia, Langraiz, Dibina, Malizaeza eta Arratxoa. Bigarren fasea, hori izan zen produkzioa. Gini bakarrik nengoen, Enrikeken izan zen lehenengo zuzendaria hilda, eta orduan 2 liburu atera genuen. Bata, Iria bera, eta bigarrena Malizaeza, 12 herrizka. Eta hor dituzue datuak, 82.000 toponimo registro, datutegi horretatik, altxor horretatik, atera toponimoiek,
hoiek ikertu, bai, hori guztia, eta hoietatik 4.002 toponimo arauturik daude bi liburu hauetan. Eta normalean, segunetan nola, baina edo kaso honetan 24 datu dokumentalaz, 24.000, bueno, gehiago izango dira, kaso honetan, normalean edo 12.000 edo 24.000 arteko datu dokumentala aurkezten dira. Hirugarren fasea izan zer Ubarrundia merindadea, jeni ja bakarri nengoen eta konpromisoa hartu nuen 2 urtean liburu bat ateratzea. Orain arte hitza bete dugu eta espero dugu betetzea. Beraz, produkzioa bada, nahiko, en fin. Orduan, hirugarren fasea izan zen Ubarrundia, hor 6 herri, hor goian duzue. Eta hor ere, 898 toponimo arauturik, eta 15.000 dokumental, eta horren gainean ikerketa egin zen 30.000 toponimo erregistroren gainean. Laugarren frasea Langraiz izantea, horre ja mendebaldea. Nahiko zabal egin genuen, ze horre nahiko toponimia desberdinean naiz eta txikia dirudi, gero zenbait kontu desberdinak ateratzen dituzu, eta hor 12 herri beriz, 2.060 toponimo arauturik, eta datu dokumental horiek azterturik. Urrengoa arrautzoa, eta arrautzoa ja 3 atal banatu genituen, zoratu baino lehen. Orduan, lehenengo arrautzoa bat atera genuen, 2015ean, 400.000 toponimo erregistroren gainean egin genuen azterketa, eta 1.487 toponimo arauturik. 12.000 datu dokumental horiek normalean gehiago dira, baina, bueno. Bigarrena, iaz aurkeztu genuen, 2017an egin genuen, baina aurkezpena iaz egin genuen, da bigarren fasea, 7 herri, 2.287 toponimo arauturik, eta orain egiten ari garena, eta ja aurten, ja udazkenean, da arratsua 3, eta ja bukatzen dugu arratsuarekin. Hemen jarri dizuet pitin bat, zein den, zuek ezagutzen baldin baduzue lana, nik ez dizuet esango nolakoa den, eta online dago, leku askotan dago. Hasieran zer paperean, eta orain ja zeden irteten da, hala ere, kontsultagarri dago zenbait lekutan. Baina, erakutsi nahi dizuet, nola egiten dugun, ez da? Egiten dugu alde batetik bai dokumentazio hori guztia, eta hor putzlea egin behar dugu, ez? Nola esmatu hau eta hau elkarrekin, ez? Horren gainean ikerketa egiten da, baina gero ere ahoskoa ere egiten dugu, ez dugu gaur egun zer dagoen biziren. Normalean rekuperatzen dugu, normalean bizirik dago 110, 112, gu aurkezten dugunaren 110 edo 12. Orduan demagun herri batean badaudela 20 bizirik, gu 200 errekuperatzen ditugu, berreskuratzen ditugu, zer antzinako, ez antzinakoak, askotan horien dela mende bat galdu dira besterik ez. Baina hor jarri dizuet esenplu bat, demagun gaur egun antzakona esaten dutela, adibidez hemen herri batean, Argandoinen, antzakona esaten dute. Orduan, antzakonaren sarrera egiten dugu, bestela gero irakurleak galdu ez galtzeko edo aurki dezan non dagoen bere toponimoa, ez? Orduan, antzakona hori ikusten dugu, dei bat egiten dugu, ikusi arantzakona, bai? Eta arantzakona horretan lehenengo dokumentazioa aurkezten dugu, mendearen arabera, zaharrenetik berriraino, bai? Baldin badago bizirik, bestela 20. mendeko arte, normalean azten dira 15. edo 16. segun eta. Hor, lagin bat uzten dugu, gero testuak ere non agertzen diren, eta testu haiek importanteak dira, hor ere hitzak ateratzen ditugulako, gero zerrenda batzuk egiten dugu, antzinako hitzak ere zerrenda batzuk egiten ditugu. Importantea da, askotan demostratu egin behar duzula, ez? Hori toponimo berbera dela, eta askotan segun eta
zemugak dituen dermio horrek ere demostratzen du leku berbera dela, naiz eta askotan izenak oso desiratzurik egon. Claro, ez dut esan Gasteizen, orain dela ja, 2 mende edo galdu zela euskara, ezta? Orduan, desitzuak eta oso importantea da, beraz, askotan hor egon behar da, ez? Hori, Kiztaldeko bola, baina, hori esateko eta demostratzeko, askotan hori leku berbera den, horrezegatik testua jartzen ditugu. Eta gero, hor, etimologia aldetik egiten dugu, ematen dugu azalpen bat, eta, gero zenbat kuriositate, non ematen den beste leku batean, eta horrela, ez da? Ezagutzen duzu. Mapak ere, ortofotoak ere, eta bizirik daudenak ere, ortofotoetan, herri bakoitzeko ortofotoetan. Eta hori da, orain arte egin duguna, bai, hau bukatzea dugu aurten, eta geratzen zaiguna, 2 ataletan egingo dugula, eta gero hemen daude Gasteizko mendiak, hemen dago Trebinju, eta hori ere, noizbait egin behar da, baina egia zen hori dokumentazioa ez dugu. Beraz, baina, hor dago egiteko, Metodologia, metodologia normal edozein jakintza gai egiten den bezala, ez da? Baina ni puntua, eraman nahi dut arazoa azaldu, hau da, badugu, demagun kabezuela, ez? Kabezuela dugu toponimo bat, ez? Hor badago arazo bat. Zer da kabezuela, edo desitxuratu bat, edo euskera, edo gaztelania, edo zer den. Hor badago arazo bat. Hipotesiak aurkeztu eta sedea ezarri, bai? Datuak bildu, datuak aztertu, ondorioak atera, eta komunitate zientifikoari aurkeztu errepikapenak eta, oso importanteana, eta iardezpenak egiteko aukera. Hori da metodo normal bat, ez? Bale. Baina zazpigarrenean zer gertatzen da? Bale, bai, eta hau guztia, edo honek guztiak zertarako balio du. Jesus, hala, ez dut ezer irakurri, barkatu, itzultzaileak. Orduan, karo, metodologia ondo dago, gure artean ondo dago, badugu altxorra, badakigu ja asko, askotan ez da guk ere ez dugu erabiltzen, pentsa, no? Baina, hau nola gizarteratu, eta zer egiten dugu, ez? Orduan, nola aurkeztu gizarteari? Ze, karo, divulgazio kontuan badirudi beti bigarren mailako kontua dela, ez? Badirudi gu oso jakintzoa garela, bakarrik gu ulertzen dugula gure burua, eta ezin dugula, edo ezin digula inori azaldu, eta hori gezurrutza da ondo dakigunez, ezta? Orduan, azken fase hau, divulgazio lana oso garrantzitsua da guretzat. Alde batetik ere, gizarteak berak ere ordaintzen digulako, modu batean edo bestean, ordaintzen digulako alde batetik. Eta gero nola aprobetsatzen dute gure lana, ez? Lanak ez dira hor egoteko, bezek eta aprobetsatzeko. Orduan, nik kontatuko dizuez, nik zer egiten dudan edo zer egiten dugun, ez da? Oso importantea da lehenengo erakundekin, bai? Egindako lana jakinaraztea. Kultura, turismo, topografia, mapagintza, irigintza, haiek ere oso pieza importantea direla, gero horiek ofizialtzatzeko edo horrela. Gero, adibidez, hemen udalarekin, beti harreman zuzena dut, baina zuzena da, horrek ez duzan galdera egiten dela, ez dakizer, ez, Elena, hau dago ez dakizer, hau da, beti erreferente bat dute. Orduan, zuk ezin baldin baduzu esaten duzu, deitu hau egin, ez dakit, Euskara zerbitzuren bidez, edo, badute referente bat, askotan pertsonek esaten dute, baina Euskaltzaindia askotan da herri txiki bateko duda bat, edo nahi dute egin ez dakizer, edo elkarte bateko izena, eta horretarako balio du gure toponimiak, hor berreskuratu ditugu izen asko, orduan erreferente bat dute. Gasteizen, kale auzoak, eraikina, lego interesgarriak, dena beti kultura eta udala, eta gurekin beti elkarlanean.
Azken urtetan gutxiago, ze hori ere, segun eta ze pertsona dauden zeinbait postutan, interesa handiago edo gutxiago duen toponimiarekin, sensibilizazio duen. Baina adibidez, hemen oso auzo ezagunak, kastizos, Judizmendi izan dela, baina Judimendi, eta jende guztia esaten du Judimendi, eta ja saldu dugu goitik eta betik, eta bueno, ja agertzen da horrela, edo Uritiasolo, hori dela poligono industriala lehenengotariko bat, baina Uritiasolo. Geniturri, hau da, horko iturri bat, hemen ondoan menditxo dagoena, eta askotan igandetan jendea joaten dela paseatzera, eta ez dakizer badakizer, asar iturri demostratu dugula dela, ezta? La fuente de los raposos, ez? Eta, bueno, hor dago dena, eta saldu zaie, haiei. Eta Borro Bizkarra adibidez, hau izan zen, zera, auzo berri bat, gainera, con bombo y platillo aldarrikatu zena, berria zela, etxeak ez dakize berri, bueno, hor egin zuten, earin ondoan, eta hasieran zen Borro Bizkarra, bai? Orduan, hori zen ingelesez gainera, ze aurkiztu zen ez daki non, Borro Bizkarra, ez daki zer. Eta justu nik publikatuta nuen bigarren zera, eta ni banekien Borin Bizkarra zela, la Loma del Molino, hemen asko daude horrela, Borin Bizkarra. Eta orduan, bueno, martxa jartzen zara, klaro, hau azken finean dela bitin bat militantzia, ez? Baina martxa jartzen zara, honi, konstruktorari, ez dakizer, badakizer, bueno, eta egia zen, Borin Bizkarra geratu zela, ju nintzeneari herrira, han azaldu nien, haiek esaten dute Borro Bizkarra, gaur egun. Azaldu nien dena, gainera nire bigaitona horko maizua zen orduan, bueno, pitin bat ere, harreman askotan pertsonalak zenbaten du bestela eskanpokoa etortzen zarela, ez, hemengoa naizela, ez dakizer bakizer, bueno, total, bai, irentzi zuten Borin Bizkarrarekin, eta, bueno, ez gaur egun, orain dela urteak, Gasteizko auzo horrek, Borin Bizkarra esaten da gaztanean ez, Borin Bizkarra du izena. Eta gero prentzarekin ere beti zuzenean, zerbait ikusten dudanean, taka, oie begira, ezke hau ez dakizer, kontuz, baina normalean zuzenean egiten dut. Ez egunkariara orokorrera, bezik eta zuzenean, nork idatzi duen urrengorako ondo idazteko. Eta ja reflekatuta dago, eta hori ja guztiz abuturik. Ez da geratu bakarrik liburuan, bezik eta gero lan bat egiten da, askotan hori, militantzia. Claro, zer gertatzen da? Claro, ikerketa horren ondoren eta inbeste liburu eta inbeste datu, orain dakigu adibidez, mandabidea, lermandabidea dela, Camino de los Arrieros mandazain bidea, Euskarakos forma orain dela atxo arte bazegoela hor, Torrogiko oso iturri famatua da, gainera ere gasteiztar asko bizitatzen dutela igandero, iturri goikoa dela, La Fuente de Arriba, Retaurra, Errotaura, La Rezabal, lehen ez dakit patxik edo no komentatu den, hori eso normala da, ez la edo el azten diren hitzak gero hori artikulotzat hartzea eta kentzea La Rezabal, Cabezuela, lehen, karo, hemen Gasteizen Cabezuela da gauza bat, arkumearen burua, hori da Cabezuela eta jaten duguna. Arate girasoaz eta emaidazu Cabezuela, gutxien ez hemen, ez dakite, suposatzen du Nafarroan eta hortik ere bai ez. Edo Errioxan edo, ez duzu jaten? Ez dakit. Bueno, hemen Cabezuela da gauza bat, bueno, hori da Caro Bisulo, hori da Caro Bisulo, el calero, un calero. Camino de los Remanos, eskotan hori gainera badakigu nor izan zen pekataria, Romas bide esaten dutela, berak esan zuen, bueno, seguro los romanos. Hombre, pitimal beranduzeagoko izena dela, eta da Romesbide el Camino de los Romeros, no? O Rikabuena, hemen ondoan dagoen toponimo bat, Rikabuena geratu zena 20. zera, eta da Erreka Ogena, un meandro, Erreka Ogena dena. Eta horrela, mila ikusi dituzuen mila horiek ditugu. Zer gehiago egin dudan? Bueno, ikastoreak eta mintegiak. Arabako berritzigunean, Centro de Apoyo a la Innovación Educativa, zentro horretan, Arabako irakaslei zuzendu nien, eta eman nien, olako ikastaro bat. Karo, ni beti normalean toponimia orain piti bat gehiago, baina zerean beti izkutatzen nuen. Jendeak ez daki zer den toponimia.
Toponimia, zer da toponimia? Toponimia, topografia, gero toponimikos ere esaten dute, asmatzen dituzte hitzak, eta, en fin, onomastika askoz gutxiago ere. Beraz, beti, hemen interesa handia dago beti Arabako euskararekin. Piti bat konplexua dugu, galdu egin genuelako orain dela 2 mende ez Araba osoan, Aramaixon bizi-bizirik dago, baina gu galdu dugunez, beti konplexu hori dugu. Orduan, interesa handia dugu ikusteko gure antzinakoek bai bazutela euskara, ezta? Orduan beti normalean, kamuflatzen dut pitin bat, taltzen dut. Euskarako araba, arabako euskara nonote dago, arabako euskara izenen bidez, ez toponimia, baizik eta horrela. Bueno, eta... Bale, ez, ondo. Eta orduan, izugarrizko arrakasta izan zuen, eta gero ere, irakasleak zirenez, zenbat material egin nituen, ni eskulan asko egiten ditut, toponimiarako, egin nituen, eta eraman eta orkastua joa. Hemen ideia batzut jarri dizuet, adibidez, zer egin dezakete, zenbait ekintzan, gero ikastetxo guztietan egiten dute euskararen astea, ez? Gauza desberdiak egiteko, ez beti bertsolaritza da entzatak izabak ezer, beste gauza bat izan liteke gure toponimia, gure izena, gure, orduan, hori, aurkitu, gure liburuak oinarri, eta González Salazarrenak ere bai, aurkitu Gasteizko kale izendegia euskal toponimoak, haiek aurkitzeko, ez? Nola zerrenda daude, ez daki zer, Gasteizko toponimian identifikatu errotak, landareak, zuaitzak, eraikinak, ura, non daude, non sortu ziren. Aurkitua geonimoak, Doni Joan, bideak, zer nolako bideak ditugun. Kontuz, ager daiteke bide, pidi, bida, ez? Gure euskararen berezitasunak, non agertzen diren toponimian. Eta hori hemen agertzen dira, eta ez beste leku batean, orduan horrek ilusioa ematen du, ez? Bakotz, barri, errota, borin, baso, uri, uli, askotan ez dira gurea, bakarri gureak, baina, non daude, zein toponimotan dago, zenbait hitz, aran, sabela, erreka, mendi, okelu, pentsa hemen ikastetxetan ere euskera ikasterari direla, eta euskera importantea dela ere, ez, komunikaziorako. Zure gelako ikasleen deiturak ezagutu eta identifikatu, ez, ze deitura ditugun, ez, eta nolakoak diren. Kuadernos de toponimia hori dira ahoskoa, orain dela 20. mendeko 80 hamarkadan, zeintzuk uste duzu euskal toponimoak direla, ez, desitxuraturi dauden, zeintzuk uste duzu direla euskal toponimoak, gero igual konparatu gure liburuekin, ez, homonimia arabakoak eta euskal herrikoak. Aretxabaleta, Aretxabaleta ez bakarri dago Aretxabaleta hemen dago, eta Ermoa, Lasarte, ez daki zer, baditugu asko, beste leku batean errepikatzen direnan, askotan igual, mutil horrek esaten zuen asparrena lehen, gu hemen esaten dugu aberasturi, bai? Eta beste leku batean esaten da aberasturi, beraz guk orain, Arabako izendegian, batzordean, jartzen dugu non den kolpe hori, prosodio hori nola den, hori importantea da. Landareak landu, Arabako herri izenak, animalia gure toponimian, bai? Nola, jokuak, kartak, oka, segun eta, gero, horrek eraman dinduen umeen gana, Arabako ikastetxera, umeen gana. Orduan, egin dituen nahiko eskulan, holako, horiek ero mustita, plastifikatu, holako gauzak, baina importantea da, herri bakoitzean egitea horko toponimia, ez? Eta azken boladan, batxillergoekin, kajut, ireki dut kuenta bat, Elena toponimia, hori ikusten duzue, eta, hor nahiko harina da, ze mobiliarekin egiten dute, edo sarearekin, bai, tarduen egiten dutelako txandak motza, 5 galdera, ez? Zer da mendizorro, zer da ez dakiz zer? Bai, eta aldeka egiten dute, denborarekin, musikarekin, pikatzen dira, nahiko harin eta ondo, gero, ematen diet olako, itzaldi, baina, ez itzaldi magistral, baizik eta zera, eta gero beste txanda bat, ja lehiaketa, ez? Ordu eta erdi edo, normalean erdiko zer eropena du. Eta, gero sariak ere eramaten dizkiet, patata frigituak, gizon horabe hauek beti gozez jotxita daudela, ez? Baina ilusio ematen die, ondo, eta beti txantxaren bat,
Fakin, zer uste duzu dela, Irudia Txantxa, elkarte baten izena, estatu batu ez dakiz zer, edo Villapene, edo Riopolla, edo, beti ikusteko, zerbait, ez bakarrik, hori da, bitin bat piztu, ez? Eta, bueno, por cierto, hau da Austriako herri baten izena, ez dakit nola esango duten hauek, baina, bueno. Hori bai militantzia. Bai. Gero, helduei, zenbait ikastaro, 2010an hasi nintzen, eta zenbait ikastaro eman niet, horiek hirian, orokorrean, gizarte etxeetan. Bai euskeraz, bai gaztelaniak, eta beti hori, los nombres de nuestra ciudad, entorno de no sé qué, beti pitin bat horrela. Arrakasta handia, jendea oso interesatua, azken finean bere izenak dira, Vital Fundazioa Plus, hau da, helduen txatere, toponimia vitoriana, los nombres de nuestra ciudad, hori beti, ez? El euskera la vez a través de su toponimia variable, esperientzia gelak, hor dituzue, hor adibidez dira programa, eta adibidez azkenean beti galdetzen diet, beti egiten dut bizaio, hiru saio, tu preguntas, tu contribuyes, ¿qué conoces tú, qué no? Eta horrek ematen du izugarrizko dinamika, ez? Itzaldi, non egin ditudan, non ez dut egin itzaldi bat. Hau da, liburu bakoitzean, 12 herri, 12 herri, 7 herri. Bueno, gero, joaten naiz, herri bakoitzera, horko toponimia prestatzen dut, horko maparekin, hau da, ez dira txurroak bezala egiten, baizik eta itzaldi desberdinak egiten ditut leku bakoitzean, bai? Eta herriko zera, normalean non, gero merienda egiten dugu edo afaria, hau da, nahiko, bai, elkarte gastronomiko batean edo kultura elkartean edo horrela, ez? Gero merienda, ardoa, en fin, gero, eta ardoan hori da, hori da, euskal kultura edo bazkaria, ez? Bazkaldu baino lehen, eta ardoan leku herri guztietan, probelkatu ditugun herri guztietan. Eta hirian ere, Goiuri, Biasuso, Dendaraba, Montermosa, Dutxa, gainera, klaro, hau guztia gero batek entzuten du eta ordu esaten du, etor zaitezke gure elkartera, igual elkarte txikia da, baina gero jende gehiago joaten da, eta horrela sortzen duzu interesa. Artxibategiak ere bizitatu ditut, normalean ikaslekin, ikusteko hemen esaten duguna, benetan existitzen dela nonbait, eta ez dela hor zera raru bat, bezik eta, eskura dagoela, ezta? Hoiek dira horarikan Arabiako Rosa, Araba osoan eman ditute, ez bakarrik gure liburuak, baizik eta Arabako herrietan. Txangoak, mugarrien ibilbidea, politikariak ere jarri dizuet. Ze urtero egiten da hemen, olarizu egunean, mugarrien ibilbidea, kontrolatzeko non daude, bai. Orduan, politikariekin prestatu, hau adibidez, urtero egiten da 10 kilometro, prestatu izenak. Orduan, hori da, udaleko, kontsejalde guztiak eta alkatea eta dena joaten dira, eta orduan azaldu mugarri bakoitzean zer esan nahi duen mugarri horrek, izenak. Eta orduan, klaro, aurretik izugarrizko lana, prestatu behar duzu dena, begiratu nonen. Eta gauza bera txangoekin. Txangoak doain izan dira, jendea elkartzen da, olako dei bat egiten da, elkartzen da hiriaren erdian, eta ni aurretik prestatuta olako bat, eta hor, toponimia esaltzen. Gero, gure tradizioak ere eramaten ditut askotan, hori da maio, el maio, ez? Arabako mendialdean. Hori adibidez jarri dizuet, ikusteko adibidez txartel bat, hau udalak egin zuen, eta nire ustez horrela ezin da egin txartel bat, hori ez da bat ere erakargarria, hori zaren enteratzen, itxaldia den, txangoa den edo zer den. Ez? Orduan, nik uste dute hori kartelak igual argiago izan behar dira. Hala ere joan zen jendea, eta egun horretan adibidez. Eta, gero errotak, gero herri bakoitzeko zera, gero lehiaketak, Arabako Foru Aldundiak antolaturik, hori Jokin Larrañagarekin zenbait urtetan antolatu dugu, Arabako, eta hori Euskara Teknikari, Feliz, olako dei ireki bat, eta hori zen, Gerardo López de Gereñuk oso pertsona importantea izan da Araba, baita Voces Alavesas, Toponimia, Etnografia, bai,
Eta arduan urtero egin dugu, orain ja 2 edo 3 urte ez dugu egin, ez dute egin ez dakizergatik, baina, bueno, gaia beti gauza bera, baina moduz desberdinez, igual urte batean bideoz egin behar dute, beste urte batean ez dakit nola, berdin dio igual toponimia edo arabako hitzak, gazteleranezko hitzak, baina euskaratik datozenak, beste askotan hau izan zen urte batean olako testu bat prestatu nien en castellano a la vez, a ber, nondik eta haiek ikusi behar zuten ordena, toponimia, hitzak eta guzti, bai. Eta hauek dira, hor jarri dizuez, beti gonbetatzen ditugu Lope de Geriñuren alaba eta gero, ja bukatzear nago, komunikabideetako lana oso garrantzitsua da. Kontua ez da gu ateratzea, kontua da lana ikustea. Eta jendearen grina edo, adibidez, mutil horrek, zuk esan duzu lehen Asparrena eta hori, nik adibidez, irrati saioak 2011-tik urtero egiten du, bai urtean zer eta bai udan. Denetarik. Udan egiten dut beti Radio Euskadin, aurten ere bai, hoi ere gehiago izenak eta bizenak, eta kurtsoan zehar normalean egiten dut hemengo toponimia, Gaztizkoa, Arabakoa. Aurten adibidez, herrian programan, saioan, hori da hain zuzen azaltzen dudana. Gaztelaniaz da, eta esaten dut, orain, onomastika batzordekideok, eta gero euskaltzaindiak horrela esan da, esan dugu, Asparrena dela minusa edo ez. Eta hori markatzen dut, itzultzaileentzako, teknikarintzako, hau da, gu gaztelaniez horrela esan behar dugu, baina euskaraz da ultima gaude, nondik datorren izena, zergatik da zigoite eta ez dakizer. Eta hori, baduzu, seguru euskagita, non bait. Eta nola esan, askotan konplejoa dugu, eta aberasturi entzuten baldin badugu bati eteben, uste dugu ez dakigula esaten, ez, aberasturi dela, eta guk horrela esan behar dugu, ez? Eta horiek ere ezkegita daude, konsulta daitezke, horrek ekarri ditu zenbait blog, eta gure liburuak erabiltzen dituztenak eta zera, eta gero liburuen aurkezpenak, hori ez da txantza, zergatik jende asko joaten dela, holako gonbidapen ireki bat egiten berdin baduzu, eta irekia da herri bakoitzeko pertsona guztiei, bakoitza bere herriko toponime importantzea duelako, kultur elkartei, jende pilo bati, gainera normalean astean zer direla eta zaila da etortzea, jende asko joaten da beti. Orduan, jende horrek gero bere elkartean, bere ez daki zer, dice, jo, ze interesgarri, oie, claro, igual batzuk paso egiten dute, baina beste batzuk ez. Orduan, horrek ere erakartzen du, beste dinamika batzuk sortzeko, bere auzoan, bere herrian, eta hala izan da, Eta, ze importantzia duen ere, prentza, claro, prentza ez da bakarrik, hor, onomastika ez, baizik eta ze titularra jartzen dituzten, el libro que demostró que Ariz es Ariñez, claro, hori izan zen, ez? Eta, claro, Ariñez oso ezaguna da hemen, eta, claro, nik esan nuen Ariz zela, ja ju nintzen haien gana, hasieran joko ninduten, gero ja lasai geratu ziren, hau da, gero hori errefikatzen da, el libro la palabra, un nuevo libro recoge no sé qué, Vitoria avanza en la recuperación de la toponimia, horrek ematen du zenbait, eta askotan kontrakoa, sun tontus del culo, esan zuen batek, ez? Abetxuko eta bendaino eta euskal izenak jarri genituelako. Sun tontus del culo honek izugarri ondo egin zigun. Horrek esan zuen ez dakit zenbat saio, irrati saioan, ez dakit zenbat hitzaldi, azaltzeko, zergatik guk esaten dugu, edo demostratu dugun, abetxuku adela eta abetxuko, romantze eta euskararen arteko desberdintasunak, hau da, zen nahi dut, onak ala txarrak beti, nire ustez, ondo datorkigu, ze aukera ematen digu, gure lana ikus dezaten, ezta? Eta, badakizu zertarako balio duen onomastika, gure ondaria berreskuratzeko, gure euskara eta gaztelania hobeto ezagutzeko, izena jartzeko, izan daria mapa elkarteak edo zeina,
izenak ahazturik eta desitxuraturik berreskuratzeko eta herri eta erakundei zerbitzua emateko. Eta honekin, mila esker. Ikusten duzuen nola dugun aukera luzatzeko apurtzua gehiago. Ez dakik galderari duzuen egiteko, nik badu bat lehenik, Adolfo hartuko du geroago, eta hona ego baino lehen bidaldi date mezu bat, ni Laudioko Euskara Teknikarian ez? Eta hor duela 11 urte arautu genituen, Euskara galdua zen gainera, arautu apurtzu bat izenak eta horrela ez? Ez dakesarik egon, eta gaur bertan duela gutxi bidali date, Andra batek sare sozialetan montatu du ez, gu izen hori de toda la vida erabili dugu horrela, eta kistoren salaparta montatzen da, ari da une honetan ez? Izena ez egokia sustatzen ez? Batzuetan ez dugu armatutan ez, eta komunikatu eta saldu 1000 bider, baina ez dakigu gizarteratzeko orduan ere horrelako zailtasuna ditugu. Auzo baten izena da gainera, ez da etxe baten, orduan horrek ekar ditzaken ondorioak ere larria dira ez? Eta batzuetan, jagorzaretan gainera, Felixek zer aldatu digu, gainera, pertsonalkire ordaintzen dugu, ez? Eta gero kaletik ere, markatu azara, ez? Eta nik horrelakotan, horrelako disgustu handiak esan ditut, eta tirabirak zu horren errudu zarelako, ez? Ematen du beatifikazio bidearako zera dela toponimia, ez? Horrelakotan ez dakit zelan armatu behar dugu. Ni normalean egin dudana da, aurretik ni joan. Aurretik. Eta ez atxetik. Ara, burek. Segun eta. Baina hori da lehenengo, bestela ematen du, ez? Zaila da. Eta askotan ere igual entzun behar dugu gehiago, ez dakit, osea, en fin, denetarik, nik uste dut horrela. Claro, baina euskara galdu den tokietan, nire herrian esate baterakoa da, korreka esaten duguna aldaiko erreka da, ez? Korreka erabili dugu beti, bai, korreka erabili duzu, baina korreka da berezko izena, ez? Horrelakoetan ere bada, Lusurbeilanda, Subirlanda. Baina beti da nik esan da. Gauzak ez dira egiten egun batetik bestera. Zaila da, batzuetan. Adolfo hori pasatu mikrofona. Galdera eta zalantza nire betiko kontuak, ezta? Hor ipini dituzun adibideetatik. Hau, izen desitxuratuen berreskuratzea oso polita da. Kontua da, beti dokumentuen tan forma zahar garden euskarazkoa ageri dan edo ez, ezta? Baina ez dakinik, hor karobizulo bat aipatu duzu, erderaz kabezuela, ezta? Karo, karobi agertzen da dokumentu zaharretan? Hartu liburua eta ikusiko duzu oso garbi. Karobia eta karobizulo. Ez hor dago dena. Karobi eta karabiren arte. Ez, bai, baina badago. Denetari dago. Edo zein, zei tomo ditugu. Eta urte zazpigarrena. Osa, eske karobi eta karabi asko daude eta... Zan nahi dut, eske hau da ikusteko, baina gero, ja, toponimo bat nahi baldin baduzu. Edo bi edo hiru. Konsulta daiteke horrela. Erreka goena, ez da? Da ez dakinik, zabantza da, goena, erderaz guena dala, ez da? Ze, karo? Ogena. Ez, a ber, ogena, ogen. Ez, batzuetan, ez dakit, desitxuratuen berreskuratzea horretan... Baina metodo zientifikoari jarraituz, hori hartu behar duzu, nik nire hipotesiak erabili ditudan material berbera, ikusi nola demostratu dudan, eta esan, bai ala ez. Baina esan edut ez horrela, ez? Ulezen didazu? Bueno, nik... Claro, eske horrela, hau da emaitza. Hau da emaitza. Baina hipotesiak azalduta daude liburuetan, datuekin. Bai, bueno. Ez, bakarrik zehaztu nahi nuke, toponimoak arautzean, bai? Toponimoak arautzean edo berreskuratzean, hipotesi hitza erabili dozu, baina esan nahi dut, beti konstatatutako datuen gainean. Bueno, eske gure hipotesia gero tesiak bihurtzen dugu, baina... Bai, nik ulertu dut esaten nahi zarena, baina baizpare, agertu nahi dut,
hau da, sekula ez dela berreskuratzen hipotesi huts batean funtsatutako edo oinarritutako izena izan behar du. Hau da, hipotesi momentu batean izan daitekena ikusi behar da gauzatuta datuetan. Hala bada, eta gero gainea hor beste zirkustantzia batzuk izango dira. Karo, noraino goazen atzera. Bai? Euskara galdua den inguruetan Araban esaterako, bueno, hor dago, marra bat, hau da, noiz galdu da Euskara inguru honetan, eta toponimia historikoan ze datu agertzen dira, beraz, Euskara bizirik zegoen garaiko datu horiek, euskarazko forma osoek badute bere biziko indarra, balioa toponimia arautzeko, berreskuratzeko, halako inguruetan. Euskara galdua ez den tokietan, hor ja beste zirkustantzia, Bizkaia aldean, Gipuzko aldean, dana ez da berdin edo non, bai? Baina, bueno, hori da, hipotesi hutsaren gainean ez da arautzen. Utziko aldi da zue. Vale. Nik galdatu nahi nuena aski urbila da. Gizonek. Bai, jakin nahi nuke denborarekin zure lehen liburua agertu dela, ez dakit, duela 10 urte edo. Adendatako regenda behar du, denborarekin ohartu zaret. Bai. Trompatu edo okertu zinela han hor atzizki hori, etzela hau eta hola esan duzu. Bueno, ez dira asko, baina behin baino gehiagotan ezaten dut demagun. Lehenengo liburuan, karo, zeren dela ez dakizen bat urte askoz gutxiago nituen, eta karo, ja 23 urte horren gainean ez. Hau proposatu nuen demagun, edo hau proposatu genuen, eta hau esan genuen. Orain ikusten dugu, dokumentazio gehiago dugulako, gehiago dakigulako ez dakizer, hau ez zela horrela, eta horrela dela. Hori ezagutzen baldin dituzu liburuak hor agertzen dira. Eta gero, zuk esaten duzuna, gu hipotesiak egiten ditugu, tesiak eta hori gu ja demostraturik baldin badugu horrela egiten dugu proposena. Bestela, liburuak ikusita ere, ikusiko duzue, agertzen dela askotan demagun, ez dakit, zizarra, ez dakit. Eta, bueno, ez dakigu nondik heldu. Edo, izan liteke A, B eta C, baina ez dakigunez horrela mantenduko dugula. Baina hori guztia, eske, karo, obra ezagutu egin behar da, esan nahi dut. Bestela... Beste bat. Ba, zuk itxegiten du, zu beste, baina nor dago izlari. Baina, eski hori Elena, erabiltzen dituzun jolasak eta omentzako erabilgarri daude edo... Ez daude salgai. Baina hori nahiko erraz egiten da, denbora behar duzu. Baina nahiko erraz egiten da. Kartulina, koloretako zera, plastifikatu eta egin. Edo gero aldizkariak, moztu zera marrazkiak, itxatzi eta egin. Eta, bueno, bide batez eskertzeko egin duzun lana eta hori, batez ere... Eskerrik asko. Edapenagatik eta hori. Eskerrik asko. Bai, hemen izan ezik, gero Gasteizen badu. Badu edapena. Bueno, ordua dela ja ikusita, amaitutzat emango dugu, azken txaloa egingo dugu, eta gonbidatzen zaituztez biharko saioera ere, bihar izango dugulako Euskal Herriko laugarren onomastika da toponimia eta dena delakoaren hizkuntza, ez? Oksitanoa izango dugu hor gure artean, Gaskoia, apur bat astua, atzera egin duena, baina kontuan hartu behar duguna eta Islandia duena gure toponimia eta lakotan, ez? Bitxia da. Gero horren ostean izango dugu Andaluziako toponimia eta nola kudeatu duten, horko esperientzia jakiteko. Eta bihar... Sí? Bretoiera da, eskatu. Toponimikan Gaskoin, gui. Eta Bretoiera, bai, egia da. Xarles bide gainek orkesta, bai. Bale, eskerrik asko eta bihar arte.